Hola, ¿qué tal? Kaixo, egunon, zer moduz? Ziurazki pentsatu duzue, baina zer ari da emakumea honela jantzita. Kontua da, espazioko misio batetik natorrela. Espaziala eta gainera berezia ere, espeziala ere bada, ez dakit konturatu zareten, baina 2040an Martera helduko gara. Eta beraz, espazioko misioak egiten ari gara, misio bereziak, Marte inklusiboa izan dadin lehen minututik. Hau da, lurralde horretan lanean ari gara, lehen, arranpak egiten ari gara, eta ez dira ohikoak, ez da? Aldapa pixka bat izan arren inklusiboa naiz, eta irisgarri ere, bai, hau ez da horrela, Marten guztia irisgarri izango da, pertsona guztiak bertan ibilializateko, aukera berdintasunean. Eta Marten zinema sariak ere emango ditugu, eta hor ere aldapa bat izango dugu. Esan ere, nik uste dut, martziarrekin, haiekin ere, zazpigarren arteare egingo dugula, ezta? Eta sariren bat ere lortuko dutela. Are gehiago, medikura joatean, pantailatxo batzuk egongo dira, bat ez ere okuslistaren gana joaterakoan, eta hor ere txandak ikusiko ditugu, ez da pitido edo soinu bat izango. Ze horrelakoetan, Marten ondo hitz egin behar dugu, ezta? Orduan, nori demonien tokatuko zaio, nik ez dut ez ere ikusten, ezta? Marten ez dira horrelakoak gertatuko. Eta garraio publikoan, geltokiak erabat irisgarriak izango dira. Hau da, ez da, kontua ez da izango, bagoi batera igo, eta hor, gurpildun aulkiaren zeinua edo ikurre ikusi, baina gero eskailerak igo berri izatea, hau ez da horrela izango. Eta bagoira egotzerakoan, inork ez zaitu epaituko, zuk eseritzeko aukeratutako aulkiagatik. Nire kasuan adibidez, Madrilen, eserlekuak, erreseratuak, berdeak dira. Barkatu patibaren naiz, ez du nire burua aurkeztu, gaurkoan astronauta naiz, eta nik albinismoa dut. Zer ez nahi du horrek? Ikusmen desgaitasun bat sortzen duela, horretek ez badaki. Eta beraz, eserleku horietan esertzen naiz batzuetan, baina jendeak esaten du, ai begira emakume horri, zer ari da hori egiten, atzerritar hori, zer ari da eserleku hori hartzen, ez da berarentzat. Ikusi zertan ari den. Emakumea barkatu, baina mesedez, enazazu epaitu, uste dute unibertsoko masterrak direla, ez dakit pelikula hori ezagutzen duzuen, eta horiek erabakitzen dute nor eser daiteke nor eta nor ez. Eta Marten, film bat aurkezten dugunean, martziarrez esango nuke, izango ditu azpitituluak hasieratik, hemen noski gaztelania dugu, eta askotan, pelikuletan ez da azpitituluri jartzen, baina Marten ez. Marten azpitituluak jarriko dira, eta hori eskubide bada, eskubidea dugu guztiok kulturarako. Izan ere, ekitaldi guztietan zeinu hizkuntzako interpretak izango ditugu, Marteko zeinu hizkuntzan noski, eta gainera mundu guztiak ezagutuko du zeinu hizkuntza, estatuko hizkuntza ofiziala izango delako, eta mundu guztiak ezagutu beharko duelako zeinu hizkuntza, katalogoak, liburuak, guztiok gulako eskubidea, edo zertaz, enteratzeko edo jakiteko. Eta, nik etxean, lan batzuk egin ditut, eta nire gomendio da ez egin erreformarik etxean. Izan ere, nire etxean gelditu nintzen, eta ezin duzu imaginatu ze drama izan zen, baina heldu naiz, ez da zertatzen. Eta nire etxean, argiztapena oso kaskarra zen, sukaldean adibidez, behin gertatu zitzaidan, iritsi, eta lurrean, mantxa bat ikusi nuela. Eta niri animaliak ez ezkit bat ere gustatzen, satx bat ere ikusi nuen, eta esan nuen, baina hori zer da? Ez da labezomorro bat izango, baina zer da hori? Eta nire aukera izan zen, Valentziako lagun bati bideodeia egitea eta esatea zertzen, baina noski nire lagunak ez zuen ikusten esatezean gerturatu, baina nien nintzen aurkezten, hau zertzen. Eta Madrilgo lagun bati ditu nion, eta santzian, etorriko naiz, lasai. Eta lagun hori, ausartu zen, saiatuko naiz, gerturatu zen, pixkanaka, eta berak ondo ikusten du, eta konturatu zen piper bat zela. Pasaren egunekoa, eta hortxe zuen izatxa noski, eta horregatik oso garrantzitsua da, etxe bizitzak ere irisgarriak izatea. Baina hemen ikusten dut jende asko dagoela, eta gustatuko litzeak galdetzea, ea zer egin dezakegun Marte inklusiboa izan dadin. Ez dakitakean misio berezirik egin dezakegun, zer hobetu dezakegun,
Martera esportatzeko. Mikrofonoa badugu, ez dakit norbaitek proposamenik duen, mesedez, ahotsez esan, ze agian ez dut ondo ikusiko. Agian zuek bai. Norbait animatzen alda. Hitz egitera etorri gara, ez da, inklusioari eta lurralde inklusiboei buruz hitz egitera. Oraindik ikusten dut nahiko hotz zabiltzatela, nahiko lokartuta, nahiko lotxati. Tira, ez kezkatu, horretarako gaude hemen. Garrantzitsua da, hauxe bera lortzea, inklusio handiagoa, lurralde irisgarriak, inklusiboak lortzea, hain zuzen ere, arrakalak moztu ahal izateko, eta horrela guztiok aurrera egingo dugu gure ametsen alde. Beraz, ni naiz bakarrik egongo hemen, eta mesedez eskatzen dizuet, eskatzen dio Joanes Segurolari nirekin bat egiteko. Esango nuke, areto guztiak bezala, nik ere bat egingo dudala misio honekin, Pati astronauta. Beraz, gerrikoa jantzi eta ekingo diogu. Bueno, también no vamos a estar solas. Egia da, ez garela bakarrik egongo, izan ere, ekitaldi honetan bikide ditugu, hori da, zeinu hizkuntzako interpreteak ditugu, gaztelaniazko zeinu hizkuntza, ja martziarra esan dut, baina Janire eta Nekane, hori da. Orain, eseri egingo naiz, arraro xamarra da, astronauta jantziarekin agintariei ditzea, beraz, arraro xamarra izango da momentu hau, baina hau kenduko dut. Eta egun on guztioi eta ongi etorri 6. inklusio jardunaldira. Gaurkoan, lurralde inklusiboak izango ditugu hizpide, Patik aipatu duen moduan oraindik ere asko dago egiteko, eta gaur denok ikastera, hausnartzera eta pentsatzera etorri gara. No sé qué has dicho, pero vale. Zu, baina ondo da. Martziarra nik uste dut hobeto manteratzen dut dela euskara baino. Bai, martziarra bai, baina bai, zu lasai, leister nator, bestela hau argazkirako ez da ondo geratuko. Bai, 2. urte ez etorri zara, ez da? Bai, hori da, urriko kongresuan egon nintzen, eta orain zuekin nago, listo, presnago aurkezle izateko. Beraz, ongi etorria emango dizuegu guztioi, egunon, esan bezala. Hau esan alduzu, euskaraz esan duzunez ez dut ulertu egia esan. Osando, egunon guztioi, ongi etorri ematen dizuegu Euskadiko Inklusioko 6. jardunaldira. Lurralde inklusiboak eraikitzeko politikak du izenburua. Europa jauregian gaude, Gasteizen, eta pozgarria da zuekin egun hau partekatzea. Ere biziko garrantzia du lurralde inklusiboa eraikitzeak. Gaurko jardunaldiari ofizialki hasiera emateko, Maider Etxebarriari, Gasteizko alkateari eskatuko diogu estenatokira igotzeko, nahi duzunean mesedez. La verdad es que sí, se hace raro este trayecto. Arraro xamarra da bide hau egitea. Egunon guztioi, lehenik eta behin, eskerrik asko agintariei, eskerrik asko gonbidatu guztioi, profesionalei, eta gaurkoan hitz egingo duzuen guztioi. Niretzat ohore handia da, alkate gisa, honelako jardunaldi bat ospatzea hemen, Europa jauregian, zoragarria da. Eta gainera nahiko garrantzitsua da niretzat, izan ere aurrekoan hitz hauek prestatzen ari nintzela gogoratu nuen duela 3 urte, alkate hautatu nindutenean, Idoia Mendia garai hartan lehendakari ordea zenarekin jardunaldi hau aurkezteko. Nik alkate gisa egindako lehen jardunaldi edo kongresua izan zen, eta sekulako erronka handia izan zen, baina baita ohore handia ere momentu hori partekatzea, eta oraingoan ere zuekin partekatzen dut momentu hau. Egia esan, ohore handia izan zen, eta harro sentitu nintzen, izan ere gai hau landu beharrekoa da, eta lehen kongresua izateko, uste dut, harro sentitzen izela inklusioa landu izanaz, gizarteratze hori, desberdintasunaren aurkako borroka hori. Egia esan, atzera eginda, egia da 3 urte hauek oso azkar
igaro direla, eta ez garela konturatzen zer bizkor igarotzen den, baina gauza batek berdin jarritzen du. Gure konpromisoa, ez da gure edo departamenduak sailak duen konpromiso hori. Hain zuzen ere, gizarte arloan, bai Eusko Jaurlaritzatik, bai Arabako Aldunditik, bai Vitoria-Gasteizko udaletik. Izan ere, inklusioa ez da kontzeptu bat, ez da ongizatearen hitz huts bat, izan ere, egoera zaurgarrian dauden pertsona horiei ere babes egitea da, baina erakundetatik jokabide kode bat ere bada, bete beharrekoa, eta esan bezala oso harro gaude, eta ikasten jarraitu nahi dugu. Horregatik, argi dago erakundeek eta mundu profesionalean zein pertsonalean eragina izan dezakegula, egoera hobetu dezakegula, eta pertsonen bizitza aldatu dezakegula. Erabaki publikoek, hain zuzen ere, erabaki horiek kudeatzen ditugun arloetatik, funtsezkoak dira pertsona askoren bizitza hobetzeko. Eta hildo honetan egin behar dugu lan. Politika publikoek kohesioa sortu behar dute, gizarte kohesioa noski, baina batez ere desberdintasunak ekidin behar ditugu. Horretarako hainbat neurri hartu ditzakegu, lan arloko aukera berriak sortzeko eta konfiantza hori berreskuratzeko. Gainera, esparruak eta guneak ere sortu behar ditugu. Irisgarritasuna hobea izateko, hain zuzen ere, elkarren arteko bizikidetza lortu ahal izateko. Esan bezala, gaurko jardunaldia irekitzeko, adierazten nahi dut nire konpromisoa. Egia esan, nire erabateko errespetua duzue gaur parte hartuko duzuen guztiok, eta espero dut gero tartetxo bat izango duzuela gure hiri jasangarri honetaz gozatzeko. Gero gainera aukera izango duzue Jon Kepa Zarrabe entzuteko, haren hitzak entzuteko, Gasteizko udalaren erabateko konfiantza duen pertsona bada, eta gogor egin du lan, hain zuzen ere plan orokor bat lantzeko. Eta ondoren azalduko digu nolakoa izan den, hain zuzen ere, hiri ordenantzako plan hori, ezta? Eta azalduko digu nola zabaldu dezakegun hiria eredu jasangarriago batera, guztiok leku bera izateko. Besterik gabe, eskerrik asko gonbidapenagatik eta egun ona pasa, eskerrik asko. Pues muchísimas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta jarraian hitza emango diogu Gorka Urtaran, Gizarte Politiketako Foru Diputatuari. Eskerrik asko, Pati. Eskerrik asko eta egun on guztioi. Aldundiaren izenean benetar plazer bada horrelako ekitaldi batean parte hartzea. Lehendabiziko hitzak izan behar dira eskertzeko Jaurlaritzari gonbitea luzatzea eta beste alde batetik ere zuen agendan, Jaurlaritzaren agendan, inklusioaren sustapena ere izatea. Ze azken finean, inklusioa denon lana da, denon bete beharra da, eta erakunde guztiek hor egiten baldin badugu lan horren alde, errezagoa izango da etekinak lortzea eta azken finean emaitzonak lortzea. Alkateak aipatu duen moduan, gure hiria eta gure lurraldea, edo gure lurraldeen ezaugarritariko bat da jasangarritasuna, eta behin hori esan da, nik azpimarratu nahiko nuke, jasangarritasun hori lantzen dugula hiru arlotik, ez? Evidentemente por el ámbito de la... Alde batetik, noski, ingurumena hartzen dugu kontuan, baita ekonomia ere, baina baita gizarte arloa ere. Eta funtsezkoa da hiru ardatz horiek izatea, benetan jasangarriak izango diren lurraldeak sortzeko. Foru Aldundia lan handia egiten ari da, hain zuzen ere, inklusio edo gizarte inklusio programak sortzeko. Eta, oraingoan, legealdi honetan, arlo berri bat sortu dugu, hain zuzen ere, inklusio politikak garatzeko, eta baita indarkeria matxistaren aurkako planak sortzeko, baliabide berriak ditugu, hain zuzen ere, udalak egindako esfortzu horri lagun egiteko, urte asko daramatzelako honetan lanean,
eta zerbitzuen sarea ere areagotuko dugu gizarteratzea hobetzeko edo areagotzeko, batez ere egoera prekarioan dauden pertsona horientzat edo gizarte bazterketa egoeran dauden horientzat. Eta Caritasen FOESA txostenean ere ezaugarri batzuk aipatzen dira, guk beti uste izan dugu, inklusioa edo bazterketa ez dela norbanakoaren kontu bat, ez da pertsonala, fenomeno hau ez da egoera individualen ondorioa, kontuan izan behar dugu, gizarte faktore batzuk daudela, eta horiek eragina dutela bazterketa prozesuetan, izan ere, pertsona asko daude egoera honetan, eta ezin diegu errua edo erantzukizuna bota pertsona horiei. Kontua ez da pertsona bakoitzak duen jokabidea, eta erantzukizuna esan bezala ez da haiena, ezin diegu esan haiek egin behar dutela aurre egoera honi. Eta egoera horretan egonez gero ezin diegu errua bota. Esan bezala gizarte faktore bada, gizarte fenomeno bada, eta kontuan izan behar dugu eragile guztion papera edo zeregina. Hemen zaudeten ona, erakunde ona, eta beste hainbeste hain zuzen ere, elkarrekin, egoera prekario horretan, dauden pertsonekin lan egin behar dugu gizarteratzea lortzeko. Eta guztiok aukera berdintasunean egoteko. Aldi berean beste alderdi bat aipatu nahiko nuke. Oso garrantzitsua da, eta esan bezala txosten horretan aipatzen da. Zerikusia du lotura falta horrekin, izan ere oso garrantzitsua da komunitatea izatea. Soziologiako aita batek esaten zuen, komunitatean pertsonen harremanak sentimenduetan oinarritu behar direla, eta oso garrantzitsua da sentimendu horiek ere giza harremanen oinarrian egotea. Izan ere, loturak dituen gizarteat txostenak esan bezala, errezagoa izango du gizarteratzea areagotzea, eta ez hain erreza izango loturarik gabeko gizarte batean. Beraz, ezin dugu ahaztu alderdi sozial edo gizarte alderdi hori. Eta amaitzeko, aipatu nahiko nuke, inklusioak edo bazterketak hainbat alderdi dituela, duela hilabete batzuk ikerketa bat aurkeztu zen, eta esaten zen bazterketa ez dela arrazoi baten ondorio, arrazoi asko daude, multidimentsionala da, eta esango nuke, desberdintasuna sortzen duten bi ardatz nagusi daudela. Alde batetik, etxe bizitza eta bigarrenik enplegua. Beraz, kontuan izan da, bi ardatz hauek egiturazkoak direla, baina noski beste dimentsio gehiago ere badagoela, kontuan izan behar dugu, erantzunak ere arlo askotako izan behar duela, eta ezin dela arlo bati egotzi. Eta gizarte zerbitzuetatik hemen erreibindikazio bat egiten da, ezin da dena Euskadiko gizarte zerbitzuen esku utzi, egia da pertsona batzuk prekariotasun egoeran daudela edo bazterketa egoeran daudela. Hau lan partekatua da enpleguarekin, enplegu sailarekin, baita etxe bizitzarekin ere, osasunarekin eta orokorrean beste hainbat dimentsiorekin. Izan ere dimentsio horiek eragina dute bazterketa prozesu horietan. Beraz, Foru Aldunditik mezu hau egin nahi nuke. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, eskerrik asko gaurkoan parte hartzen ari zareten eragileei, gaurkoan eta egunero ari zaretelako lan egiten, Euskadin, Araban eta Gasteizen. Eta beste azken mezu bat, Foru Aldunditik lanean jarraituko dugu, prozesu horietan zuei lagun egiteko, inklusioa edatzeko, eta deialdi bat egineko nuke, esateko hau guztion lana dela. Eskerrik asko Urtaran jauna eta tal instituzionala izteko, Alfonso Gurpegi enplegu eta inklusio sailburuordeari esango diogu estenatokira igotzeko. Alkateak instituzioen arteko elkarlana aipatzen zuen, Foru Diputatuak zaurgarritasun eta bazterkeria egoera horietatik ateratzeko hainbat erronka aipatu ditu. Alfonso Gurpegi sailburuordeak ere gaiari buruz badaki zerbait eta Es que el camino es difícil hasta aquí, ¿eh? Bidea zaila dela. Alkate Andrea, Foru Diputatua, erakundeak, egunon guztioi, eta eskerrik asko gaurkoan guri lagun egiteagatik. Lehenik eta behin, esan behar dut,
Mikel Torresek ezin izan duela etorri, hemen egon nahi zuen, baina parlamentuan kontrol sesioa du eta ezin izan du etorri, baina goizean zehar etorriko da. Esan bezala, Euskadiko inklusiorako 6. jardunaldia egingo dugu gaurkoan, eta espazio hau topaketarako gune berezia da, hain zuzen ere inklusioari lotutako erronkei aurre egiteko. Gizarte politiketako foru diputatuak esan bezala, guztion lana da, sistema askorena eta erakunde askorena. Gune hau topaketarako gunea da, noski, administrazio publikoen artean, profesionalen artean, eta gai honetan adituak diren pertsonen artean. Izan ere, guztiok argi dugu, inklusio politikak garrantzitsuak direla, eta gogoeta eskatzen dutela, baita lankidetza eta konpromiso publiko jasangarria ere. Hain zuzen ere, dialogorako edo elkarrizketarako gunea da, eta oso aberasgarria da, politika integralagoak eta efikazagoak edo eraginkorragoak lortzeko, Euskadi jasangarriago bihurtzeko. Ekonomia, lan eta enplegu sailean, egunero edo urtero ikusi ditugu gogoetak, kezkak eta proposamenak. Eta pixkanaka gure politiken baitan sartu ditugu. 2021 egin genuen inklusiorako lehen jardunaldia. Eta hor diru sarreren bermea aipatu genuen, eta hain zuzen ere 2022an argitaratutako legean ere txertatu genuen. Gogoeta asko txertatu genituen. 2022an pobreziaren aurkako tresna berriak aztertu genituen, eta pixkanaka sartzen ari gara elementu horiek gure politiketan. Adibidez, inklusio mailak. 2023an inklusio politiken berrikuntza landu genuen eta proiektu esperimental batzuk jarri genituen martxan. 2024an instituzionalizazioa landu genuen, inklusio politikak landu ahal izateko, eta ebaluazio organo bat ere sortu genuen gai hauek ebaluatzeko. 2025an inklusio politiken konplexutasuna landu genuen, eta oraingoan lurraldea landuko dugu. Landuko dugu zer egin dezaketen politika publikoek, edo hirigintzakoek, etxebizitzakoek, garraiokoek, eta bat, ikusteko zer eragin duten, hain zuzen ere, gizarte kohesioan eta pertsonen bizitzan dauden aukeretan. Ikus dezakezuenez, ekonomia, lan eta enplegu sailetik oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu jardunaldi hauek, eta iruditzen zaigu gogoetarako une egokia direla. Foru diputatuak esandako ikuspegi hori jarraituz, ikusiko dugu zer aliantza, zer politika diren beharrezkoak bizikidetasun hori sustatzeko, zerbitzu publikoetarako sarbidea bermatzeko, eta gure lurraldeak, gure hiriak, baliagarriak izatea pertsona guztiek parte hartu ahal izateko eta haien bizitza proiektuak garatu ahal izateko, batez ere pertsona zaurgarrien kasuan. Izenburuak esan bezala, lurralde inklusiboak eraikitzeko politikei buruz hitz egingo dugu. Ez dugu soilik sektore ikuspegia landuko. Izan ere, pentsatzeko modu bat landuko dugu, zeharkako ikuspegi bat, eta ikuspegi hori hain zuzen ere beti egon izan da ekonomia, lan eta enplegu sailean. Eta hori guk landutako legeetan islatu da. Adibidez, enplegu legea, baita Euskadiko enplegu estrategia eta zerbitzu publikoen organizazio berrian, ere beste hainbeste artean. Eta gaurko programak desira hori argi uzten du. Hiri espazioi buruzko lehen saio bat izango dugu, eta ondoren hiri ereduak, lurralde estrategia eta etxebizitza landuko ditugu, baita jarduera ekonomikoa eta tokiko garapena ere. Lurralde jasangarri bat sortzeko, ez du esan nahi desberdintasuna erabat ezabatu behar dugunik. Baizik eta arazorik sortzen ez duten desberdintasunak izan behar direla, hau dela. Ez dela jatorriagatik, adinagatik edo beste hainbestegatik diskriminaziorik sortu. Benetako aukerak sortu behar dira, pertsona guztiek aukera izateko bizi proiektua garatzeko. Horregatik, lurralde inklusibo batek lidergo publikoa behar du, eskubideak onartzea edo aitortzea behar du, eta sistemen arteko kooperazioa behar du. Lurralde inklusibo batean,
desberdintasunak hartatzen dira, baina gune politiko eta soziala da. Bere baliabideak antolatzen ditu eta bere lehentasunak argi ezartzen ditu. Inor ez dadin atzean geratu. Eta gaurkoan horretarako gako batzuk emango ditugu. Argi dago, gertaera hauek tokiko dimentsioa dutela, horregatik garrantzitsua da lurraldean lankidetza lotura horiek sustatzean. Enplegu legean, izan ere, Euskadiko hainbat udalerrikin lantzen ari garen lege horretan, diagnostikorako eta plangintzarako neurri batzuk ezartzen dira. Eta gaurkoan aukera izango dugu, lehen eskutik, plan horiek garatu dituzten pertsona batzuen esperientzia ezagutzeko, eta ikusi ahal izango dugu nola txertatu dezakegun sistemen arteko lankidetza bazterketari aurre egiteko. Aldi berean, gaurko saioa aprobetxatu nahi dugu, tokiko mailan edo gizarte erakundeetan eta abar lan egiten duzuen pertsona horiei aitortza egiteko. Hain zuzen ere, zuei esker posible da Euskadi jasangarriagoa bihurtzea. Zuek lortzen duzue jendeak politika publikoetarako sarbidea izatea eta benetako aukerak sortzen dituzue. Esan bezala, gaurkoan Gasteizen gaude, oso hiri atsegina da, baita Araba ere. Eta pentsatzeko eta hiri plangintza garatzeko oso modu egokia dute. Eta hori esker gizarte kohesioa lortzen dugu. Uste dugu gaurko saioa interesgarria izango dela eta beharrezkoa dela akademiaren munduko, praktika profesionaleko eta politikaren munduko pertsonen lana uztartzeko. Izan ere, lan hau oso konplexua da, erantzunak ere konplexuak dira eta inklusioaren aldeko lan egin behar da. Badakigu konplexutasuna ez datorla bat gaur egungo egoerarekin. Izan ere, erantzun simple izaten da arazo konplexuei ematen zaiena. Baina horregatik ezagutza hori baliatuta, erabaki politikoak baliatuta lanean jarraituko dugu Euskadiren alde eta gizarte kohesioa sortzen jarraituko dugu. Aniztasuna ez da egin mehatxua izan, baizik eta aberastasuna. Bizikidetzako politikak behar ditu, berdintasunekoak eta diskriminaziorik gabekoak. Beraz, Euskadin gure bizikidetasuna sustatu nahi dugu, baita gure demokrazia eta gure etorkizuna ere. Eskerrik asko. Pues muchísimas gracias a los tres por acompañarnos. Eskerrik asko hiruroi gurekin egoteagatik eta, orain, irekitzat ematen dugu jardunaldi hau. Zuen hitzik markatzen dute gure hitzaldia. Lan asko, Gurbegi sailburu ordeak eta programa zabala daukagunez, hasieratik hasiko gara. Eguneko ponentzia nagusiaren txanda da orain, hiri espazioak eta inklusioa ditu hizpide. Horretarako, Blanka Valdivia Kolektibu.sis erakundearen bazkide sortzaile izango dugu gurekin. Adin eta jatorri desberdinetako emakumeek sortutako kolektiboa da Kolektibu.sis. Lan egiten dute espazioak birpentsatzen, diskriminazioak eta hierarkiak hausteko, eta eraldaketa fisikoa eta soziala gauzatu ahal izateko. Blanka Valdivia es socióloga urbana por la Universidad. Blanka soziologoa da, Madrileko Complutense Unibertsitatetik eta baita ikusten dugun espantailan beste kargu batzuk ere baditu. 2015-etik ikerlari gisa lan egin du, Kataluniako Unibertsitate Politeknikotik eta immigrazio proiektua garatu ditu, bizikidetzaren arloan baita. Bere lan arlo nagusiak hiriekin dute zerikusia, zaintzarekin dute zerikusia eta ekofeminismoarekin baita ere. Beti ikuspuntu feminista batetik. Beraz, txalo bere bat Blanka Valdiviarentzat. Eskerrik asko. Gero galdera txanda bat izango dugu, eta orain pizkat polizia txarrak izango gara, polizia gaiztoak, jendea muga gainditzen badu denborari dagokionez. Baina zuela zai, Blanka? Beraz, az gaitezen makinariarekin. Eta, seinalen bat ematen dauen badugu, zu egon lasai, bale? Egunon. Bon dia, eskerrik asko hemen egoteagatik, beti da plazera Euskadira etortzea. Eta, ni hiri gintzan lan egiten dut, beraz,
aipatu diren gaiei buruz hitz egingo dut, aniztasuna, heterogeneitatea, beti hirigintzaren puntutik eta ikusten nola gure lurraldeek eragozpenak edo errastasunak eman ditzakete gure heterogeneitate ikuspuntutik. Eskala bat aipatu genezake gure hiriak nola eraiki diren dagokionez, agente eta botere ezberdinek historikoki formalki erabaki duten nola izan behar duten gure hiriak botere politikoek, ezta? Beti eraldatuz joan dira, denboran zehar, mendeetan zehar, botere ekonomikoa ere aipatzekoa da, batzuetan ikusgarriagoa izan da, beste batzuetan ez, formatu ezberdinak izan ditu, eta baita noski botere teknikoa dago, arkitektura, ingenieritza, eskolak eta bar. Baina hiru botere hauetaz gain, badakigu, esan bezala, espazio ez dela objektu zientifikoa, baizik eta beti izan dela politikoa eta estrategikoa. Henri Lefebrek zioen legez. Orduan, guk gure lurraldeetan hartzen ditugun erabakiak, bai tokiko erakundeetan, bai autonomia erakundeetan, edo estatuan, esan behar dugu horiek beti lerrokatuta daudela balio sistema batean. Balio horiek izan daitezke batzuk, ala beste batzuk, ezta? Honetaz gain, badaude beste botere eraldatzaile batzuk, erabaki efektiboak hartzeko gure auzoetan, gure hirietan, baina pertsonok ere agentea gara, agente eraldatzailea gure inguruneetan, ekintzaren bidez eraldatzen dugu. Hiri askotan gertatzen da, Espainiako estatuan, mugimendu sozialen bidez, ezta? Beti erreibindikazioak egon dira, garraio publikoari dagokionez, espazio publikoei dagokionez, hoiek zerbitzu oso garrantzitsuak dira, eta zerbitzu horiek ditugu erreibindikazio horiei esker, eta gure eguneroko ekintzei esker gauza horiek garatzen ditugu. Eta Jane Jacobsek zioen legez, logikarik ezin da egon hirian, beti gure planak eraldatu behar ditugu. Gure espazio publiko eta hirikoetan pentsatzen badugu, beti pentsatu behar dugu espazioa askotan erabiltzen dugula. Jarduera askorekin heterogeneitate hori kontuan hartuz. Adibidez, espazio publikoan egon gaitezke jolasten, urtebetetzeak ospatzen, bizilagunekin hitz egiten, zaintzen, eguzki hartzen, beste pertsona batzuekin elkartuta, asanblada batean, bilera batean, beraz, espazio horiek ikusten dugu funtzio anitzak betetzen dituztela eta jarduera asko garatzen direla. Izan ere, definizio bat egiten saiatu genezake espazio publikoei dagokienez eta Collective.6en ikuspegiaren arabera, genero intersekzionalitate ikuspegi baten arabera, ikusten dugu pantailan definizioa zer den, plaza batetik, parke batetik, izkina batetik abiatuta, izan ditezke asko, ezta? Baita eskola baten kanpoaldea ere, eta horrek sare bat osatzen du. Espazio publikoen sare bat, egunero erabiltzen duguna. Espazio horiek, lehen aipaturen beste gauza batzuk jorratzen jarraitzeko, intersekzionalitatea aipatu behar dugu. Seguruenik denok ezagutzen duzue kontzeptu hori, kontzeptua Kimberle Crenshaw sortu zuen 1989 urtean, eta kontzeptu horrek hitz egiten du nola kategoria egituratzaile horiek nola eragiten dituzten oztopoak edo errastasunak gai honi dagokionez. Generoari buruz hitz egiten ari gara, noski, baina baita dibertsitate funtzionalari buruz, klase sozialei buruz, eta bar. Eta oso garrantzitsua da aniztasun honi buruz hitz egitea, heterogeneitate honi buruz hitz egitea, lehen esan bezala Soresekin, dibertsitatea, aniztasuna, gure gizartearen baldintza ezinbestekoa da. Eta politiko publikoetatik egin behar duguna da, desorekak ez sortzea arlo honetan. Intersekzionalitate ikuspuntu honetaz gain eta aipatutako kategoria hauetatik gain, politiko publikoetatik pentsatu behar dugu bizitza zikloetan. Nola gure beharrak aldatzen joten dira gure bizitza zikloan, ezta? Gure beharrak ez dute zerikusirik txikiak garenean, nerabeak garenean, helduak garenean edo adinduak garenean. Aktiboagoak garelako, ez garelako, behar horiek aldatzen dira, ez dakit gertatu zaizuen noizbait, agian zerbait apurtzen duzu, beso bat edo, eta
Orduan, zure espazioa erabiltzeko modua egun batetik bestera guztiz aldatzen da. Aldaketa hauek guztiak edo eraldaketa hauek guztiak beti feminismotik abiatzen gara, hiri feminismotik, eta arlo hori 70ko hamarkadan hasi zen lantzen, 40 urteko ibilbidea daukaia da, eta, hitz egiten du pizka bat gai honi buruz, kontzepzio itxi honi buruz nolabait, hiri espazioei dagokionez, beti baldintzatu dituzte jarduera produktiboak, eta beti nabarmendu da, espazio publikoak gizonak eta barneko espazioak etxeak emakumeak, historikoki. Beraz, funtzio ezberdinak ikusten ditugu, espazio ezberdinei esleitzen dizkieten jarduerak daude, eta hemen arazoa da, pentsa dezakegu nolakoak den gure egunerokotasuna, non garatzen ditugun zaintzak, baina, ez dugu zaintza beti etxean garatzen, ez? Beti gure amari edo gure amonari lagundu aldiogu supermerkatura joaten edo ospitalera joaten, administrazio lanak garatzen, haiekin, beraz dualitate edo dikotomia hauen arazoa egon badago eta ikus dezakegu gure hiri espazioak ez daudela pentsatuta laguntza edo euskarri fisiko hori eskaintzeko eta euskarri fisiko hori beharrezkoa da gure egunerokotasunean garatzen ditugun jarduerak ondo garatzeko. Beraz, izan ere, hiri espazioari buruz hitz egiten dugunean, laguntza fisiko eta funtzional bati buruz hitz egiten ari gara, gure bizitzan dagoen laguntza. Jarduera produktiboak aipa genitzake, lan munduan, baita zaintza, garatzen ditugun jarduera guztiak azken finean gure bizitzari eusteko, gure jarduera pertsonalak, guretzat egiten ditugunak, adibidez lagunekin geratzea, gimnasiora joatea eta bar, eta gero komunitate ekintzak ere badaude, horiek ere oso garrantzitsuak dira gizarteak funtzionatzeko, beste pertsona batzuekin elkartzen garenean, adibidez kolektibo ekologista batean, adibidez, baita regularizazioari buruz hitz egin genezake, immigrazioaren arloan, eta lau esfera hauek ondo egon behar dira garatuta gure testu inguruan, baina batzuetan ikusten dugu esfera batzuk lehen esten direla beste batzuk baino. Hiri espazioak ez dira beti egokiak baldintza materialei dagokionez han jarduera garatzeko. Hiri planak badaude, oso garrantzitsuak dira, lehen aipatu den bezala, lehentasunak azpimarratzen direlako, eta gure eredua zein den definitzen dutelako, gure hirietan. Baina hemen ikusten dugu, xehetasunek ere gure eguneroko bizitza markatzen dutela, ikusi irudiko bankuak oso aldenduta daudela eta paretari begira, dirudi zigor bat dela, ezta? Paretaren kontra zigortuta. Eta eskuiniko irudian aldiz, begira zelako kaleak, kale bat bapatean bukatzen da, eta hortik ibiltzen duen pertsona, bapaten ez daki nora joan behar duen. Hauek ez dira irudi bitxiak, egunerokotasunean aurki ditzak egun irudiak dira, eta garrantzitsua da pentsatzea justizia sozialeri buruz hitz egiten dugunean, eta aniztasunari buruz eta inklusioari buruz hitz egiten dugunean, gure espazioetan, zeintzuk diren lehenesten ari diren elementuak. Zer jartzen da, zer ez jartzen, eta nola politika ezberdinak egiten diren, arlo ezberdinetatik, zerbitzu sozialetatik, hirigintzatik, nola koordinatuta dauden euren artean. Adibide bat jarriko dut, beti jartzen dut, eta nire esperientziatik datorren adibidea da. Nire aita duela 17 urtetik Parkinsona dauka, eta hasieran, nire amarekin joan behar nintzen, sarritan, osasun zentrora, ospitalera, eta hori nire gurasoen etxetik 10 minutura edo dago, eta ibilbide hori erraza zen, gutxi gora bera ondo egin zitekeen, baina elementu bat falta zen, bankuak falta ziren. Izan ere, pertsona oso nagusiak, gainera horrelako gaixotasun batekin, autonomia daukat ibiltzen jarritzeko, baina halako elementu funtsesko bat behar dute, ibiltzen joateko, baina atxeden hartzeko, eserita eta gero paseoarekin jarraitzeko. Elementu hori etxen ez existitzen,
nire gurasoak bizi ziren lekuan, ambulantzia bat etorri behar zen, ospitaletik, haien bila joan, eta ambulantzia hori bitartean ez zegoen beste gauza bat egiten, nire gurasoen bila joan behar zelako. Beraz hemen badago politika lehenestezun bat. Eta kostuen ikuspegitik begiratzen badugu zenbat kostatzen du banku bat jartzea gure hirietan, eta zenbat kostatzen da ambulantzia paseo bat. Aurrekontu hori Eusko Jaurlaritzatik dator, banku bat gure eredu estandarrean ikus ditzakegu imaginatzen ditugu denak nolakoak diren bankuak, egurrezkoak, eta dira 520 euro, gehi instalazioa 100 euro. Banku horrek urte askotako iraupena duka, eta zenbat kostatzen du ambulantzia paseo simple batek? 657 euro. Orduan, politika publikoetatik gauza batzuk lehenesten dira, eta gauza horiek agian ez dira egokienak. Kostu ikusezin bat dutelako, gizartean, eta gainera politika publikotik garestiagoak direla. Pentsa dezakegu nolakoak diren eguneroko pertsonen fluxuak, pentsatzeko nola materializatzen diren gure beharrak espazioetan, duela urte asko diagrama hau erabiltzen genuen. Izan ere nahiko argi uzten du nolakoa den egoera, nolakoa den pertsonen egunerokotasuna egiten dituzten jardueretan abiatuta. Ez dauka zerikusirik pertsona baten ibilbidea, etxetik lanera, bai autoz, edo bai oinez, edo garraio publikoan, eta ibilbide hori nola zailagotzen den, lanera joaten den pertsona batez gain, adibidez, jarduera pertsonal bat egiten badu, ez? Gimnasiora joan edo erosketara joan. Eta ibilbide asko ere gehiago zailagotu daiteke pertsonak baditu bere zaintzan. Adibidez ikus dezakegu irudian emakume hau, neskatxa txiki bat dauka, eraman behar du eskolara, gero lanera doa, gero beren alabaren bila doa berriro, gero alabak extraeskolarrak ditu, mandatuak egin behar dira, eta beraz ibilbidea luzeagoa da. Diagrama honek ondo islatzen du nolakoa den ibilbide hau, kasu ezberdinetan, eta, kasu batzuetan ibilbide hauek askoz luzeagoak dira, beste batzuk baino. Eta egunean zehar, ibilbide hauek esfera ezberdinak nahazten dituzte eta azkenean kilometro gehiago egiten dira. Azken ibilbide honetan zentratzen bagara, jarduera hauek egiteko asko zailagoa da. Eta horrek gure bizikalitatean izango du eragina. Auzo edo hiri batean bizitzen bagara eta ekipamenduak baditugu, azpiegiturak baditugu, kale seguruak, egunerokotasunari asko erraztu egingo da. Baina populazio gutxiko leku batean bizi bagara, poligono batean, azpiegiturarik gabe, zerbitzurik gabe, orduan gure bizitza mugatuagoa egongo da, garraioi dagokionez, izan behar direlako beti autoarekin edo autobusarekin edo. Hitz egin dezakegu baldintza materialei dagokionez. Gu hirigintzaren arlotik beti gauza konkretuei buruz hitz egin nahi dugu, ez gauza subjektiboei buruz, eta zaintzen materialtasunari buruz hitz egiten dugu, baldintza materialei buruz. Eta horrek hiri diseinuan garrantzia handia dauka, izan ere zaintzak ez dira jarduera estatiko bat, oso dinamikoak dira mugimendu horiek. Pertsona bat ospitalera joan behar denean edo ambulategira, zaintza horiek mugitzen doaz, aldatzen doaz ingurunetik. Baina batzutan zaintza azpiegitura horiek pentsatuta daude beti eraikinaren eskalatik, baina ez dugu pentsatzen nola sartzen gara espazio horietara. Izan ere ni azken urteetan adin nagusientzako egoitzak ikertzen hasi naiz, eta ezin duzu imaginatu horietariko zenbat dauden poligono industrialetan, eta horrek ez dauka logikorik, ez da praktikoa. Beraz, ikus dezakegu materialtasun hau nola integratzen den espazio publikoetan, edo nola integratu beharko litzatekeen espazio horietan, eta hitz egin dezakegu egunerokotasunaren eskala horretan, eta hori kontra jartzen da merkatuarekin.
hiri ekosistemari buruz hitz egiten ari gara, eta horrek eragina dauka, segun zein den hiria, segun zein den herria, ekipamendu edo azpiegiturak ezberdinak daude, espazio publiko ezberdinak daude, eta horiek elkarrekin lotuta egon behar dute. Eta elementu ezberdinak izan behar dituzte, adibidez komun publikoak, bankuak, iturriak, eta bar. Horiek izango dituzte hiri horiek denontzat onak izatea. Ikus dezakegu hiri espazioa gakoa dela, loturak eratzeko, sareak sortzeko eta gizartea eraikitzeko. Guk beti esaten dugu politika publikoetatik paper bat egin behar dela, beti gure eguneroko bizitzara erraztu behar dutela, baina beste parte garrantzitsu bat dago, eta hori gizartearen arlotik eraiki behar dugu. Eguneroko sare laguntzetatik, baina gizarteak eraikitzeko zer behar dugu? Jendeak elkar topatzeko aukera izatea, espazio publikoak izatea, eta hiria partekatzeko lekua izatea eta denbora izatea. Askotan gure espazio publikoak pentsatuta daude terrazetan, paseoetan, baina ez gu elkarrekin topatzeko hiritar bezala gure gizartean. Izan ere espazio hauetariko batzuk, gure proiektu batzuetan, ikusi dugu ikastoletako edo eskoletako irteeretan espazio publiko bat hurbil dagoenean, banku batzuekin, jolastoki batzuekin, espazio bikaina dela hori. Horrek elkarbizitza errazten duelako eta jendeak topo egiten duelako eta pertsona oso ezberdinak izan daitezkeen elkargunea bihurtu daitekeelako. Aukera bat da elkar topatzeko eta elkarrekin harremanetan jartzeko azken finean. Beraz, sare bat behar dugu, elkarrekin konektatutako espazioak behar ditugu, eta mugikortasun sistemekin eta etxe bizitzekin ere lotura bat egon behar da zentzu honetan. Pizka bat gehiago konkretatzeko guk ezaugarri batzuk aipatu nahi ditugu, espazio hauek izan behar dituztenak, gainetik azalduko dut, ideia konkretu batzuk aipatzeko, eragileak ditugu, eta ideia batzuk eman nahi ditut zentzu honetan. Hurbiltasuna, guretzat oinarrizko ezaugarria da. Espazio horiek, azpiegitura horiek, espazio publiko horiek hurbil egotea, bai distantzian eta bai denboran. Ez soilik metrotan neurtuta, baizik eta baita denboran neurtuta. Zenbat denbora behar dugu leku konkretu batera joateko, jakinda konektibitate bat egon behar dela, oztoporik ezin dela egon, eta garraio publikoetako geldialdiak egon behar direla. Hurbiltasuna ez da estandarra leku pertsona guztientzat. Lan bat egin dugu zentzu horretan, hainbat herritan, ez da gauza bera pertsona batek, nagusi batek behar duen hurbiltasuna, agian ezin duelako asko ibili edo ondo ibili, eta distantzia ezberdina izango da. Behar du itzala, behar du banku bat, pertsona horri ahalbidetzeko espazio horretarako sarbidea. Zer lehenetsi behar da? Hurbiltasuna, baina hori ez da estatikoa esan bezala. Eta zein da neraben hurbiltasuna? Batzutan nerabek saiatzen dira zenbat eta euren etxetik urrunago hobe. Orduan espazio handiagoak behar dira eta ekipatuagoak, aniztasunaren ikuspuntutik, jarduera heterogeneoagoak gauzatzea posible izateko. Baita aipatu dezakegu aniztasuna, aniztasun fisiko eta funtzionala. Eta horrek pertsonei ahalbidetuko die, espazio horiek erabiltzen, jarduera pila bat egiten ditugu, jarduera ezberdinak, askotan jarduera horiek azpiegitura fisiko batekin egiten dugu, eta beste batzutan jarduera horiek aldiz dugun bezala egiten dugu. Zenbat aldiz ikusi dituzue pertsona nagusiak, nik hori asko ikertzen dut eta oso barneratuta daukat, zenbat aldiz ikusi dituzue pertsona horiek, makila batekin, makila hori aulki bihurtzen da, eta pertsona nagusi asko ikusi dugu gure tailerretan hiri espazio horiek erabiltzeari uzten diotela, komun publikoak ez daudelako, eta hori askotan ikusten dugu, tamalez. Autonomia ere aipa dezakegu, autonomia
segurtasunaren pertsepziotik ikus dezakegu, denok libre eta segurua sentitzea espazio publikoetan, edo zein ordutan, gaueko edo eguneko edo zein ordutan, eta hori ikuspegi sozial eta pedagogiko batetik lan egin behar da. Hirigintzatik hori lantzen dugu, eta hor paper bat garrantzitsu bat dugu gu seguru sentitzeko espazio publikoetan. Eta baita eskuragarritasuna. Eskuragarritasunari dagokionez, autonomia hori posible izaten jarraitzeko espazio hau, adibidez areto zoragarri hau, beti badago pentsatuta pertsona guztiak irisgarri izateko, baina kalean hori ez da beti gertatzen. Beraz, nola bermatu daiteke irisgarritasun hori, bai kalean ere, eta ez soilik gizartean arlotik, baizik eta kudeaketaren arlotik ere. Zenbat aldiz aurkitzen ditugu gure kaleetan, terrazak, hiri elementu batzuk oso arraroak direnak, eta oztopoak jartzen dituztenak, adibidez ikusmen urria duten pertsonei oztopa jartzen dizkiete, edo gurpildun aurkietan dauden pertsonei ere. Eta, gero badago bizigarritasuna, ezta? Bizigarritasuna baita kaleetan oso garrantzitsua da, kaleak ekipatuta egon behar dira, topaketak bermatzeko, pertsonok espazio guneak izan behar ditugu laguntza sareak sortzeko, gizartea eraikitzeko azken finean, eta baita ordezkaritza, heterogenitatearen ikuspuntutik oso garrantzitsua da. Nor sentitzen da ordezkatuta gure gizartean, gure hirietan, eta nor sentitzen da ikusezin hiri narratibatik, baina baita partaidetzaren ikuspuntutik ere, nor parte hartzen ari da erabakietan, nortzuk hartzen dute. Hemen bizi diren pertsona guztiak, auzo edo hiri batean bizi diren pertsona guztiak, batzuk bakarrik, nola da? Saio ireki bat egiten dugu, eta itxaroten dugu jendea agertzea, edo jende horretara jotzen dugu, euren beharrak zeintzuk diren galdetzera. Partaidetza prozesuetan, batzutan, euren ahotsa entzutea behar duten pertsonak aukera gutxi dituzte parte hartzeko, adibidez pertsona migranteak, hizkuntzaren oztopo dutelako, baita zaintza asko dituzten pertsonak, ezin dituztelako zaintzen duten pertsonaiek etxean, eta ezin dutelako espazioietara joan, beraz nola bermatu ditzakegu pertsona horiek behar duten entzuten dela. Bizigarritasuna, oso garrantzitsua da baita, klima krisi testu inguru batean gaude, eta orduan, gure bizitza osasuntsua izateko, bermatu behar dugu bizigarritasun hori. Konfort termikoa, meteorologiaren arlotik ere, dena txukun egoteko. Badakigu temperatura altuak egoten direla, eta horiek eragin handia izaten dutela, batez ere pertsona batzuetan, txikietan eta pertsona nagusietan, eta horrek heriotza tasa eta mugikortasuna areagotzen duela. Gero badago baita hornidura, oso garrantzitsua iruditzen zaigu gure hiri ereduetan, hornidura oso garrantzitsua dela. Nola hornitzen dugu gure espazio publikoa eguneroko jardueretarako? Ikusten dugu irudi hau, Bartzelonako irudia da, eta ikus dezakegu nola aldatu zen espazioa erabat, batean mahai bat jarrita, espazio publikoan, ja espazioa guztiz aldatzen da, eta ja topaketa gunea bihurtzen da, umeekan egiten dituzte etxerako lanak arratsaldeetan, urtebetetxeak ospatzen dira, bizilagunak elkartzen dira, lehen espazio hori esen existitzen, eta ezin zituen sare horiek eta topaketa horiek sortu, eta orain elementu simple baten bidez, mahai batzuekin, banku batzuekin, hori ahalbidetu ba. Gainera, kostuetan hori ez da oso koste altua, eta gauza asko ahalbidetzen ditu. Beste adibide bat, komun publikoak, hemen Amurrioko argazki bat ikus ditzakezue, oso praktika ona iruditzen zaigu, adibide gisa jartzen dugu beti. Hau hiritarrei laguntzeko bulegoa da, udaletxeko plazan dago, komun bat dauka, eta komun hori irekita dago jendearentzat, karteltxo bat jartzen da, mundu guztiarentzat irekita dagoen komuna dela adierazteko, eta guretzat hori ere jasangarritasun politika da, eta azkenean pentsatzen dugu
gure lurraldean hiri buruz hitz egiten dugunean, kontua ez dela gehiago iraikitzea, gehiago egitea, gehiago jartzea, baizik eta dagoena hobe kudeatzea, gure baliabideak hobeto kudeatzea. Jolastoki bat baldin badugu, arratsaldean, agian plaza publiko bat bihurtu aldugu, espazio hori. Espazio instituzional batean komun bat dugu, agian komun bat ireki aldugu, eta denek erabil dezakete, soilik hango langileek. Zer egin dezakegu? Gauza horiek planteatzen ditugu. Eraginkorragoa izateko. Honekin bukatzen da nire aurkezpena, uste dut oso ondo portatu naizela, denborari dagokionez, ez da, Pati? Eta hori, minutu batzuk daude, galderari badago, aurrera. Eskerrik asko. Bere hitzaldiak ezin hobeto kokatu gaitu gaur hemen jorratuko dugunarekin, eta galdera nagusi bat planteatu digu, nola diseinatzen ditugu benetan inklusibak diren hiri espazioak. Pues sí, muchísimas gracias, Blanca, porque tu ponencia nos... Asko, Blanca, zure hitzaldiak primeran kokatzen digu, orain planteatuko ditugun galderak egiteko. Nola diseinatu behar ditugu hiri espazio inklusiboak? Irikiko dugu galdera txanda orain. Eta, aurrera. Blanca, zu zer moduz? Ondo, bai? Zer moduz ikusmena hortik, ikusten duzundo publikoa, bai? Ondo? Eskua altxa dezakezue eta mikrofono bat hurbilduko zaizue. Ea, lotxak entzen zaien, pizka bat. Baitu, galdera bat dugu. Bai, zure hitzaldian edo zure ikuspuntuan nola zein eragin dauka etxe bizitzaren merkantilizazioak desorek handia sortzen du, eta horrek zelako eragina dauka. Ze badaude etxe bizitza oso garestiak, merkeagoak, desorek handia dago hor, beraz horrek zure ikuspuntuan zein eragin dauka. Nik uste dut badaudela hemen etxe bizitzari buruzko jakitun asko dagoela, baina ni hiri espazioan kontzentratzen naiz, hori da nire jakintxarloa, baina egia da, gure hirietan badagoela zailtasun handi bat, sare sozial edo espazio horietan, jendeak euren auzoetatik botatzen dituztela, etxe bizitzaren kontuagatik, etxe bizitza lortzea oso zailatelako. Guk uste dugu politika publika sendoak egon behar direla, politika publikoak egon behar direla alokairuaren kontroleari dagokionez, eta baita murrizketak egon behar direla etxe bizitza turistikoetan, eta izan ere badakigu hori kudeaketa kontu bat dela, kudeaketu behar ditugun baliabide guztiak, etxe bizitza parkeak ditugu gure hirietan, eta hori nahikoa da, baina gaizki kudeatzen dira espazio horiek kasu askotan, eta lehen eskubidea lehen etxe bizitza izatea da. Beste galera batan. Egunon. Yo vivo en un pueblo muy pequeño. Ni oso herri txiki batean bizi naiz, ez gara 200 biztanle ere, eta gure ondoko herrian adinekoak etorri zaizkit burura, aipatu duzunean bankuen kontua etxetik beste gune batzuetara iristeko bide horretan. Egia da gure herria txikia dela, eta egiten zutena da, paseo txiki bat egiten zuten, eta beren etxeko aulkia jartzen zituzten ibilbide horretarako. Eta beraz, gogoeta egiten dut, hiri espazioak aipatzen ditugunean, nik behintzat entzuten dut, gune urbanitak aipatzen direla, ezta? Hau da, landa guneak beti apur bat baztertuta gelditzen gara, ideia hautatik kanpo, proposamentatik kanpo, eta ezagizuek ere alderdi hori lantzen duzuen, idiarikote dagoen, eta nola lor dezakegun sarbidea. Bai, eskerrik asko, begira, ni urbanita hautsa naiz, mostoleskoa naiz, 300.000 biztanle gara, eta sekulako dentsitatea dugu, baina, zorionez, kooperatiba baten parte naiz, eta guztiak ez dira hiriko pertsonariek. Eta adibidez, Artesen, San Joan de Medionan, eta horrelako herri txikietan horrelako proiektuak egin ditugu. Eta esango nizuke, eragin handiena duten proiektuak direla, izan ere, errezagoa da
inpaktua sortzen duen aldaketa bat egitea herri txiki batean, Bartzelona moduko hiri batean baino, azken finean tanta txiki badelako. Orduan, guztiatzen gara baliabideak mobilizatzen, bai administrazio publikoan, bai erakundean, izan ere herri txikietan errazagoa da baliabide horiek aurkitzea, beraz, San Joan de Medionan mugikortasun jasangarria hobetzeko lan egin dugu, herrian bertan, izan ere guk ikusi dugu herri txiki horietan, hirigintza planek gerora uarte txiki batzuk egin dituztela, hiritik edo herritik kanpo, eta beraz, eskala kontuagatik egia da herri batzuetan oinez ibiltzea adibidez, baina egoitza bat, liburutegi bat edo futbol zelai bat kanpoan jartzen zuten eta erabat deskonektatuta zegoen herriarekiko. Beraz, proiektuak egin ditugu ara oinez joateko aukerari hobetzeko, sare formalak eta informalak sortzeko, garraioari dagokionez, eta eragina izateko. Beraz, gure webunean proiektu hauen adibideak topatuko dituzu. Eskerrik asko. Galdera interesgarriak izan dira. Galderekin jarraituko genuke, baina hemen utzi beharko dugu. Bai, kafearen tartean galdetuko diozuek gehiago. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo elkarrizketa mailari ekingo diogu orain. Hiri ereduak, lurralde estrategia eta gizarte kohesioa ditu hizpide. Mai hau, Miguel de los Toyos sailburu ordeak gidatuko du, etxebizitza sailburu ordea denak, eskatuko dugu mese txalo batekin estanatokira igotzeko, eta baita gainerako izlariei ere. Este diálogo permitirá intercambiar Aukera izango du gero hainbat ikuspegi lantzeko eta ikusteko nola koordinatu ditzakegun garapen ekonomikoa, zerbitzu publikoak eta abar ikuspegi inklusibo batekin. Blankak oso ondo egin du denborarekin eta beraz saiatuko gara ritmo honi eusten. Eskerrik asko. Buenos días, egunon. Egunon guztioi, lehenik eta behin, eskerrik asko Alfonsori, foronetan parte hartzeko aukera mateagatik, eta aurreko hitzartzea eta hurrengoak entzuteko aukera mateagatik. Nirekin parte hartuko duten parte hartzaileekin nik uste dut esperientzia berazgarriak izango ditugula. Eta igotzeko eskatuko diet, zain ditugulako, alde batetik Jon Kepa Zarrabe, Oriol Estela eta Katia Emerand. Bueno, pensaba que teníamos 1 hora y tenemos 50 minutos. Denbora genuela uste nuen, baina 50 minutu ditugu ez ordu bete, beraz bizkor joango gara. Apur bat testuingurua ematearren, mai honi, hiri ereduak eta lurralde estrategiak landuko ditugu. Ni etxebizitza sailburu ordea izan aurretik hiri plangintzan arituan nintzen, eta orduan jakin nuen gizakiaren edozein jarduera lurraldean gertatzen dela, eta beraz gai izan behar dugu lurralde hori antolatzeko aldeketa modu orekatuenean. Erantzuna emateko sortzen diren premia guztiei, gure jarduerarekin sortutako premia guzti horiei. Eta antolakuntza hori hiri mailan, herri mailan, eskualde mailan, lurralde mailan, sektore mailan eta beste hainbestetan egin daiteke. Eta beraz, ikasi nuen lehen puntu horrekin esan nahi dut gogoeta bat sortu zitzaiela eta hori partekatu nahi dut. Aipatu dute. Ez dut hirietaz edo herrietaz hobeto esan daztu nahi, izan ere herri bat ez da eraikuntzen gehikuntza bat. Pertsonok sortzen ditugu hiriak eta pertsonentzako egiten ditugu. Eta jarduera guneak dira, elkarrekin interakzio izateko guneak dira, bizikidetzeko guneak dira, eta gune horien arabera nork parte hartzen duen kontuan hartuta ikuspegi desberdinak izango dituzte eta baita eduki desberdinak ere. Niri gustatzen zait esatea eredu batek bereziki 3 ardatzetan edo 3 itunetan egon behar duela egituratua. Itun soziala, oda gizarteak berak karpen bat egin behar dio bere ereduari, hau da zer eredu nahi duen hiri edo lurralde
mailan, ea eredu jasangarria nahi duen, ea eredu inklusiboa nahi duen, ea lehentasuna emango diogun ibilgailuari edo oinezkoari, ea nor den protagonista, pertsona, azpiegiturak, eta noski, itun ekonomiko bat ere izan behar dugu. Hau da, zer eredu nahi dugu ekonomiari dagokionez, industrian jarri nahi dugun arreta, ea zerbitzuetan, ea turismoan, horrek ere gure lurraldearen eredua markatuko du, eta azkenik itun politiko bat. Hori guztia, gero, arautegietan eta arau testuinguruetan zehaztu behar dugu, eta eredu hori baliozkotu behar dugu guk ditugun tresnekin. Beraz, 3 pertsona ditugu hemen gurekin, eta 3 eredu desberdinei buruz hitz egingo digute. Horietako asko, ez dut esango tamainan oinarrituta, baina espazioaren dimentsioan oinarrituta. Lehenik eta behin, Jon Kepa Zarrabe dugu, Vitoria Gasteizko udalean lan egin du, ingurumen, ekonomia eta hainbat arloko koordinatzailea izan da, eta gaur egun hiri ereduaren, ingurumenaren eta ekonomia sustapenaren arloko koordinatzaile nagusia da. Eta irakasle da Arabako abokatu eskolan. Uste duten esan dudala, ezta? Eta esango nuke, hiri mailan hitz egingo digu, ezta? Hain zuzen ere alkate Andreak esan bezala, Jon Kepak azalduko digu Gasteizko eredua kasu honetan, bertako plan orokorrari esker gainera duela gutxi onartu duzue, eta gero hitz egingo dugu plan orokorri buruz, denborari buruz eta bar. Bai, gustatuko litzaidake horri buruz galdetzea, bai. Ziur denbora dugula. Nahi duzunean. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Egia esan nahiko lasai nengoen, baina alkate Andreak nire izena aipatu du, eta ez dakit gai izango naizen itxaropenei erantzuteko. Gainera, Blanka entzun ondoren ezin dut gehiegi gehitu. Ezan ere, guztiok abiapuntu bera dugu. Kohesioa sortzeko lehen puntuetako bat, ere bat lotuta dago lurraldeko ereduari. Nola diseinatzen dugun espazio hori eta nola egingo duten pertsona horiek bizikidetza, ezta? Ezin dugu lertu hiria, gun espazio huts bat bezala, izan ere pentsatu behar dugu hiriak, jendea konektatzeko eta integratzeko beste gune batzu direla, herritar eta hiritar guztiontzako eskubideak bermatzeko. Beraz, lurralde eredu hori diseinatzerakoan, gustatuko litzaidake 2 kontua aipatzea. Alde batetik nola ulertzen dugun eskualdea, eta gero bestalde hiri nukleoa nola konfiguratzen den, lehen azaldu duten moduan. Eta azken helburu hori, guztiok izan behar dugu buruan, hiri guztietan izan behar dugu kontuan, eta beti izan beharko dute hori buruan. Etorkizunera begira, hau da gune horiek bermatzea, eskubide horiek bermatzeko. Izan ere, gune horietan ikusiko da gizarte kohesioa, eta hori da gure helburua. Eta hori da nire ustez erronka nagusia, Europak hartu beharreko erronka nagusia. Gaur egun, biztanleriaren 75% hiri nukleoetan bizi da Europa mailan. Eta beraz, kohesio puntu gisa zer eredu aukeratzen duten, horren arabera kudeatu beharko da espazio publikoa. Eta sustatu beharko dira ekitatea, gizarteratzea, eta atxikitze puntu hori, jendea parte sentitzea. Miguelek aipatutako kontu bat, zen hain zuzen ere zer erramenta ditugun, edo zer tresna ditugun hiri mailan. Guk adibidez, plangintza tresnak ditugu, edo antolakuntza tresnak, sektorialak, hirigintzakoak, baina niretzat garrantzitsuena lurraldetasuna non konfiguratzen den tokiko mailan, hain zuzen ere plangintza edo plan orokorrak dira, arauak ezartzen dituzte, eta hor ezartzen dira ezaugarri garrantzitsuenak. Hau da, hirian non proiektatuko den, etorkizunean, hain zuzen ere erronka horiei aurre egiteko. Izan ere, nik esango nuke hiri guztientzat berdinak direla. Gasteizen
kasuan, alkate Andreak ondo azaldu bezala, plan orokorra berrikusi dugu, 2003an jarri zen abian, abenduan berrikusi dugu, eta hau mugarri handia da hiriarentzat, ikusteko nola eraldatuko den hiria, zer nolako bilakara izango duen etorkizunean, eta zer premia izango ditugun. Hau da, ikusteko zer erronkari egin beharko diogun aurre. Adibidez, lehenik eta behin etxebizitza eskaria dugu. Hau gora egiten ari da, noski, etengabe. Bestalde, gune batzuk jarri beharko ditugu, jarduera ekonomikoak garatzeko, baita zerbitzuak ere, jendearen premiak asetu ahal izateko. Eta noski azpiegitura handiak ere bai. Horiei esker, babesa izango dutelako zerbitzu horiek. Baina, horretarako, nire ustez, gidari gisa, kontuan izan behar dugu hiri aztarna murriztea. Hau da, ezin ditugu lur naturalak edo lurzoru naturalak etengabeian. Eta zein da Gasteizko eredua edo Gasteizko apostua? 2003arekin alderatuta, aurreko eredua, zabalkundearen aldekoa zen, hau da, lurralde gero eta gehiago hartzen zuen, eta lur industrialak eta etxe bizitzetakoak erabakitzen zituen, eta oraingoan paradigma erabat aldatu da. Hau da, zabalkundearen ordez barrurantz handitzeko eredua nahi dugu, da, hiri konpaktuagoa nahi dugu. Horretarako, zeintzuk dira hartutako erabaki nagusiak? Alde batetik, eraldatu gabeko lurren desklasifikazioa, hori ere aipatu dezakegu. Bestalde, auzo berrien dentsitatea aldatzea, eta auzo horietan bizitza gehiago sortzea. Eta adibidez, erabilerak partekatzea ofizinak, saltokiak, etxe bizitzak, apur bat hiri mistoa bilatzen dugu. Bestalde, rehabilitazioaren aldeko apostua ere egingo dugu, batez ere kaltetutako espazioen kasuan, kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren eskutik, eta aipatu nahiko nuke Zaramagako plana. Izan ere, oso, zaharrenetako auzo bat da, baina jende desente bizi da bertan, industrializazioaren ondorioz, eta bertan rehabilitazio lan handia egiten da, ez soilik etxe bizitzetan edo eraikinetan, izan ere eraginkortasun energetikoa bilatzen dugu, eta tresnak ematen ditugu sarbidea errazteko, edo irisgarritasuna hobetzeko, baina espazio publikoan ere lan egiten dugu, gero azalduko dut apur bat. Azken finean, esan daiteke, hiria josi nahi dugula, hiriko sarea josi nahi dugula, auzoen bidez, eta konexio puntuak sustatu nahi ditugula, espazio publikoak hierarkizatu nahi ditugu, gune berdeak ere bai, eta hutsik dauden partzeletan bertatik igarotzeko erabilerak ere sustatu nahi ditugu. Gasteizko askok ikusiko zenuten, partzela askotan, behin-behineko erabilera batzuk ari direla arautzen edo baimentzen. Eta azkenik, mugikortasun jasangarriaren aldeko apostu argia dugu, noski, garraio publikoa sustatu nahi dugu lekualdatze laburrenetarako, eguneroko lekualdatze horietarako, eta mugikortasun modu alternatibak ere sustatzen ditugu. Zuk ondo azaldu bezala, Gasteizek hautatutako eredu hori prozesu parte hartzaile baten ondorioa da, eta esango nuke prozesu hau ere Gasteizko ezaugarri handinetako bat dela. Mugikortasun plana aipatu dugu, hori ere garrantzitsua da, gero aipatuko dut, eta tresna hori oso baliagarria da, eta parte hartzea horretatik dator, 2030 agenda, besteak beste. Izan ere, herritarrek parte hartzea oso garrantzitsua da gizarte kohesioa lortzeko. Izan ere, udalerri bat ezin izango dugu eraldatu, ez badugu eredu partekatu bat erabiltzen. Gainera, eredu parte hartzaile hauetan, ezaugarri bikoitz bat dugu, alde batetik legitimazioa ematen zaio neurri horiek hartu ahal izateko,
eta bestalde aukera ematen dute denboran zehar arau horiek mantentzeko. Izan ere, kontua ez da, udalak arau batzuk ematea, baizik eta haratago doa. Eta esango nuke azken finean kontua dela jendea harro sentitzea espazio horiek partekatzeaz. Izan ere pertsona horiek izan direlako espazio horiek apur bat moldatu dituztenak. Eta honi lotuta, esan nahiko nuke badagoela Gasteizko berezko ezaugarri bat, kulturguneak dira. Eta hirigintza zentzuan, udalarenak dira, hainbat auzotan daude kokatuta. Esango nuke gaur egun 14 kulturgune ditugula, baina gune horiek irekita daude, erabilera anitzekoak dira, eta zerbitzu ugari, programa ugari, eta hainbat jarduera egiten dira, kultura arloan, gizarte arloan, eta aldi berean, jarduera deszentralizatzeko gune batzuk ere badira, izan ere funtzio bikoitza dute, informazioa ematen diote herritarrari edo hiritarrari jarduerei buruz, eta aldi berean jarduera horretan partartzeko aukera ematen diote, administrazioaren jarduera horietan, tramiteak edo izapidetzeak erraztan direlako, gizarte laguntzare ematen da, gune irekiak dira, adibidez da kolektibo edo norbanakoak erabili izateko, eta aisialdiko ekintzak sustatzea du helburu, bizitza osasungarria izateko, eta azken finean herritarren bizitza hobetzeko. Eta hori ere lortzen da zuzen ere gizarte kohesioarekin. Bai, minutu bakarra duzu, minutu bat, ia 10 minutu daramatzazu, sentitzen dut, barkatu sentitzen dut. Paradigma honen aldaketak zera dakar. Apur bat hiria atseginago bihurtzea. Hain zuzen ere, hiritarrak gune horiek berreskuratzea. Izan ere gaur egun, edo orain arte ibilgailuaren diktadura izan da. Nagusi, gero aipatuko ditut apur bat sagarrandiak, baina hori da, bakoitzak 10 minutu zituen, gero hartuko duzu berriro hitza. Izan ere, nik hirigintza planifikazioan egin nuen lan, Gasteizko eredua ezagutu nuen, eta esango nuke apostu handiena izan zela plan horrek lurraldea mugatzea. Hau da, apostu hori nahiko arriskutsua edo polemikoa izan zen, oso, baina nik uste dut erabat sendo jarraitu duzuela, erabat irmo zaudetela, eta eredu aldatu dela Gasteizentzat. Oriol ere gurekin dugu, Oriol Estela Barnet, ekonomista eta geografoa da, 85etik egiten du lan, lehendabizi aholkularia izan zen, eta 2005ean Bartzelonako diputazioan ere lan egin du, eta garapen ekonomikorako lan egin du, 2012 eta 2016 artean. Gaur egun, Bartzelonako Metropoliko Plan Estrategikoaren koordinatzaile nagusia da, Zentro Iberoamerikano delakoaren kidere bada, eta Metropoliko Foro Sozialaren kide ere bai. Nik uste dut orain aukera izango dugula eredu metropolitano bat ezagutzeko, beste esparru batean Oriol, ongi etorri, nahi duzunean. Eskerrik asko egunon. Nik konplexutasun geruza berri bat gehituko diot, hau da, dimentsio metropolitano horrena, ezta? Zugu esan bezala, 11 urte egon nintzena, eta oraindik ere lan egiten du Bartzelonako udalarekin, eta oso argi genuen zein zen gure eskualdea, ezta? Bartzelonako probintzia dituen bere mugekin. Egia da, are gehiago esango dut, lan kontuagatik probintzia utzi behar nuen, baimen bat eskatu behar nuen. Eta duela 10 urte aukera bat izan nuen, Bartzelonako Metropoliko Plan Estrategikoaren koordinatzaile izateko, eta nik aldatu nuen, eta honek zer nolako estalduera du, eta erantzuna etzen oso argia. Beraz, eredu honek konplexutasun maila bat gehitzen dio, ezta? Nire garaian, koordinatzaile nagusi izandako etapa horretan, hasi ginen apur bat harremanak aztertzen, ezta?
egunerokotasun bizitza. Hain zuzen ere Blankak lehen aipatutakoa, guztiok ezagutzen dugu. Bakigu lanera goaz, ikastela goaz, gure izaintzera goaz, edo aisialdi jarduetara joaten gara, eta hori eskualdearen ezaugarri bada. Honek ez du esan nahi handiagoa edo txikiagoa denik. Hori ezaugarri bada, ezaugarri funtsezkoa da, eta egia da administratiboki hainbat unitatetan bereizten dela, eta unitate batetik bestera joatea fisikoki ez da nabaritzen, baina beste batzutan bai, hain zuzen ere argazkian ikusten zen muga hori da, ezta? Batean espaloia mugitzen da edo amaitzen da, eta hor segurazki udalerri batetik besterako muga kokatzen da, eta horrek noski gure bizitzan eragin zuzena du. Eta niri beti gustatzen zait azaltzea gure metropoliko plan estrategikoa lantzen dugunean, 6 egin dira orain arte, 40 urtean zehar, eta azkena egin genuenean, hain zuzen ere, pentsatu genuen Bartzelonako metropoli eskualde edo lurralde hori kontuan izan da, ezta? Espainiar estatuan administrazio metropolitarra duen gune bakarra gara, baina noski, egia da, hiriak dinamikoak direla, harreman horiek aldatu egiten direla, eta muga hori gainditzen ari garela. Beraz, plan estrategiko hau etorkizunera begira egin dugu, gune zabalago batean pentsatuta, ia 200 udalerri 5 milioi pertsona. Baina ezaugarri nagusia hori da. Pertsona askok egunerokotasunean erabiltzen duten eskualdea da, eta muga daude administratiboki, bai eskualde mailan, eta baita provintzia mailan ere, esan genezake. Izan ere, benetako hiria muga horitatik haratago doa, beraz, honek nola baldintzatzen ditu hiri ereduak. Funtzio anitz ugari daude, eta horiek zehazten dituzte araudiek adibidez, aurrekontuek, eta noski hiri ereduek, bakoitzak duen hiri ereduak mugatzen du hori. Konparaketa bat egingo dut, Gasteiz okerrezpanago 300 kilometro karratuko gunea da, eta herritarrak ere 300.000 inguru dira, aprobat borobiltzearren. Bartzelonan 100 kilometro karratu ditugu, beraz horren herena, eta 1.700.000 pertsona bizi dira hirian. Gehi noski gero bisitan etortzen direnak eta abar. Beraz, metropoliko gune hori 600 kilometro karratu dira, eta 36 udalerri daude baitan. 3,4 milioi biztanlerentzat. Beraz, zabalkunde hori edo esparru hori Madrilgo komunitatearen esparrua da, 600 kilometro karratu eta 3,4 milioi biztanle. Eta udalerri bakarra dute guk 36, eta Gasteizen 300.000 pertsona zarete. Gustatu zait, izan ere, beti izaten dut aurkezpenetan. 2007az geroztik entzuten dut, edo irakurtzen dut, edo zein liburutan, munduko biztanleriaren erdia baino gehiago hirietan bizi dela, baina noski, hiri kontzeptua definitu beharra dago, oso kontzeptu desberdinak direlako, egia da, erronkak antzekoak direla edo oso antzekoak, baina erantzunak noski desberdinak dira. Izan ere, habitata, egunerokotasun bizitza non garatzen den, hori oso desberdina da toki batetik bestera. Beraz, metropolia izatearen dimentsio horrek, konplexutasun maila bat ematen dio. Izan daiteke 600 kilometro karratutan, Madrilek bere arazoak ditu noski, eta baita beste premia batzuk ere. Zer gertatzen da? Hauxe, hainbat arautegiri egin behar digula aurre. Adibidez, Bartzelonako metropoli inguruko udalerri batean, esan dezakete, etxebizitza publiko bateko sarbidea lortzeko 10 urte eman behar dituztela erroldatuta toki horretan, eta ondoko udalerrian ez. Edo gertaliteken, udalerri batean adibidez, pertsona batek erroldatuta egon behar duela, beste batzuetan ez, izan daiteke agian politika sozialak egiteko kontzertazioaren alde egitea, beste batean ez, beraz, noski, hau pertsonentzat oztopoak dira, oztopo ikusezinak, baina egunerokotasun bizitzan eragina dute. Nik ikusitako azken ikerketa batean, Bartzelonako inguruko gastuari buruzkoa zen, eta
gutxien gastatzen duenaren eta gehien gastatzen duenaren artean 4 bider aldea dago. Politika sozialetan, gizarte politiketan egindako gastuari dagokionez. Baina kontuan izan behar dugu, gehien xautzen duen hori, edo gehien gastatzen duen hori, kasu horretan, elementu nagusia, gastuaren elementu nagusia, etxegabetzen pertsonetarako gastua zela. Eta noski horrek esan nahi du, pentsioa jarri hartzirela, edo beste. Eta gainera, are larriago, ostegunetako karabana aipatzen da, ezta? Epaiketeratara joaten zirela eta izan liteke azoka bat, edo ekitaldi bat egotea Bartzelonan, eta hotel guztiak, edo hostal guztiak, erabat beteta egotea, edo sekulago prezio izatea, beraz, pertsona horiek Tarragonara eraman behar izaten genituen, etxegabetutako pertsona horiek. Beraz, gure ikuspuntutik, metropolia aipatzen dugunean, izan ere hori da apur bat, lehen etortzen zaigun irudia, ezta? Burura hori etortzen zaigu lurralde zabal bat, azpiegiturak, hiri zabal bat. Eta argi dago, metropoliak hori dira, bai, baina horrelakoak dira pertsonak egunerokotasunean mugitzen direlako lurralde horretan zehar. Eta gizarte politiken ikuspegitik, lurraldea bere osotasunean hartzen dugu kontuan, baina noski horrek eragina du pertsona horien bizitzetan. Beraz, azken plan estrategikoa sortu genuenean, eta berriro esan bezala, eskala mailan salto handia da, eta arreta handia jarri dugu hau azaltzen. Hau da, metropolia aipatzen badugu, esan nahi dugu metropoli eskualde badela, hain zuzen ere, biztanlearen erdia baino gehiago, ez duelako lan egiten bere udalerrian, bizita beste batean. Eta ikasleen kasuan, adibidez, lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan ez, baina beste biztanle batzuek beste toki batera joan beharko dute, unibertsitateak beste toki batzuetan daudelako. Gauza bera gertatzen da zainketekin, etxebizitza krisi honekin, pertsona askok leku aldatu egin behar dute, beste udalerri batzuetara joan behar dute bizitzera, agian familiak utzi dituzte, eginekoak beste toki baten utzi dituzte, eta leku aldatu egin behar dira pertsona horiek zaintzeko. Beraz, hau agerikoa da, ezta? Hau azaltzen dugunean, baina guk gure planean txertatzen dugu, izan ere, administrazio banaketa horiek errealitate bat dira eta ondorioak dituzte. Eta beraz, lan egin behar dugu aldaketa edo oztopo hauek minimizatzeko. Argi dago noski existitzen direla, bere udalerriak bere partzela duelako, bere botere partzela, baina azken plan estrategiko honetan, 6. honetan, lehenengoa 80ko hamarkadan egin zelako, 80ean, eta lehen aldiz arreta jarri dugu desberdintasun sozialak murriztean. Eta baita eskualdeko desberdintasunak ere, normalean lehenago gaitasun edo eskumen kontua zelako, Bartzelona nola proiektatu, kanpoaldera, inbertsioak nola lortu, eta bar. Baina ikusi dugu, eredu hori, hau da, desberdintasunak murriztea, oraindik ez duela erabat funtzionatzen. Eta, resilientea dela krisiaren inpaktuekiko. 2008ko krisiak 2 urtean eragin zuen 20 urtetako garapena atzeratzea. Eta horrek noski desberdintasun ekonomikoak sortu zituen Bartzelonako metropolian. Eta gero krisiak izan ditugu, eta duela 20 urte genuen adierazle bera dugu. Beraz, gure lan egiteko eredu hori izan da, koordinazio askorekin, politika koordinatuz, irizpide partekatuekin, gero hitz egingo dut gehiago nahi baduzue instrumentu hauei buruz, edo nola garatu dugun gure lanari buruz, nola planteatzen dugun, eta batez ere, erdigunean jarri nahi dugu, existitzen dela arrisku nagusi bat metropoli eskalan lan egiten dugunean, eta dira distantzia handi hauek segregazioa areagotu aldela, eta ezberdintasunak agertu daitezkela, batzuk gehiago daukatelako, beste batzuk gutxiago, baita lurraldeari dagokionez ere gure espazioaren barruan. Nik atzo bizilagunekin bilera izan nuen, eta meritu handia dauka egiten duzuna, denak pertsona guztiak ados jartzea, ez, baina gure plan estrategikoan 189 gara, beraz, asko gara. Eskerrik asko, Oriol, gero badaude galdera batzuk, baina
Gero debatea inklusio sozialan zentratu nahi dut gehiago, hori baita gure mai inguruaren elkarrizketa 600 kilometro karratu buruz hitz egin duzu, eta orain beste pertsona batek hitz egingo du, eta berak 3000 kilometro karratutan lan egiten du. Katia Emerald dugu gurekin, bera arkitekta paisajista da, 30 urte daramatza politika hauetan lan egiten, hasieran profesional autonomoa zen Frantziako iparraldean, eta gero hiri agentzian Pirinioetan. Lankidetzan aritu da, eskala guztietan, arlo honetan, eta lurralde estrategia antolamendu eta bizilekuaren zuzendaria orde nagusia da, Euskal Hirigune elkargoan, eta hiri plangintza arduratzen da, eta baita etxe bizitzaz ere. Etxe bizitza eredua planeatzen du, eta baita deklibe demografikoa arduratzen da, beraz Katia, ongi etorri eta nahi duzunean zurea da hitza. Eskerrik asko, barkatu mesedez gaztelaniaz hitz egin ezin izateagatik. Argi dago Ipar Euskal Herria lurralde asko zabalagoa dela, eta konfigurazio horretan benetan ez dago erdiguneko hiri bat, berez. Zenbat eta barnea alderago jotzen badugu, orduan eta landa eremu gehiago edo mendi eremu gehiago aurkituko ditugu, eta horietan gogoeta ezberdina izan behar da. Euskal Hirigune elkargotik. Helburu nagusia da ikustea zein den lurraldearen ordenantza hori jakitea, landa eremuak eta hiriguneak elkartzeko eta espazioiek erakargarriak izateko. Era berean, baliabideak aurkitu behar ditugu, hiritar guztiek zerbitzu publikoetan euren beharrak asetzeko eta naturak eskaintzen dieten baliabideak aprobetxatzeko. Komunitate hauek kompetentzia asko ditu, hau da, janari eraman aldiegu pertsona nagusiei, garraio publikoko sare bat garaitu dezakegu, uredangarria zonalde batzuetara eramatea, albidetu nahi dugu, beraz gure kompetentziak anitzak dira. Uste nuen agian komunitate honen evoluzioaz hitz egin dezakela, 150 herri dira, zonalde ezain populatua da, baina 3 adibide etortze zaizkit burura. Gure komunitatea sortu aurretik 100 egitura ezberdin genituen, eta horiek egituratzen zuten nola ekarri uredangarria. Gaur egun organismo bakar batek egiten du hori, eta horrek albidetu digu aurrera pausoak ematea baliabidei dagokienez. Esan dezakegu hiriaren ordenantzan eta aldaketa klimatikoak izan duen eragina kontuan hartuta, baliabideak partekatu behar direla, konektatu behar direla, sare bat sortu behar dela, eta hori balio erantsia da gure gizartean. Uredangarria balio ezinbestekoa da, azken finean, eta horrek albidetzen die jende pertsonei ura erosi beharriz izatea. Tarifa bakarra egon behar da, tarifa soziala lurralde osoan. Beste adibide bat, mugikortasunarena alegia. Lehen gure garraio sarea, etzen bikaina, baina ondo zegoen, eta orain Euskal Herriaren bidotxe da doan garraioak ditugu. Eta tarifa bakarra dago, Tardetxetik, Baionatik 1 kilometro dagoen herrira joatea, tarifa berdina dago, zenbat eta kilometro gehiago egin, tarifa ez da aldatzen. Euro bat 30 zentimoko tarifa da. Horrela jendea hiri handietara joan daiteke eta baita landagune eremuko herri txikietara ere. Beste adibide bat, hiri ordenamenduarena. Gure hiri gehienek ez zuten halako plan bat, soilik hiri nagusiak edo handiak, eta orain dokumentuak garatzen ari gara herri horien garapena sustatzeko.
adibidez herrixka batzuk ehun biztanle dituzte eta horiek ere garatu nahi ditugu. Garapen ekonomikoa sustatu nahi dugu herrixka horietan, etxe bizitza eraiki nahi dugu, etxe bizitza soziala, baita landa eremuetan ere, eta horrela, dentsitate eremu handiak ditugu, guretzat dentsitate eremu baxuak dira, zuenekin konparatuta, baina aurrestea ahalbidetzen digu. Era berean, espazio publikoak izan nahi ditugu, osasunarekin lotuta ere, kulturarekin lotuta ere, eta horrela, gure lurraldea vitalagoa izango da, dinamikoagoa. Hori da apustua, dinamismo handia daukagu gure lurraldean, aktibitate gehiago dago edo jarduera gehiago dago, noski, baina ez dago hainbesteko bizitasunik, lehen aipatu diren hitzak komentatzeagatik, barnealdean, ez dago hainbesteko aktibitaterik, beraz hori oztopo handia da, etxe bizitzarena oztopoa da, gure kasuan ere, etxe bizitzara sarbidea izatea erronka handia bihurtu da. Baita barnealdean ere, baina are gehiago kostaldean. Hainbat ekintza garatzen ari gara, arazo hori konpontzeko. Eta bai kostaldean eta bai barnealdean urte osoan zehar etxe bizitzak egotea ahalbidetzeko. Eta ostatatze zerbitzu hori ahalbidetzeko. Etxe bizitza soziala eraiki behar dugu, gure lurralde osoan, bai kostaldean, bai barnealdean, 60% etxe bizitza sozialak izan behar dira, etxe bizitza berriak eraikitzen direnean, bai alokairuzkoak badira edo bai bizitzeko, hemen gertatzen den bezala, baina hirigintza arauak haratago joan daitezke. Adibidez, bigarren etxebizitzak debekatu daitezke. Azken finean, bigarren etxebizitzak edo porretan joateko etxeak oso ondo daude, baina arazo bat sor dezakete. Han, jendeak urte osoan zehar ezin direlako pertsonak bizi. Beraz, gure ingurune osoan izan nahi dugu eragina, mugak jarri nahi ditugu, etxebizitza turistikoak mugatu nahi ditugu, eta zentzu horretan guk lorpen bat daukagu hor, etxe bizitza horiek mugatzen ditugula, hori onartu izan zen, eta erabilerak arautu nahi ditugu, alokairoak arautu nahi ditugu, eta espero dugu araudia berri hau denboran sustatzea, horrela, alokairu posibleak izatea jende guztiarentzat. Etxe bizitza soziala eraiki nahi dugu, esan bezala, eta hirugarren motore bat dago, edo eragile bat, finantza laguntza, alegia. Denek sustatu behar dute etxe bizitza soziala, agente guztiak parte behar dute parte, herritarrei laguntzeko, eta herritarroiei, gaur egun ditugun egoerei egokitzen laguntzeko. Asko hitz egin da hemen etxe bizitzari buruz, zementuari buruz, baina ez dut hitz egin giza elementuari buruz, ezta? Zerk eraikitzen du hiri bat, zein da esentzia, zein da puntu nagusia, han bizitzen den jendea, han proiektuak garatzen dituzten pertsonak. Gizarte zibilean askotan ikusten ditugu nola hasten diren kezka asko, nola garatzen diren bizitza politikoan sartzeko eta irtenbide berriak eraitzeko. Aurreko urtean 3.500 pertsonak eratutako manifestazioak izan genituen, herriak bizi, zan leloa, eta han etxe bizitzarekin lotutako irtenbideak garatzen ziren. Ekimen ezberdinak jaio dira, ikertzen ari garen marko baten arloan, eta elkarlanak sustatu nahi ditugu zentzu horretan, alternatibak bilatzeko, eta etxe bizitza sozialaren arloan agertzen dira horiek. Adibidez, jendearen zahartzeari egokitzeko, adibidez, etxe bizitza horietan 10-15 pertsonek euren etxea izateko, baina zonalde komun batzuekin, adibidez, elkarrekin kozinatzeko eta bizitza soziala garatzeko espazio komunetan.
Era berean, kooperatibak ere baditugu. Kooperatiba horiek adibidez, baserriak zaharberritzeko egiten dira. Euskal Herrian baditugu hainbat baserri, euren lurraldeekin, eta horiek batzutan familia bakar bat bizi da, leku horietan, ezta? Orduan, ekimenen bidez, zaharberritu ditzakegu baserri horiek, kooperatibak sortu ditzakegu, eta hainbat pertsonek espazio komunak izatea albidetu litzateke baserri horietan. Horretarako finantziadore bat daukagu, eta berak laguntzen digu etxebizitza batera doazen pertsonak parte hartzea proiektuan, hasieratik, prozesu osoa bizi dezaten. Honek ahalbidetzen digu gure etxebizitza edo gure etxea izatea ez soilik gure babesleku bat, baizik eta baita etxebizitza sozialaren isla bat nolabait, publikoaren eta pribatuaren artean. Uste dut etorkizuneko bide oso aproposak direla. Eskerrik asko. Asko hitz egin duzu etxebizitzari buruz, eta zentzu horretan aprobetxatu egingo dut. Momentu honetan, irteten bazara kalera eta galdetzen baduzu, inor ez da egongo inklusio sozialaren kontra, inork ez du esango ez duela kohesio sozialik nahi, baina realitatea zein da, nik uste dut edo sentitzen dut beste bat dela, datuek ere hori bermatzen dute. Uste dut Fernandok lehen Blankari galdetu diola, zein den etxe bizitzaren papera inklusio sozialean. Hori noski ezinbestekoa da. Pertsonek espazio bat bizi behar dute, izan behar dute, hobeto esan da, bizitzeko, baina nik gure departamentuaren ikuspuntutik hitz egiten dut, eta erresistentzia bat edo, alarma batzuk aurkitzen hasiak gara. Nonbait zerbait egin nahi dugunean, ekintzaren bat, etxe bizitza sozialak garatu nahi ditugunean, gure auzoetan ikusten da nola dagoen sentsazio bat, bai, egin behar dira etxe bizitza hauek, baina agian hobeto beste nonbaiten, ez da, agian hemen hobeto ez. Eta hori nondik dator, euren kesketatik, keska batzuk dituztelako, eta hori oso lerrokatuta dago inklusioarekin eta esklusioarekin. Badaude auzoetan marginalizazioak, eta hori, argi eta garbi gertatzen da, auzoak berpizten lan egiten da, eta badaude moduak auzoiek jen esklusioa ekiditeko. Auzoiek gara industrialetik datoz, ez dago igogailurik, eta jende oso nagusia bizitzen zen, eta etortzen zen jende berria migratzaileak edo migranteak dira, etxe bizitza deterioratuagoak direlako, merkeagoak, eta beraz hor arrisku bat jartzen zen. Eta zein da, hor etorkizun hori badauka auzo hori hiritik kanpo gera daitekela. Orduan, auzoiek zaharberritu behar ditugu, hiriaren parte berriro izateko. Etxe bizitzaren arloan eta harreman sozialen arloan, nabaritzen duzue zuen hirietan, zuen espazioetan tendentzia bat, aipatu dudan tendentzia hori, mugimendu horiek eragiten dutena da espazio batzuk egotea, denok nahi dugu kohesio soziala, denok nahi ditugu etxe bizitza sozialak, baina badago resistentzia bat hor, ez dutena nahi kohesio hori edo etxe bizitza horiek euren esparruetan beste leku batean baizik. Batzuk, nahi saiatzen az politika ez egiten, baina prioritate nazionalaren kontzeptua etortzen zait burura, ez da, badirudi oksimoron bat dela prioritate nazionala edo lehentasun nazionala eta bizitza sozialen kontuak. Ez dakit hori nola bizitzen duzuen eta zein eredurekin lan egin daitekeen inklusioa eta esklusioa empatia hori egoteko eta hori kontuan hartzeko. Bai guztiz ados nago horrekin, noski. Nik esango nuke, arlo batean esartzen denean zeintzuk estandar beteko diren eta prozesu hori garatzen denean, egiten den lehenengo gauza da bai, nik hori nahi dut, baina nire hurbiletik ez, ezta? Gasteizen bizi garenok, argi eta garbi ikus dezakegu, hemen ditut nire udaletxeko lankideak, eta oso argi ikusten dute, zeintzuk eraikinetan dauden
pertsona zaurgarrienak. Baina hori onartzen dute arkitektoek ere, plangintza osatzen duten arkitektoek ere, esaten dutenean non joango diren estandar horiek edo kostatzen zaie. Asko, etxebizitza sozial hauek beste leku batean jarriko ditugu eta erabaki horiek hartzerakoan, nik uste dut honekin guztiarekin, praktika horiekin bukatu egin behar dela behingoz. Bestela zer gertatuko da, estigmatizazio bat egongo dela, eta ez dela hitz egiten ari garen kohesio sozial hori lortuko, ekintza publikoen bidez. Orduan, nola egingo dugu hori? Politika erabakiekin, sendoekin eta politika ausartekin. Eta politika ausartak ez dira beti txalokatuenak. Ez dira beti hiritarrek gehien gustuko dituztenak, boto ematerak orduan, baina ez da besterik geratzen. Hori da irten bide bakarra. Nik gauza bera esango nuke, badaude ezberdintasunak, hirien herrien artean, denek aglomerazio eta egunerokotasun berdinan parte hartzen dutenean. Badaude adibidez hiri batean kale batzuk zatitzen dituztela bi hiri eta batzuk erroldarako gauza bat eskatzen dute eta besteak beste gauza bat, ezta? Eta gero eta halako egoera gehiago aurkituko ditugu, gatazka hori mailan jarriko diren egoera gehiago aurkitu ditugu, dikotomia bat dago, baita politikaren ikuspuntutik eta gizartearen ikuspuntutik. Ez dakit hemen zein puntutaraino gauzatu den hori, Katalunian talka handia egon zen zentzu honetan. Asentamenduak daude eta, egoeraiek sortzen dira eta inguruan dauden herriek ez dituzte etorkinak jaso nahi, batzutan euren politiketan hori oso ondo dago, paperaren gainean oso ondo dago, egokien dena da haiek jasotzea, baina azkenean ez dute nahi. Hiri batean arazoak daudenan, besteak esaten du hiri hau honetan hau gertatu eta nik ez dut berdina nahi. Hori pertsonek sufritzen dute, baita gizartean sufritu egiten da, horregatik metropolearen forua sortu dugu eta espazio horrekin hori konpondu nahi dugu. Eskatu izan zaigu hori egitea, orden bat egitea, koordinazio bat egotea, tokiko politietan, gure metropolean, guk hainbat herrietan lan egiten dugu eta ezin da gertatu ezberdintasun horiek egotea. Ze horrela ezin da lan egin. Hori da gure egiteko bat, halako egoerei aurre egitea, badaude etorkinak, badaude hirira etortzen diren pertsonak eta haiek nomadak izaten dira denboraldi batez, asentamendu finko bat lortzen duten arte, eta hori gertatzen da normalean aurrekin txikiekin datoz, eskolearizatu behar dituzte eta herri batetik bestera joan behar dute euren egoera delako eta hor koordinazio lan bat behar dugu, noski, gure espazioetan. Eta gero etxe bizitzaren arloa aipatuz, hor badago baita etxe bizitza inklusiboaren metropolean, han irizpide batzuk estandarizatu nahi ditugu. Baita eskaintzaren eta demandak orekatzeko, gure muga administratiboak erabili ditzakegu arazoei aurre egiteko eta politika hauek garatu ahal izateko. Jendeak esaten du politika horiek nahi dituela, baina gero Badalonan adibidez ikusi genuen etorkinak bota nahi zituztela kasu batzuetan. Bai, Katia? Bai, lehenik eta behin esango nuke zailtasunak daudela, iritzi negatiboak daudela etxe bizitza sozialei buruz, eta hori gertatzen da auzo edo gune aberatsenetan. Auzo txikietan etxe bizitza sozialak hobeto jasoak egongo dira Biarritzen baino, edo hobeto ikusiak izango dira. Baina, operazio sozial horiek errefusatu nahi izatearekin, hiriaren aldaketa gerta daiteke, gero eta zailtasun gehiago dago aldaketa horiek egiteko, eraldatzeko eta hirien evoluzio hori bermatzeko. Dentsifikazio bat bizitzen ari gara,
hiriak gero eta handiagoak dira, eta horrek zer eragiten du? Talka bat garatzea hiritarren artean, kasu askotan, eta nik horregatik elkarrizketetan sinesten dut, akordioetan, agian, bai, hiri handietan ez dago inbeste etorkinen fluxua, baina, egon daitezke baita, gertatzen dira, etor daiteke ama bat etorkina bere alaba edo semearekin. Eta 50% baino gehiago familia, guraso bakarreko familiak dira. Guraso bakarreko familiak gure hirietara etortzen dira, eta, bai, badituzte euren egoerak, pertsona nagusiek badute erretiroa minimo bat, jasotzen dute, diru kantitate bat, eta lan hori egin behar da, prestakuntza lan bat egin behar da politika publikoaren arlotik, eta proiektu horiek gauzatu egin behar ditugu, pausoz pauso, eta hori asko kostatzen da, batzutan kostu ekonomiko handia da, baina onarpen hori bermatzea ahalbidetzen digu. Eta horrela, etorkin horiek onartuak izango dira eta integratuagoak egongo dira gure espazioetan, gure hirietan. Hala ere, esan behar dut Frantzian badagoela lege bat hiri errenovazioa deitzen dena, eta hor aipatzen da 25% etxebizitza soziala egon behar dela, hiri batzuetan 6% baino ez dago, beraz lan handi egin behar dute, eta hiri batzuk, hiri horiek asko eraiki behar dute, oraindik. Batzuetan hiri txikiak dira, eta ez zuten gizarte zerbitzuen laguntzarik familiaiei laguntzeko, eta gainera laguntza hori oso beharrezkoa da, ez dute bakarrik etxebizitza bat behar, baizik eta laguntza bat prozesu osoan zehar. Beraz, hau eraiki nahi dugu, eraldaketa hori gauzatu nahi dugu, zerbitzu sozialak bermatu nahi ditugu, familia etorkinei laguntzeko prozesu horretan, eta eraldaketa horiek kontuan hartu beharrekoak dira. Ez da soilik etxe bizitza eraikitzea, baizik eta prozesu horretan zehar laguntzea. Si alguien del público quiere hacer una pregunta express a alguno de los ponentes. Express. Y si nos castigan los moderadores, que son los que mandan, pues nos levantamos y nos vamos. Sí, no en el coffee break. Sí, encantado. Salir, por favor, por aquí. Eskerrik asko de los Toyos, jaunei. Je vous, Katia Emegan, Madame Emegan, je vous remercie. Intervención. Me quedo flipando, ¿eh? También francés, ¿eh? Un petit peu, oui. Un petit peu, oui. Flipatu dut egia esan. Eskerrik asko, zuen eztabaidaren aberastasunagatik, eskerrik asko guztioi. Hartzeko eta denok ere badugu lana horretan. ¿Estáis bien? Menos mal. Bai, gutxi geratzen da, coffee breakerako, badirudi ingles asko dakidala, baina ez. Goazen orain mai ingurura, gure hurrengo mai ingurua, Euskadiko toki garapeneko proiektui buruzkoa da, eta moderatzailea Arantxa Martínez Tobalina izango da. Eusko Jaurlaritzaren enpleguko zuzendaria. Txalo bero bat, mesedez? Izango dituzte izpide hurrengo minutuetan. Ekonomia lan eta enplegu sailak bultzatutako plan hauek, arrakasta ari dira izaten gizarteratzean eta laneratzean. Lehen eskutik ezagutuko ditugu plan horiek. Horretarako, hemen dugu ja Arantxa Martínez, eta beraren esku utziko dugu oraingo mahai ingurua aurkeztea. Ya sabes, todo tuyo, Arantxa, y si nos ves aparecer... Zurea da hitza, Arantxa, eta hemendik agertzen bagara izango da denboraz gaizki zoazelako, bale? Ikusten dut denbora murriztu didatela, orduan saiatuko naiz azkarrago joaten. Mikrofonoak prestatzen dituzten biartean, pizka bat testu ingurua jarri nahi dut, eta
Mahai honi deitu diogu Euskadiko toki garapeneko proiektua. Duela urte batzuk onartu genuen enplegu legea Euskadin, lege hori oso anbizioduna da, eta paradigma aldaketa bat planteatzen du eta funtzionamendu ezberdina. Ez soilik instituzio publikoen arlotik, baizik eta baita beste agenteen ikuspuntutik ere, arlo guztietatik. Elementu gakoa da lege honetan, hornidura bat ematen zaiela tokiko erakundei kompetentziak ematea. Eta kompetentzia horiek idatzita egotea inklusioaren arloan, etxebizitzaren arloan, eta garrantzitsuak izan daitezkeen espazio guztietan. Horretarako, legeak instrumentu bat ematen du, eta hori da lan eta tokiko garapen planak. Plan horiek helburu argia daukate. Eta zein da? Kompetentzia horietan oinarrituta, entitate horiei eman zaien kompetentzietan oinarrituta, diagnostiko bat egin ahal izatea eta diagnostiko horretatik abiatuta definitzea zeintzuk izango diren erronkak. Eta zeintzuk izango diren egin behar diren ekintza konkretuak, ekintza horiek ezinbestekoak baitira estrategia horien beharrei erantzuteko. Uste dut hemen daukagula jada gure mahaian, badauzkagula gure hizlariak. Garapen prozesu honetan, aurreko urtean, lehen esperientzia bat izan genuen, pilotu esperientzia bat, eta horretan martxan jarri genuen eredu berri hau. Zaila zen egitea, baina garatu genuen. Proiektu pilotu horren barruan, 11 entitatek hartu dute parte, eta euren borondatez, euren burua aurkeztu dute, nolabait esateko, probak egiteko prozesu honetan. Gaur, 4 entitate ditugu gurekin, 11 horietatik, pilotaje prozesu horretan lan egin dute, oso ondo komplementatzen diren profilak dira, eta erronka partekatuak dituzte. Aurkeztu egingo ditut orain, pizka bat azkar joateko. Fernando Nebreda, Oarsoaldea Garapen Agentziaren zuzendari nagusia da, esperientzia handia dauka tokiko garapeneko estrategietan, eta ikuspuntu argia islatzen du komarkaren ikuspuntutik. Bestalde, Maribis Sarasa Bernat daukagu, Bilbao ekintza epeleko enplegua eta talento arloko atalburua, eta berak badauka ibilbide oso luzea enplegu zerbitzuetan. Bestalde, Gustavo Fernández Billate dugu, Arabako Lautabako kuadrillako presidentea, eta bere ikuspuntua gakoa izango da, ulertu ahal izateko tokiko garapeneko proiektuak, enplegua, inklusioa, dentsitate gutxiagoko esparru edo eremuetan. Eta Carlos García de Andoain Martin ere badugu, Sestaoko udaleko kultura, oroimen historiko enplegu, sustapen ekonomiko eta herritarren partaidetzako zinegotzia, eta Sestaoko egoerari buruz hitz egingo digu. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik, edo parte hartzea erabaki izanagatik, eta hasteko gustatuko litzaidake kontzeptu apur bat argitzea. Hau da, ni egon naiz begiratzen, eta hala da, lurralde inklusibo bat definitzeko hainbat kontzeptu daude, baina gustatuko litzaidake zuek azaltzea zein den zuen ikuspegia. Zer da lurralde inklusibo bat zuen gunetatik abiatuta? Irutzen bazaizue, zurekin hasiko gara, Carlos. Izan labur, mesedez, nahiko azkar egin, ez dugulako denbora askorik ere. Bai, mikrofonoa dabil, ez da, ondo entzuten da. Egun noen guztioi, ni Sestaotik nator. Eta zer izan? Sestao abia puntua edo erdigunea izan da, industria garapenarena, metalurgia batez ere, baita itsasgintzarena ere, eta energiaren krisiarekin
eta industriak behera egin ahala, desindustrializazioa ere pasa zen, eta guzti horrek noski eragina du lurraldean. Eta noski lurraldeak, infraeraikuntza edo etxe bizitzak sortzen ditu, geto prozesuak sortzen dira, kutsadura sortzen du, bizikalitatea jaitsi egiten da, segregazio sozialare gertatzen da, eta aurreko mailarekin lotzearren duela 20 urte, batez ere tresna jakin bati esker, Sestao berriri esker, rehabilitazio prozesu bati ekin genion hiri mailan edo herri mailan. Eta bertan parte hartzen du Sostaoko udalak eta baita Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak. Eta prozesu horretan ekintza asko egin behar izan ditugu. Aipatu dira goizean zehar, adibidez, berriro kokatzeko prozesu konplexuak egon dira, etxebizitzak botatzekoak ere bai, etxebizitzak eraikitzekoa, rehabilitazio prozesuak, komunitate sarea sortzekoa ere bai, familiei akonpainamendua ematea edo lagun egitea, esan bezala prozesu oso zabala izan da. Eta zentzu horretan, galdera aipatu duzu, zer da lurralde inklusiboa. Niri gustatzen zait esatea lurralde inkluyente edo inkluitzen duen lurraldea dela. Ez da, azken finean, baztertze logikak sortzen direnean, oso indartsuak direnean, bai, egia da, saia gaitezkela egoera horiek minimizatzen, baina erronka handiena da ditugun tresna guztiak baliatzea eta bazterketa hori erabat etetea eta prozesu horiei beste aukera bat ematea edo beste zerbaitekin ordezkatzea. Sestaon, gure irrealitatea dualitatearena da, goiko Sestao eta beheko Sestao. Baina egia da, hiri ikuspuntutik, inbertsio bat egin dugula, hau da, hobe esan da, gure tendentziak inklusibitatea jarraitzen duela. Eta gure gaur egongo erronka da, promozio ekonomikotik abiatuta eta enplegutik abiatuta, hain zuzen ere, egoerari buelta eman diezaiokegula edo egoera alda dezakegula. Baina gero hitz egin gut honi buruz. Bai, apur bat aurreratu zara. Gustavo, zure daitza. Zer da lurralde inklusiboaren asunto hori? Entzuten da ondo, ezken nik ez daukat, bai. Bueno, Arantxa cuando ha hecho la presentación se ha olvidado de una cosa. Arantxak aurkezpena egin duenean, ahaztu zaio kontu bat aipatzea, ez diodalako aipatu, ezin zuen jakin. Ni 4 anairen artean gazteena naiz, 3 anai zarrenek, elizan, edo, apaizekin ikasi zuten, apaiz eskolan, eta nik eskola publikoan. Eta nire anaiei abizenez deitzen zitzaieten. Bilate dugu bigarren abizena, eta bilatetarrak esaten zeguten, Fernandez asko dagoelako noski. Niri beti Gustavo deitzen zidaten, izaneko berezia delako, eta etzen beharrezkoa abizenez deitzea, izan horrekin erabat identifikatuta nengoelako. Eta niri inbidia apur bat eman dit, nire nahiei bilate deitzea, eta niri ezakit apaiz eskolan horrela funtzionatzen ote zuten, zergatik, ez dakit, baina inbidia ematen zidan, iruditzen zitzaidelako klan baten parte zirela. Hau da, talde baten parte zirela. Edo are gehiago eskualde baten edo lurralde baten parte. Eta horrek gogorarazi dit, zure galdera, esperientzia pilotuari aipatu zenutenean, hau da, enplegu plan bat sortzea, baita garapenerako, toki garapenerako abizen hori, ez da, agian nik sentitutako falta horregatik hori izan zen, toki garapeneko kontzeptu hori izan zen gehien motibatu ninduena. Iruditzen zitzaielako, ordura arte ezagutzen genuen paradigma hauste zuela. Enplegu plana ezagutzen genuen, baina toki garapeneko kontzeptu horrek motivazioa sartzen zidan. Izan ere nik sekulako esperantza eta konfiantza dut gure eskualdean, iruditzen zait hori dela ekintzarako maila baxuena, zelula bizitzarako maila baxuena den bezala. Iruditzen zait eskualdean edo lurraldean politika garatzeko puntu baxuena eskualdea dela. Turismoari buruz ari gara, ekonomiari buruz edo enpleguari buruz. Eta hori motivazio handia izan zen niretzat. Eta lurralde horretan,
esperientzia sortzen hasi ginenean, implikazio handia izan dute gizarte zerbitzuek eta hirugarren sektoreko agenteek. Izan ere, bazterketaren munduan aritzen dira, enplegua bilatzen laguntzen dute, eta horrek erabat aldatu du esperientzia hau. Beraz, bere garaian, toki garapenera hurbiltzeko ekintza sortu genuen, eta orduan erabaki genuen ez genuela aurrera egingo, pertsona edo kolektibo batzuk kanpoan geratuz gero. Eta hori izan da plan honen leitmotiva edo lurralde inklusio bat sortzeko modua. Hada, pertsona horiek datuen arabera beti geratzen ziren bazter utzita eta hau ezin zen horrela izan. Plan honen baitan egon behar zuten. Eta hori izan zen gure leitmotiva eta hori da plan honek islatzen duena. Eta hain zuzen ere printzipio hori betetzen dugu, inor ez dadin atzean geratu. Zoragarri. Eta Bilboren kasuan, hiri handi baten kasuan, zein da egoera, Maribi? Bueno, nik turismo inklusiboa ez dut gehiegi ezagutzen, naiz teorikoa, ez naiz ausartuko gehiegi garatzera, baina guk uste dugu, inklusioa ez dela esku hartzeko gune edo arlo zehatz bat. Hau da, hiri bat garatzeko politika guztien baitan egon behar duela inklusioak. Eta kasu honetan, ekonomia garapenari edo enpleguari lotuta, ez da nahikoa enplegua sortzea edo jarduera ekonomikoa erakartzea. Galdera, benetan, zera da, nor ari da parte hartzen garapen ekonomiko horretan eta nor geratzen da kanpoan, hori da garrantzitsuena. Beraz, horregatik uste dugu, inklusioak zeharkako gai izan behar duela, politika publiko guztietan egon behar duela hiri baten kasuan, kasu honetan Bilboren kasuan, hezkuntzan, etxebizitzan eta beste hainbat arlotan. Eta bizkor egingo dut, baina lau datu emango nituzke, emaniko nituzke. Egin dugun diagnostiko sozioekonomiko batean aurkitu ditugu, eta apur bat begiratu ditut. Bilbon, 21.000 pertsona daude langabezian, eta horrek esan nahi du, 6,3ko langabezia tasa dugu, lanik urteak daramatzat lanean hemen, eta hau da nik ezagutu dudan zenbaki edo zifra baxuena. Baina noski, haratago joan behar dugu, jakin behar dugu 6,3 horren ezaugarriak zeintzuk dire. Por bat, zehaztu behar dugu, horrek esaten du, langabe horien artean 60% emakumeak direla. Eta 55 urtetik goragoko pertsonak direla, 57,7 inguru horretan. Honek esan nahi du, langabezian dauden pertsonak, iraupen luzeko pertsonak edo emakumeak direla, 54%an. Bestalde, Bilboko batez bestekoak gora egiten du, eta Bilbon egia da kopuru handi batean kanpoko jatorriko pertsonak daudela, atzerritarrak direla, nahiko zifra handia da, eta agian, egia da beste kide batzuen kasuetan, datu hau ez partekatzen, Bilboren baitan, Bilbo txiki asko daude, 3 distritu daude, Ibaiondo, Rekalde eta Begoña, eta hor, langabezian dauden pertsonen 50% dago. Adibidez, Hautserkoagan, 60%, esan bezala, iraupen luzeko pertsonak dira, langabezian iraupen luzean daude. Horregatik, uste dugu, datu hauekin, inklusioa ez dela aukera bat, baizik eta egiturazko arazoa dela, lehen hasieran esan bezala, eta era koordinatuan eman behar digula emaitza bat. Gainera, ulertzen dugu, lurralde inklusibo batek gai izan behar duela enplegua sortzeko, eta pertsona guztiek aukera izan behar dutela, haien abia puntua edo zein izan da ere, sarbidea izateko enplegu horietara, kalitatezko enpleguetara, eta benetan aukera berdintasunean. Eskerrik asko, Maribi. Fernando, zein da zure bertsioa, zure ere eskualde mailakoa da, zabalagoa da, baina oso desberdina Gustaboren ereduarekiko, zein da zuen ikuspegia? Bueno, ez dut uste hain desberdina denik. Egia da, Oarsoaldea, Pasaia, Errenteria, Lezo, Oiartzun herriak hartzen dituen gunea dela, Donostiako metropoligunetik ondoan dago.
Eta egia da inklusioak politika publiko guztiak oinarritzen dituela, ardazten dituela. Gainera, badakizu errenteriako kasuan, sari bat eman zaiola Europar Batasunaren mailan, eta inklusio eta aniztasun sariak eman zaizkiola. Beraz, gure eskualdearekiko kontzeptu hau funtsezkoa da. Politika guztiak ardazten dituelako. Oraingoan edo gaurkoan gustatuko litzaidake azaltzea nola ulertu dugun inklusioa edo zer eragin duen enplegu eta toki garapeneko proiektuan. Izan ere, hau da gaurko mahai inguruaren gaia. Eta 3 alderdi gustatuko litzaidake aipatzea. Saiatu garelako alderdi hauek zehazten inklusioa lantzeko. Alde batetik, enplegu planaren kasuan, aukera berdintasuna sustatu behar dugu. Gure eskualdean, edo gure lurraldean, argi dago, pertsonok ez ditugu beti aukera berak dela jaiotzagatik, edo beste edozein egoeragatik. Eta enplegu planak tresna bat izan behar du, egoera hau konpontzen saiatzeko, eta aukerak emateko, edo zer delagatik, aukera horiek izan ez dituzten pertsona horiei. Eta noski, arreta jarri behar dugu enpleguari lotutako alderdietan. Eta baita gizarteratzean ere, baina bereziki enpleguan. Bigarren puntua zera da. Gure eskualdean, oarsoaldean, aniztasuna elementu oso garrantzitsua da. Euskadiko beste hainbat gunetan bezala, gure eskualdean, pasaren mendeko 50-60 hamarkadan, pertsona ugari etorri ziren, garai hartan beste toki batzuetatik, Espainiako beste toki batzuetatik, eta pixkanaka han egokitu ziren, baina noski honek esan nahi du edo eragin zuen, hainbat ikuspegi topatu zirela, hainbat kultura, hainbat hizkuntza, eta ber. Eta hori izan zen lehen prozesua. Eta orain 20. mendean beste prozesu bat izan dugu. Ez da, kanpoko, beste herrialde batzutako, beste kultura batzutako pertsonak etorri dira. Eta gure kasuan, biztan lehen 6% da datua. 6% Europar Batasunetik kanpoko pertsonak dira. Honek esan nahi du, aniztasuna oso argia dela, hainbat eskalatan, hainbat unetan, eta, bere ondorioak utzi dituela, bere sedimentuak utzi dituela. Plan honen baitan, aniztasuna ulertzen da, erronka badela, noski, baina batez ere aberasgarria dela eta aukera badela. Eta elementu hori gakoa da, hain zuzen ere, inklusioa lortzeko. Eta azken puntu bat aipatu nahi dut. Inklusioa gobernantzaren ikuspegitik, planaren baitako gobernantzaren ikuspegitik. Hau da, inklusioak esan nahi du, pertsona guztiak integratu behar ditugula, jente guztiak integratu behar ditugula, bereziki inklusioaren arloan zerikusia duten horiekin. Eta horretan tematu gara, eta gero aukerarik izan ez gero apur bat zehaztuko nuke, baina hori izan da apur bat gure ereduaren gakoa. Oso ondo, beraz, ikus dezakegu errealitate desberdinetatik abiatuta, azken finean helburua bera dela. Hau da, inorrez geratzea atzean edo kanpoan, inolako espaziotan, eta pertsona guztiak hartatu alizatea haien premian arabera. Hain zuzen ere, bizi proiektu bat garatu alizateko. Esango nuke hori dela azken helburua. Egin dezagun aurrera, plan hauekin. Planek lehenengo fase bat dute, diagnostiko fasean. Izan ere, arazo hauek landu alizateko lehendabizi identifikatu behar ditugu zeintzuk diren arrakalak, oztopoak, edo desberdintasunak. Hain zuzen ere, lurralde horietara, lurralde inklusiboetara gerturatu nahi badugu. Zer arrakala, zer desberdintasun ikusten dituzuen, zuen planaren baitan, eta beste gai batekin lotuko dut. Hau, apur bat ordena aldatuko dut. Zer neurri, zuen planean dauden neurri horietatik zein da garrantzitsuena desberdintasun horiek edo arrakala horiek murrizteko. Badakit, izan ere zuen planak irakurri ditut, eta proiektu ugari dituzuela ikusi dut, izugarriak dira, baina gustatuko litzaidake baten bat aipatzea, zer arrakala ikusten dituzuen. Ez dakit, has gaitezen zurekin, Fernando, zuk amaitu duzu, orain hasi egingo zara. Oso ondo.
hainbat arrakala daude, guri garrantzitsunak iruditzen zaizkigunak, beti ere, Oarso aldean, Gipuzkoan. Gipuzkoan kualifikazio eta prestakuntza maila altuak ditugu. Gure mailak ere orokorrean, gure biztanleriak inguruan dugun eskualdea baino baxuagoak ditugu. Espainiarekiko ez litzateke hain nabarmena izango, baina Gipuzkoaren aldean bai, apur bat jaitsi egiten dira datu horiek. Eta hau oso garrantzitsua da, gero enplegu aukeretan islatzen delako. Gure kasuan, egia da, langabezia edo arrakaletan batez ere emakumeak direla nagusi. Ez hainbeste langabezian, apur bat bai, baina bereziki enplegu motan nabaritzen da, oda, enplegu partzialean nabaritzen da bereziki. Eta askoz ere gehiago lotzen da emakumearen irudiari, eta baita behin-behineko enpleguari ere edo enplegu ez iraunkorrari. Eta bestalde, aipatu nahiko nuke, 55 urtetik goragoko, eta batez ere 55 urtetik goragoko kolektiboan duen eragina. Izan ere, adintarte horretan, benetako arazoak ditugu, inklusio bideak errazteko. Eta gure ehun ekonomikoari dagokionez, beste alderdi bat, gustatuko litzaidake aipatzea, gure eskualdean, barne produktu gordina, askoz ere altuagoa dela, eskuragarri dagoen errentarekiko. Zer esan nahi du honek? Gure, gailu produktiboa edo gure elementu produktiboak jarduera ekonomiko handia sortzen duela, baina ondori hori ez dela eskualdean gelditzen, izan ere, enpresa asko ditugu eta enpresa horietako asko ez dira eskualdekoak, beraz, aberastasunak ihes egiten digu. Horiek izango lirateke gure eskualdeko arazo handienak. Eta neurriren bat baduzu aipatzeko? Ados, neurri dagokienez, gustatuko litzaidake aipatzea planaren osotasuna. Hau da, plan integral bat, plan oso bat garatu dugu, eta alde batetik zerbitzuak aztertu ditugu, gure garteran dauden zerbitzuak, bestalde aukera izan dugu, programa zehatz batzuk garatzeko, hain zuzen ere bazterketa arriskuan dauden kolektiboentzat, eta bereziki gure eskualdean gakoa da industria munduan dugun insertzio plana. Esango nuke hau dela gure tresna garrantzitsuena, guk lan egiten dugun kolektiboentzat. Aipatzearren beraz enpresa aipatuko nuke, insertzio enpresa. Mari, zure kasuan? Diagnostikoari esker, hainbat erronka identifikatu ditugu hirian, eta horietako bakoitza lotuta dago bere arloari. Lan merkatua, prestakuntza eta ez ditu guztiak aipatuko noski ez dudalako denborarik, baina aipatu nahiko nituzke adibidez zer arrakala topatu ditugun, zer oztopo. Adibidez, enplegurako sarbidean arrakalak edo oztopoak daude, lehen aipatu dut, pertsona batzuek oztopoak dituztela etengabe lanbide bat edo enplegu bat lortzeko. Eta ez soilik enplegua lortzeko, beste adirazle edo beste alai batzuen menpe daudelako. Beraz, hor oztopo handia dago, arrakala handia dago eta hori konpondu behar dugu. Bestalde ikusi dugu, kualifikazioari dagokienez, edo eskumenei dagokienez, Bilbok eta beste lurralde askok etengabe jarraitzen dute eraldatzen, eta batez ere eraldaketa digitalari dagokionez, baita eraldaketa ingurumeneko aldaketari dagokionez. Eta sektore batzuetan ezaugarri berezi batzuk garatzen dira. Horrek esan nahi du, langabezian dauden pertsona batzuek ez dutela aukerarik, ez dutela gaitasunik, gaitasun profesionalik edo pertsonalik, eta horiek derrigorrezkoak edo beharrezkoak dira lan merkaturako. Beraz, hor argi dugu pertsona horiei lagun egin behar diegula, kualifikazio edo birkualifikazio prozesuei esker, ez daitezen garapen ekonomiko horretatik at gelditu. Eta enpleguaren kalitateari dagokionez oztopo handia dugu, kontua ez delako beti kantitatea edo kopurua, izan ere kolektibo batzuen baitan
hor prekaritatea pilatzen da, partzialtasuna eta abar. Eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu. Kasu honetan egia da, belaunaldi aldaketa falta hori ere badugu, eta ikusten dugu zailtasuna handia dugula, pertsona gaztea, kualifikazio baxuko pertsona gazte horiek, sektore horietan txertatzeko. Izan ere, aldaketa eskatzen dute sektore horiek, belaunaldi aldaketa, baina zaila da hori betetzea. Bestalde, 55 urtetik goroko pertsona ditugu, eta nolabait lan merkatutik kanpo geratu dira, eta baliteke alderdi hori jarraituz aukera egokia izatea. Gustatuko litzaidake aipatzea, egia da gure ezaugarria izan litekeela, ezta? Lurralde oztopoa ere badugu. Izan ere, auzoen arabera desberdintasun handia dago, bai demografikoki, bai kualifikazioari dagokionez, alderdi guztietan. Eta noski hau konpondu behar dugu, erantzun bat eman behar diogu. Eta badago beste erronka bat, ez da agian hain lotua merkatuari, baina ikusi behar dugu nola egiten ditugun gauzak. Bilboko ekosistema agentei dagokienez, ekimenei dagokienez oso handia da, ekosistema oso handia da, asko garelako honetan lanean ari garenak, ekintza askorekin, ekimen askorekin, baina baliteke hor esfortzu handia egin behar izatea, gure sistema apur bat zatikatua dagoelako, eta independentea delako, eta esan beharko nuke eraginkortasuna falta zaigula, ez hori lortu behar dugula, eta koordinatzeko tresnak behar ditugula, ez den jartzeko, eta abar. Eta neurriei dagokienez, nik esango nuke inklusioaren maila neurri guztietan agertzen dela, baina apur bat zehazteko Bilboren kasua, guk proiektuak zabalduko ditugu auzoetan edo distrituetan. Nolabait bertan lanean ari diren erakundeek proiektuak egiteko, insertziorako, dela lanean sartzeko, dela auzoko kohesioa bilatzeko, hau da enpleguaz gain. Oso ondo, Gustavo, zure txanda. Beste errealitate batetik. Nik kontatuko dizuet zer gertatu zaidan atzo eta gaur artean, eta zera da. Gobernuarekin bilera pila bat izan ditugu, eta egia da gure administrazioa oso txikia dela, eta beraz gure ekonomia garatzeko maila nahiko txikia da, enpresa bat kontratatu genuen honetarako, eta jarraipen zehatz bat egin dugu, bilerak egin ditugu, telematikoki, aurrez aurre, eta atzo bilera bat izan genuen telematikoki, apur bat gaurko eskuartzeak prestatzeko, eta nik ia ez ditut ezagutzen, edo ez ditun ezagutzen, nire ondoan dauden pertsonak. Esango nuke Fernando, nahiko zaindaria dela, ez da, baliatu du ona zetorrela bere amarekin egoteko, eta beraz ama zaintzeko. Esango nuke Maribi oso arduratsua dela, esan dit izan ere oso urduri zegoela, eta ondo egin nahi zuela, eta horrek esan nahi du kezkatuta dagoela. Eta Carlos iruditzen zait, ez dut gehiegi ezagutzen, baina iruditzen zait bere ezagutza partekatzeko prest dagoela, egia da bileretan elkarrekin egin dugula topo. Zer esan nahi dut honekin? Guk erabiltzen ditugun datuak, kuantitatiboak adibidez, antzeko direla, leku guztietan, egia da salbuespen, baina antzekoak dira. Guretzat interesgarria zera zen, kualitatiboa, alderdi kualitatiboa, eta nik uste dut zuekin hori lortu dugula, hau da, apur bat ezagutu zaituztet, eta hori zen guk egin behar dugun, ez da pertsonak ezagutzea, eta pertsona horrekin lan egiten duten erakundeak ezagutzea, jakiteko nola bizi duten, adibidez langabezia egoera, edo honi lotutako beste alderdiak nola bizi duten jakitea. Eta horrela, jakin dugu adibidez, emakume asko prest daudela zainketak egiteko. Guk pertsona asko ditugu, zainduak izan behar dutenak, izan ere gure ingurunean pertsona, edo adineko pertsona asko dago, eta hizkuntza kontuagatik adibidez, hauek ezin dira bateratu. Eta hau sekulako porrota da. Izan ere, emakumeak prest daude pertsona zaintzeko, baina asko migratzaileak dira. Eta aukera dute gizarteratzeko lanaren bidez, baina ezin dute hori egin. Baina, gu garatutako prozesu honi esker, deskubritu dugu gure eskualdean ingelesa irakasten dela, gaztelania edo euskara irakatsi ordez.
Eta ikusi dugu, enpresek eskatzen dutela erregularizazio prozesuak egitea. Eta administrazioak ez gara gai hori egiteko. Enpresek esaten digute, begira, profil hau behar ditugu. Eta horrelakorik ez badago, beste profil batzuk onartuko genituzke, ezain prestatuak, baina prest egotea, prest egon behar dute. Baina, noski, prestakuntza edo formakuntza oso zaila da. Eta prozesu honi esker lortu dugu hau guztia. Edo ezagutu dugu hau guztia. Eta esango nuke hor daudela oztopoak. Ez gara gai izan, gai izan gara pertsona horiek ezagutzeko datuetatik haratago. Eta regularizazio prozesuan ikusi dugu, emakumeak agertu direla, adinekoak zaintzan ari ziren, eta haien egoera ez dago regularizatuta edo araututa, eta joan dira haiek kontratatzen zituzten pertsonengana ikusteko zer egin behar zen. Eta noski hau pertsonekin egonda bakarrik ezagutu dezakegu, pertsonekin lan eginda eta haiekin dauden agenteekin lan eginda. Bestela ezinezkoa izango litzateke. Eta horiek izan dira erronkak eta oztopoak. Nik uste dut nahiko ondo egin dugula, zuzen ere, gertuko kontaktu hori izan dugulako pertsona horiekin. Eta proiektu nagusiari dagokionez, bi esateko aukera dugula esan duzu, ez da? Bai esan ditzakezu. Ez, bakarra esango dut, berdin du. Nik esan nuke enplegu zentroa izan dela garrantzitsuena. Gure bizipena zera da. Lanbidek espedientekin egiten duela lan, eta enplegu zentroa pertsonekin egiten duela lan. Eta iruditzen zaigu hori dela lan egiteko eredua, pertsonak ezagutu behar ditugu, jakin behar dugu zer eskuragarritasun duten, zer arrisku dakartzan horrek, eta gure kasuan enplegu zentroaren bidez egiten da, oso ondo egiten du lan, eta egia da kexa dugula. Enplegu zentroetan, noski egia da lanbide dela, ez da, ez dugu lanbide aztu, baina urtero sortzen dira, deialdi bat aurkezten da, enpresak joaten aurkezten dira, eta hori amaitzean zentroa itxi egiten da. Eta horrengo deialdia dela arte, enpresak ez dira aurkezten, ezin dute aurkeztu. Eta gure eskualdean, uste dugu, derrigorrezkoa dela enplegu zentroak irekita mantentzea denbora zehar. Eta funtzio administratiboa izateaz gain, enpresei ere aholkularitza hori ematea eta prestakuntza premia horiek detektatzea. Eta bestalde, lana ez da hor geratu behar. Prozesu horien jarraipena egin behar da, kontratazio prozesu pertsona horien jarraipena, ikusteko ea beharrezkoa den beste ekimen batzuk aurrera eramatea, pertsona horiekin lan egitea, ea lortu duten gizarteratzea, enplegua lortzea, eta beraz gure apostua zera da. Gutxienez 4 urterako enplegu zentro bat sortzea, nahikoa zuzkidura izatea, eta alderdi hauek lantzea. Oso ondo. Oso ondo, Carlos, ea ba. Bueno, diagnostikoan argi eta garbi agertu da kronifikatu den arazo bat, ezta? Izan ere, herrietan, langabezia handien duen herria dela. Analisi bat egiten badugu, azken 40 urteetan, arrakala bat egon da. Eta hori identifika dezakegu, Sestaon, langabezia arloa, langabezia maila, Euskadikoa bikoizten duela. Gaur egun 7% inguruan daude Euskadin, eta gu Sestaon 14,2 da gure langabezia tasa. Egia da, evoluzio bat egon dela, momentu batzuetan hobekuntzak, beste batzuetan beherantz joan gara, zikloak egon dira, baina egia da gap paralelo hori egon dela, eta hori 4 hamarkada hauetan gauzatu egin dela. Beraz, guretzat oso garrantzitsua zen, eusko enplegu legeak planteatzen zigun erronka gauzatzea, planifikazio estrategiko bat garatzeko zentzu honetan, eta lehen aipatu dudan prozesuarekin lotuz, errehabilitazio prozesu hori gure herrian, lan egin behar dugula, erronka hori aurre egitea beharrezkoa zela, eta horretan gaude, lan hori garatzen ari gara, eta gaur egunia 2000 pertsona daude, langabezia egoeran, eta horietatik 792
errenta bat jasotzen dute. Diru sarrera bat daukate, eta hor harreman sendo bat dago, ezta. Izan ere, saiatu behar gara pertsona horiei laguntzen, eta zaurgarritasun edo dependentzia egoeran dauden pertsonei, egoera horretatik irteten laguntzen. Gaur egun, 574 pertsona daude, adin ertaineko emakumeak dira, 35 eta 55 urte bitartean dituzte, eta lan esperientzia izan dute. 377 pertsona daude epe luzeko langabezian, eta esan behar da gehienak 50 urteko pertsonak edo gehiagokoak direla, eta azkenik 279 pertsona daude 35 urte gutxiagokoak, eta horiek hangoak dira eta baita migratzaileak. Genero arrakala bat dago, genero arrakala garrantzitsua, formakuntza arrakala bat ere badago, izan ere, langabezian dauden ehuneko 70ak ez dauka unibertsitate formakuntzarik eta ez dauka lan arloan formakuntzarik. 12 puntu ditugu ikerketa primarioetan, Bilbo handian baino, eta 11 puntu gutxiago ditugu unibertsitate tituluei dagokienez. 7tik bat dira unibertsitate ikasleak, eta Bilbon ordea 4 pertsonetatik pertsona bat joaten da unibertsitatera. Nazionalitate arrakala bat ere badago, 18%, ia 20% langabezian daudenetatik etorkinak dira. Proiektua planteatzerako orduan, gure 4 helburuetariko bat da inklusioarena, lan inklusioarena alegia. Badaude proiektu asko, kontratazio publikoarekin lotuta, politika sozialekin lotuta, badaude etxe testu inguruan planteatutako proiektuak, Gustabok aipatu duen bezala, baina nik nahiko nukeena da errefortzu bat planteatzea plangintza publiko horietan, formakuntzari dagokionez, zeharkako almenei dagokionez, laguntzari dagokionez, orientazioari dagokionez, horrela, lan egin ahal izango digu, ez soilik soldata bat jasotzeko pertsona horiek, baizik eta zaurgarritasun egoerak daudenean, egoera hori sendotzeko, egoera hori konpontzeko, eta subjektuaren bizikalitatea hobetzeko. Eta horrela inklusioa sustatu egingo da. Nire ustez proiektu garrantzitsuena da ikasleen eskola. Altos Hornos Bizkaian zegoen, gaur egun zaharberritzen ari garen eraikin batean dago, 6.000 metro karratu baino gehiagokoa, eta Somorrostroko ikasle eskola eredutxat hartuta, ArcelorMittal edo Sidenor, edo Ingetim, edo Aiseawin, bezalako enpresekin elkarlanean ari gara. Enpresa horietan badago formakuntza prozesuak oso espezifikoak garatzeko disposizio bat. Eta enpresek daukaten beharrei egokituta. 6 hilabeteko formakuntza prozesuak dira, eta horien bidez lan industrialera ateak ireki aldira. Erreleboak egon daitezke, belaunaldiai dagokienez, eta migratzaileak hor barruan sar ditzakegu. Gaur egun ez dago euren mugan industrian sartzea, baita emakumeak ere. Izan ere, industria enplegua oso maskulinizatuta dagoen sektorea da, eta apustu sendoa dago emakumeek ere honetan parte hartzeko, honetan pausoak emateko, berdintasun abiapuntutik abiatuta, enpleguaren arloan. Lan egiten ari gara proiektu honetan, esperientzia bat egon da Aiseawinekin, eta horrek markatzen digu diputazioarekin, Bizkaiako diputazio foru aldundiarekin elkarlanean aurrekari bat, ezta? Hori da beraz, daukagun hau proiektua aurretik, eta Eusko Jaurlaritzatik ere laguntza izatea espero dugu. Saiatuko gara, bai noski, niri dagokidanez behintzat, bai, saiatuko gara.
nik eskerrak eman nahi dizkizuet lauroi, uste dut eman dizkigu zuen diagnostikoak oso zehatzak eta onak direla, denok ditugu erronka komunak. Están muy bien definidos. Eta oso ondo definituta daude. Zuek emandako neurri guztiak oso zehatzak eta oso ondo orientatuta daude, zuen helburuetarako, eta mundu guztia animatu nahi dut, plan horiek publikoak egin aldiren unean, plan horiek ikusteko, analizatzeko, izan ere aldaketa garrantzitsua suposatzen dute gure funtzionamenduan, modu edo ezberdin batean, ezta? Bukatzea nahiko nuke, 7 minutu ditugu, oso eraginkorrak izan behar dugu denbora honetan, badago tratatu nahi dugun gai bat. Inklusioa zerikusia dauka politiken diseinuarekin, eta horretarako nik uste dut gobernantza elementu gakoa dela, funtsezkoa. Jakin nahiko nuke nola antolatzen ari zareten elkarlan hori eta nola bermatzen duzuen zaurgarritasun edo zailtasun gehiago dituzten kolektibo horiek barneratzeko, bai arlo sozialean, bai lan arloan, haiek ere nolabait parte hartzeko prozesu honetan. Oso labur, bai, bestela bronka botako digute. Orduan, zurekin hasiko gara, Gustavo. Bai, presio asko, denborari dagokionez, hemen badaukagu, ez duzu ikusten publikoan, baina hemen badaukagu erloju bat, azterketak zuzentzen genien zizkigutinean bezala. Gobernantza ereduari dagokionez, gure enpresak, kontratatu genuen enpresak proposamen bat egin zuen, eta nik nire jakintxarlora bideratu nahi dut hori. Ekosistemei buruz hitz egiten dugu, ekosistema batean, hainbat esparru uztartzen dira, 4 ekosistema ezberdin daude, bata arlo soziala, bestea enpresa arloa, bestea formakuntza arloa, eta bestea parte hartzea enpresetan. Korredore ekologikoak dira, egin artean komunikatuak egoteko, ekosistema zentral batean, eta hor koordinazio figura bat egongo da, gainbegiratze figura bat, eta hor zaintza figura bat ere egon behar da. Hau da, talde horietan lan egiten duten pertsonetin, kuadrillak deitzen dizkietnik, erosoago sentiarazten nauen terminoa delako, haiek gustura sentitu behar dira, eta modu positiboan lan egiten jarraitu behar dute. Primeran, Maribi? Gure aldetik esfortzu handia jarri dugu gobernantza ereduan, uste dugu gakoa dela guretzat, ez soilik planaren barruan, baizik eta gobernuaren arlotik ere, uste dugu dena oso ondo lotuta eta finkatuta egon behar dira, errakalarik ez egoteko, eta erabaki dugu hainbat maila egotea, enplegu eta garapen sozialeko maila estrategiko bat egotea nahi dugu, gero izango genuke grupo edo talde eragilea, hori instrumentalagoa da, eta gero 3. maila bat egongo litzateke lan taldeena alegia. Haietan, talde guztietan, entitate ezberdinek hartzen dute parte, eta haiek zailtasun gehiago dituzten pertsonentzat lan egiten dute. Helburuaren arabera lan hori egokitzen da, espazio horretan, baina hala egiten da. Azpimarratu nahiko genuke Bilbok 2 inklusio mahai dituela. Bilbo Zaharrekoa eta Otxarkoagakoa. Hor baditugu ordezkatuta, ez soilik lan egiten duten eta pertsona horiekin dauden eta kolektibo horiekin dauden pertsonak baizik eta baita sistema guztiak ere, parte hartzen duten sistema guztiak, eta nik lehenago aipatutakoa itzuliz. Uste dugu oso garrantzitsua dela pertsonen dimentsio osoa barneratzea, eta inklusio mahai horietan ordezkatuta daude sistema guztiak, hezkuntza, osasuna eta bar. Gustatuko litzaiguke, edo, gustatuko litzaigukeen, inklusio gehiago egotea, bide luzea daukagu oraindik jorratzeko, eta guk 8 helburu estrategiko definitu ditugu planean, eta azkenekoa zeharkakoa da beste 7ekin, eta hori gobernantza da, zuzen ere. Fernando, oso azkar, mesedez. Gure kasuan, eta iatzai denborarik geratzen, beraz, oso labur, gobernantza eredu oso osatuta dago, komertzioa, industria dago, baina, inklusori dagokionez, zerbitzuak egon behar dira,
indar hori sustatzeko. Gipuzkoan gobernantza eredu bat dago, oso ondo errotuta duela ja urte batzuk. Eta hori inklusio mailetan dago oinarrituta. Inklusio mailetan agente publiko eta pribatu guztiek hartzen dute parte. 26 agente daude, konkretuki. Udaletxeen zerbitzu sozialak daude, lanbideko bulegoak ere ordezkatuta daude. Eta alde pribatutik, 3. sektoreko entitate guztiak daude, ez ditut denak aipatuko asko direlako. Baita enplegu zentroak ere, eta hainbat eskualdean dauden hainbat enpresa ere, gurekin elkarlanean ari direnak, eta guretzat garrantzitsuena da lan hori egin ahal izan dugula, eta eredu hori sendotu ahal izan dugula, funtzionatu du eta funtzionatzen jarraitzen nahi dugu, gakoa delako guretzat, ezinbestekoa delako guretzat, eta proposenak hortik abiatuta eraiki direlako. Ez dugu orain sortu, baizik eta hortik abiatu direlako gure proposamenak. Carlos, oso denbora gutxi duzu. Bai, gure garapen plana, enplegu plana da, Sestaon. Ez da udaletxeko plana. Hor lan egiten dugu, baina horretarako 4 saioetan zehar 3. sektoreko entitatekin lan egin dugu, Sestaon, sekretario hijitoen integrazioa eta bar, hainbat erakundek parte hartu dute, Somorrostrorekin ere harremanetan aritu gara, eta hor badago lan prozesu oso bat, mahai bat eratzeko, eta inklusio eta enplegu mahai bat sortzeko. Aktore nagusiak enpresak dira industriaren sektorean, baditugu Ibaiko herriberan, baita zerbitzu eta logistika enpresak daude, Atzeko partean, Sestauko hegoaldean. Hor, elkarlan soziala eta enpresaena sortzen ari gara, zertarako? Udaletxetik haiei esateko interesatzen zaiguna lehiakortasuna dela, eta enpresek egiten duten aportazioa herriari. Ez soilik nork irabazten duen kaikuaren babesa, eta hor istiluren bat egotea, tximenea, altuera, hor non egon behar den hori, tximenea eta logistika hori, ez dugu hori eztabaida mota horiek nahi. Elkarlan sendo bat nahi dugu enpresa guztien artean. Eta 36 segundo geratzen zaizkit, itxi behar dut, baina Sestaon lan egiten duten 96ak Bilbo handian lan egiten dute, Bilboko zonalde metropolitanoan. Beraz, langabezian dauden pertsona gehienek Bilbo handian lan egin dezakete gehien bat. Pizka batzut zoilik, Sestaon. Izan ere, behar dugu udaletxetik eta diputaziotik hori bultzatzea. Diputazioak dauka ahalmen gehiago, Bilbo handia ordezkatzeko. Orduan, hor elkarlan sendo bat behar dugu, primeran. Oso ondo denbora aldetik, oso zehatz. Primeran. Oso garrantzitsua da gobernantziaren kontua, bai, ez da soilik zer egiten dugun, baizik eta nola egiten dugun eta norekin egiten dugun, gakoa da, noski. Amaierara iritsi gara, oso argi geratu zait, lurralde inklusiboetara jotzeko, arrakala horiek identifikatu behar ditugula, hurbiltasunetik, gobernantza ereduak sendotu behar ditugula, partaidetza ezinbestekoa dela, eta uste dut hau helburu nagusia dela, eta enplegu legeak helburu hori zuela zehazki. Gauza horiek definitzea, enplegu planak garatzea, gauzatzea, eta plan horien protagonistak zuek zarete, hemen dauden pertsona guztiak dira, eta aktore guztiek hartzen dute parte eta denak dira protagonistak. Eskerrik asko, eta zuen partaidetza eta bertaratza eskertzen dizuet. Eskerrik asko, Arantxa, zoragarria izan da zuen denboraren kudeaketa. Eta eskerrik asko noski denoi. Bestela, ez da bidezkoa. Talde lana izan da noski. Beti oso aberasgarria da esperientzia anitzak entzutea eta esperientzia inurbilak entzutea. Orain, coffee break izango dugu.
baina lehen jarraibide batzuk. Izango ditugula, 3 gela izango dituzue aukeran, aurrez jakinarazi zaizkizuenak. Lehenengo saioa bizikidetza, kohesioa eta segurtasuna Barandiaran aretoan izango da. 2. saioa, enplegua eta hurbileko merkataritza, Green Capital aretoan, eta 3. saioa, etxebizitza politikena, hemen Maria de Maeztu auditorian bertan izango da. Exacto, yo ahora lo voy a un poco traducir. Vale. 3 sesiones Eta 3 saio paralelo egongo dira, zuen intereseko saioetan. Lehenengoa, elkarbidetza, Barandiaran aretoan, 2. jarduera komertziala eta ekonomikoa, Green Capital aretoan, eta 3. kohesio soziala eta etxebizitza aretoanetan bertan. Hemen ikusiko gara 12etan, 12:30, eta orain, bai, coffee break. Gero arte.
eta bueno, berak lan egin du etxe bizitzaren eskubidea sektore sozialetik, publikotik eta pribatutik. Fundazioak zuzendu izan ditu, estatuko fundazio garrantzitsuak, Kataluniako Generalitatean lan egin du, eta gaur egun politika sozialen arloan lan egiten du Katalunian. Eta hor, bizitza sozialeko promotoreak hartzen dira barne. Leire Álvarez de Ulate daukagu baita, Alokabideko gizarte laguntzako zuzendaria, eta berak ibilbide luzea dauka urte askotan zehar lan egin izan du zaintzaren sektorean, pertsonen zaintzan, gerente izan zen izatean, baita ekonomia solidarioko sarean parte hartu zuen, eta ikuspegi garrantzitsua eta polita eskainiko digu. Eta azkenik Pol Ortega daukagu, bera Lasti Fundaziako zuzendaria da, eta etxe bizitza eskuragarria sustatzen lan egiten du. Eta zuen proiektuen definizioan, esaten da, inbertsio filantropikoa dela etxe bizitza, gero azalduko digu beto. Eta berak ibilbide luzea dauka kooperazioaren arloan, Euskadiko etxe bizitzaren arloaren zuzendaria da, eta bueno, ez naiz gehiago luzateko, eta orain Javierri emango diotitza. Nahi duzunean, Javier. Bai? Bai, hori da, orain bai. Eta ulertzen dut, kapasa izango naizela, aurkezpena ikusteko, ez da, naiz eta pertsona nagusiok arazoak ditugun ikusmerari dagokionez. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik, privilegioa da, luxua da hemen egotea, hauniretxea da, arrazoi askorengatik, urteak eman nituen Eusko Jaurlaritzan lanean, eta urteak eman nituen Gasteizen bizitzen, beraz oso harrera beroa izan dut hemen, eta plazera da zuekin hemen egotea gaur. Saiatuko naiz alik eta laburren hitz egiten, eta hori da itxaldiak hasteko modurik txarrena, baina bueno, denbora errespetatu nahi dut, gero galderak zuek egiteko, gauza batzuk oso askardoaz, baina bueno, ari koherente bat mantentzen saiatuko naiz parte interesgarriarekin debatearena hain zuzen ere, eta gauza batzuk utzi zuei ere espazio emateko. Lehenengo flasha, ezta? Etxe bizitzarena arazoa da leku askotan, bakoitzak arazoa lehen pertsonan bizitzen du, eta pentsatzen dugu gure tokian dela gaizki dagoen lekua, baina bueno, leku askotan dago gaizki, arazo oso orokortua da, eta oraintxe bertan Europako Komisioari asko kezkatzen dio, komisario berria dago materia honetan izan ere. Gero metafora bat erabiltzen dut, ea erabilgarria den, espero dut baietz. Lekuetan euria egiten du, Euskadin eta Navarran, beste leku askotan baina askoz gehiago, ezta? Metafora bat egingo dugu. Euri hori, etxe bizitza eskuragarria da. Urarekin bi gauza egin ditzakegu. Egon daiteke ur jarioa, egon daitezke galerak, edo egon daitezke iesak, edo egon daiteke uraren kudeaketa bat, eta, bueno, eskuragarritasunean ardezakegun erabakia da, zingirak sortzea, nolabait, ezta? Eta horretarako gakoa da hemen Euskadin oso garrantzitsua den gai bat, duela urte askotik, baina estatuan oraindik lan asko dago egiteke. Eta hori da, etxe bizitza zainduak ez direla kalifikatzen, laguntza publikoekin, pribatuekin, garestienak, merkeenak, bat ere ez dira babesten. Nahi dugu azpiegitura bat izatea, nahi dugu hori baltsatu, eta etxe bizitzak epe luzera eraginkorrak izatea, urrengo belaunaldientzat. Babestuak izatea ez du izan nahi denak publikoak edo denak sozialak izatea edo denak alokairuzkoak izatea, baina egia da parte bat ala izan behar dela. Hemen 2003tik sortu zen debatea da, Katalunian 19, Nafarroan 22, legalki aprobatua, Balear Uherteetan, baina gero aldaketa egon dira gobernu dela eta metafora kanka motzak ditu. Bai, euri egiten du, baina eskuragarritasuna ez da zerutik jaisten. Inbertsioak behar dira, lan egin behar da, zerbitzu publikoak behar dira, elkarlan publiko-pribatua behar da, eta aldi bereko politika publiko asko behar dira. Orduan, espero dut irudia baliagarri izatea, baina egia da ez dela inerraza euri egita eta zingirak sortza, baizik eta prozesu konplexuago bat dela. Erramintak, ez da, edo gailuak. Hemen Euskadin eta Nafarroan bereziki, baita Katalunian ere, estatuan
azpidiagnostikatutako arazo batetik pasatu gara beste muturrera. Gain diagnostikatuta dago arazoa gaur egun. Badakigu zer egiten den beste leku batzuetan, ezin da egin cherry picking, orain hau, orain bestea Alemaniatik, hau Holandatik eta bar, baina ezin dugu solitarioan tramparik egin. Badakigu zeintzuk gauza egin behar diren arazoa konpontzeko, baina ez daukagu babes sozioelektorelik edo gutxienez ez momentuz, ikusiko dugu etorkizunean. Nik uste dut bi operazio egin behar direla aldi berean eta bi operazio oso zailak direla. Modifikatu egin behar da etxe bizitza, profil ekonomiko ezberdinak daude, baina hori ezin da izan behar da soilik fenomeno finantzario bat. Epe luzera eta epe ertainera, hori orokorrean ez da ona. Egon daiteke ona den kasuren bat, baina orokorrean ez da ibilbide ona. Eta egiten ari garena da, etxe bizitzei aktibo finantziario bihurtu, ez? Euskadin pizkat gutxiago, baina bueno, deko aldatu behar da, deskarbonizatzen aldi berean. Horrek prozesua are gehiago zailagotzen du. Hitz potolo hauek, erabiltzen ditut, hau adierazteko, metro gutxiago pasatzearen ekonomian eta metro gehiago izatearen ekonomian. Izateaz ari naizenean, ez naiz hemen goazari, badaude hemen izan dauden pertsonak eta badaude hemen gauden pertsonak eta joaten direnak. Kontua da, leku bateran finkatutako bizitza proiektu bat izatea. Dekomodifikatzen badugu, nahikoa egingo genukeena da mutualizatu. Eta zer da mutualizatu? Onartzea hau arazo kolektiboa dela eta irtenbide individualak ez direla existitzen. Cayetano Fitzpatrick Basaragian bai, baina normalean guk pertsona arruntok, adibidez arazoiek ditugu. Eta behar dugu osakidetza, behar dugu euskal eskola publikoa, eta hau orduan arazo kolektiboa da eta bitarteko kolektiboekin egiten diogu aurre. Deskarbonizatzea esan bezala oso gakoa da. Eta zer dago gure ohiko gailu kutxan? Kontua ez da gehiago edo gutxiago eraikiko da, baina jakin behar da zer eraiki eta nor kudeatuta eraiki. Eta nola funtzionatuko duen eraikitzen dugun hori. Horrek ez du esan nahi eraikitza erreminta denik, ez denik, baina etxebizitza hutsa mobilizatu behar dugu, alokairu jasangarria batera, bizigune 2003 proiektuan dago, eta gero, mantendu izan dugu urteetan zehar, programa horrekin eta beste askorekin ere, urrengo erreminta da, eraikin horiek erosi aldirela, merkatutik atera aldirela, eta zerbitzu publikora eraman, edo elkarlan publiko-pribatura eraman. Hori erreminta katalanagoa da, nola baita esateko, prozesu hori, eta etxe bizitzak errehabilitatu daitezke. Konfrontazio gutxi dago horrekin, denek nahi dute zaharberritu, baina beste gauza bat da dirua jarri hori egiteko, hori ja zailagoa da. Dentsifikatu da erabili nahi dudan azkena ditza, eta horrek nahiko uztartzen ditu eskuma eta eskerra, kontra, noski. Beti dibertsifikatu behar da, beste leku batean hemen ez korapilatu gure ingurunea, parkin gune zehatzak ditugu eta zonalde berde zehatzak, eta etxe bizitza hauek egiterakoan nahi ditugu, baina ez ditugu nahi gure tokian. Eta lanpostuak eta harreman sozialak dauden tokian, eta leku batzuetan hobeak dira, beste batzuetan ez hain onak. Gailu hauek ez dira ez onak, ez dira eskuinekoak edo eskerrekoak, denak dira behar ditugun gailuak. Eta unean bertan gailu ezberdinak behar izango dira, eta etorkizunean beste batzuk ez dakit lekuaren eta denboren arabera zeintzuk gailu erabili behar diren, baina argi dagoena da, horiek moldatuak izan behar direla. Eta etxe bizitza publiko arrazoizkoak sortu nahi ditugu, pribatuak zein publikoak, orduan denboraren faktorea lagundu behar dugu. Eta denborak eragiten du industrializazio edo robotizazio prozesuetan oinarritu alizatea edo behintzat aukera hori erabiltzea. Ez da gauza bera, etxe bizitzak produzitzea eta saltzea,
edo horiek alokatzeko prestatzea, horrek esan nahi baitu, gero berriro prestatu beharko direla, konpondu beharko direla. Honek esan nahi du arazoa dugula gaur egun, baina baita aukera bat ere, eta honetan borroka egin behar dugu. La teknologia bi baino gehiagotan agertuko da. Azpiegitura bat sortu nahi badugu, kontuan izan behar dugu, eta gainera lortzea jartzen dut, eta ez eraikitzea, ikusi baitugu etxe bizitza eraikitzea posible dela. Eta benetan denboraren alderdia kontuan izaten badugu, azpiegitura kontuan hartzen baditugu, gaur egun etxe bizitza lortuko dugu, baina hau jakin behar dugu, eta ziur zerbitzu publikoetan gai hau agertzen dela, asko kostatzen zaigu hainbat politika publiko integratzean pentsatzea. Zer egiten da, komunitatea sortzen da ona edo txarra. Baina ekarpen handia egiten ari zara, komunitatea sortzen ari zarelako. Zure lan egiteko moduaren arabera, kolaborazio publiko-pribatuan. Izan ere, kontu asko zirkularrak dira, edo nolaiteko errentagarritasuna atera dezakegu horietatik. Adibidez, denboran zehar hainbat egoera egongo dira, kasu batzuetan kapitala beharrezkoa izango da, beste batzuetan itzulkina izango dugu, baina kasu horretan tipologiaren arabera eta denboraren arabera erantzun desberdinak izango ditugu. Eta hau ere baliagarri izan daiteke komunitatea eraikitzeko. Eta ez soilik epe laburrera egin beharra gaur noski, baina beste aukera gehiago ere badaude. Eta etxe bizitza nola lortu, hemen dugu erraminta edo tresna batzuk, baina beste galdera zera da, zer lortu? Euskadin, badakit hemen Kataluniako jendeare badagoela, Kataluniako, Euskadiko eta Nafarroako jendean artean lortuko dugu argitzea, baina estatu mailan, Espainia mailan, ez dute ulertzen zer egiten dugun. Eta, hala ere guk oso gaztelania hona hitz egiten dugu, baina ez dute ulertzen zer diogun. Izan ere beste prozesu batean daude bai, etxe bizitza babestua alkilatu egin behar da, ezin da saldu. Eta agian planteatu beharko dugu etxe bizitza babestua ez deskalifikatzea. Eta nik esango nuke, hainbat eta tresna gehiago izan, gai izango gara espazioa egokitzeko, jendearen premietara egokitzeko, eta denborak eragiten duen aldaketetara egokitzeko. Nik ez dakit zer gertatuko den 10 urte barru. Eta eraikin batek 100 bat urte ondo egingo ditu, baina ez dakigu zer gertatuko den gerora. Beraz, garrantzitsua da deklinazio egitea. Etxe bizitza babestua, baina momentuz, adibidez, iragankorra izatea, bizigune, eta beste. Adibidez, araututako etxe bizitza bihurtutako etxeak, Kataluniako hainbat programa, eta beste hainbat eredu asko daude, jabetza kontuan hartzen dutenak, bestela etengabeko edo alokairu iraunkorrek daude, denborazkoak edo izan daitezke, eta deskalifikatzen ez baditugu, zergatik ez saldu etxe bizitza babestua, ezta? Eta horrek gain zuzen ere, subsidio gurtzatu horretan eragina du. Kooperatibak ere baditugu. Leku askotan egin izan dira mendebaldean. Esango nuke 1000 familia daudela regimen honetan bizitzen Katalunian. Eta haiek egiten badute, zergatik ez erabili tresna hau, ezta? Eta badago beste tresna bat, eta esan beharra dut apur bat gogaitzen nahuela Bartzelonan sortu izana, eta ez guri asmatu izana. Izan ere, prezioaren azpitik lortutako etxe bizitza bat erosten baduzu, gaztea baldin bazara, gutxi gora bera, ez du zergatik horrela izan, administrazioak hori erraztuko dizu. 120 emango dizu, lehen sarrera horretako kreditu bat emango dizu, eta hipoteka amaitu ostean orduan itzuli beharko duzu. Eta interes tasa zerokoa da, 0. Baina kontuan izan, abokatuekin eta kontu zibila erozuela. Hori ez da mailegua, hori diru laguntza da. Izan ere, ez dugu interes tasarik eta denborantza irauten du. Eta Generalitateak zer eskatzen du? Etxe bizitza horiek, etxe bizitza babestu izatea betirako. Eta nire apostua da ez dutela ezer egingo. Zer mezu bidaltzen digu horrek? Gazteriaren zati bat erabat nazkatuta dagoela, enuen beste hitz bat esan nahi, erabat nazkatuta dago, pixua partekatu behar izanaz.
Eta orduan esaten diezu, aizuzuk etxe batera joan duzu txikia izango da, nahiko soila, baina onartuko duzu inoiz espekulatzea honekin, eta badirudi ados daudela, baina ideia bat gogoratu behar dugu. Zenbat eta tresna gehiago izan, etxe bizitza mota ezberdinak sortzeko, eta ez merkatua, orduan gizarteko premiak beteko ditugu. Eta orain beste eredu bat dugu, ea erabilera aldatuko den, ea malguak izango diren, ea gizarte aldaketak prozesatuko ditugun, eta hori kontuan izan behar da diseinuan eta erabiltzen dugun teknologian aurrera atu behar gara. Ez da erraza, baina ez da ezinezkoa ere. Eta dibertsitateari edo aniztasunari dagokionez, etxe bizitza babestuari buruz hitz egiten dugunean, estatuan zehar ez dugu beti gauza bera esaten. Estatistikek diote, EAEn eta Nafarroan etxe bizitza babestu gehiago egiten direla, baina kontua ez da zenbat edo zein gutxi egiten dugun. Egia da, komunitate batzuk baino gehiago egiten dugula, baina kontua da ez dira deskalifikatzen. Izan ere, horietako batzuk ez dira salerosketarako. Izan ere, erakunde publiko batzuek alokairua lantzen dute, adibidez. Hau, aniztasun kontu bada. Baina, une honetan, etxe bizitzen ehuneko 3 inguru, honelakoa da, ez dut ez ere esango estatistika honi buruz, baina purista algoran jarriz gero, honek esan nahiko luke 600.000 etxe bizitza direla. Primeran, ez dira deskalifikatuko, ez dakit egian 3 parlamentuk bere ibilbidea aldatu arte behintzat. Euskadi, Nafarroan eta Katalunian betiko kalifikazio hori izango dute. Esan bezala, etxe bizitza horiek bide honetik jarraitu behar dugu. Eta ez da soilik kuantitatiboa, kualitatiboa ere bada bidea. Eta Espainia mailan ez da debate hau aurrera eramaten gaur egun. Esan dugu etxe bizitza lortzeko modu asko dagoela, eta etxe bizitza arautu ere badagoela. Eta mai inguruan honi buruz desente hitz egingo dugu. Norbaitek uste badu, enpresa publikoekin egin daitekela hau, ez du arrazoi ez dago ondo burutik, hau ez da errealista. Lehenik eta behin, zerbitzu publiko hona eman behar dugu, baina gero kolaborazio lankidetza publiko-pribatua behar dugu. Eta hemen milaka kontu aipatu daitezke, nik batzuk jarri ditut, enpresa publikoak, hirugarren sektoreko erakundeak, kooperatibak, fundazioak, enpresa mistoak, eta beste hainbeste. Baita inbertsio funtsak ere ez dira hemen agertzen, baina hori oso proiektu interesgarria da Eusko Jaurlaritzaren eskutik. Eta nire muga bakarra da, etxe bizitza ez joatea merkatura, beti aurretuta egotea, eta lurzorua publikoa izatea. Eta lankidetza publiko-pribatuen kasuan, elkarbizitza sinbiotiko bat bilatu behar dugu, ez parasitarioa. Eta edonon azalduari izango dugu, zer eman den, zeren truke. Eta beti kontuan izan behar dugu, ezin dugula egon merkatuko akatsei begira. Market fixing, market shapingen ordez. Ni alde horretatik nahiko positiboa naiz, nahiko baikorra naiz. Egia da, 15 urte daramatza dela horlako proiektuetan lanean, eta askotan ikusi izan dut, ez nire lankidetza publiko-pribatu da onena. Guk badakigu bestek ez dakite ezer. Eta nik baiet esaten diote don hori, bai oso ondo, eta gero beharrezkoa zera da guztiok ekarpena egitea. Noski egia da gauzak alteratu daitezkela. Nik ez dut inolako arazorik, Bartzelonako kooperatiben eredu bat, Bartzelonako beste eredu batekin alderatzeko. Baina, zoritxarrez, denbora askoan zehar jende askorentzako lekua egongo da. Berriro diot, kontua ez da system building hori egitea, ekosistema bat pixkanaka sortzea, baizik eta ekosistema hori erresilienteago izatea aldaketekiko, anitza izatea eta agente asko barne hartzea. Eta amaitzeko beste puntu bat aipatuko dut. Izan ere, nik iritzia partekatzen ditudanean, eta 30 piko urtetik berako jendeak esan dit, bueno, gizona ziur gainera ziseteroa dela, eta etxe bizitza baten jabea dela, eta ibigailu bat duela, odapak osoa du.
Gizon honek irtenbide bat topatu du etxebizitza arazorako, baina hemendik 15 urtetara. Azpiegitura eta ekosistema bat sortu behar badira, horrek dirua beharko du eta denbora beharko du. Eta noski, 27 urteko batek zaten doa zoragarri. Nik 57 urte ditu denerako konponduko du. Beraz, bitartean zerbait egin beharko dugu. Eta bitarte hori erabileren borroka da, ezta? Esan bezala, metro karratu gutxi ditugu, eta gehiegi bestalde trantsiziorako ez egotea, ez izatea parte. Erabilerak ez dira onak edo txarrak. Izan ere, erabilera batzuek arrakasta dakarte. Adibidez, munduko norbaitek hemen bizi nahiko du, ez da, edo inbertsioa egin nahiko du, eta hori ez da txarra. Kontua da, erabilera batzuk gehiegitzea dela arazoa. Eta noski hemen zorro jakin badugu, hainbat tresnekin, eta egia da, baliteke hauetakoren bat, ez izatea egokia. Eta ziur nago, tresna hauetako bat ere ez izatea bakarra. Baina, jendeak esatea, ez da ez ere egin behar epe laburrean, hori esan beharko zaie jende gazteari eta beste hainbesteri, etzarete ondo jaio zarete tokatzen zen une batean, beste batzuek konpondu dute arazoa, eta hemendik hainbat belaunalditara konponduko dugu. Zerrenda aipatuko dut, ziur beste kontzeptu batzuk ere aterako dira mai inguruan, tentsiozko merkatuko guneak adibidez, merkatu bat oso gaizki baldin badago, zenbait muga jartzen zaizkio, behin-behinean, eta egia da neurri hau ez dela egokia konpontzeko, baina noski batzuetan torniketu bat egin behar zaio norbaiti odola galtzen ari bada, eta gero egingo zaio edakuntza. Diputatuen kongresuan hainbat lege atera dira, esango nuke 600 eta piko mila kontraturako, esango nuke, apur bat konpondu beharra dagoela, eta zain beharra gau, pertsona hauek alokairu oso altua ordaintzen ari direla, oso altuak. Bestalde, laguntzak ere ematen dituzte, izan ere, inorrez dago honen aurka noski, baina egia da garestia dela noski. Bestalde, informazio, aholkularitza eta bitartekaritza zerbitzuak, eta jende asko barre egiten du, jaja. Noski, administrazioak ez dituen ez etxebizitzak egiten, orain telefono bat omen dute. Legeria asko aldatu da azken urteotan. Eta egia da, hobea dela hipotekatuetako horientzat, baina egia da, nolabaiteko oreka lortzen ari dela. Eta gainera noski legeek oreka izan behar dute, guztionzat izan behar dute. Baina ezin da aplikatu ezagutzen ez den araudi edo eskubide bat, hau komplikatua da, konplexua da, nik zuzenbidea ikasi nuen, eta bertan erakutsi zidaten oreka egon behar duela. Hau da, jendeak informazioa behar duela, kalitatezko zerbitzuak emateko. Zerbitzuak oso garrantzitsua dira. Eta irekitzen direnean, dei mordoa jasotzen dituzte. Eta nik orain sorpresatxo bat emango dizuet, duela gutxi Nafarroan ireki da, eta kontsulten erdia jabeen kontsultak dira. Deitzen dute, esaten dute begira, ni alokatzen ari naiz, ondo alokatu nahi dut, zer egin behar dut orain, araudia asko aldatzen ari da. Egia da, alokailuan dauden pertsonek ere deitzen dutela, baina gizartearen zati handi batek araudia jarraitu nahi du. Eta ez dakide oso ondo zer egin behar duen. Eta publikoa sustatzeko jarduera guztiak, hau da epe luzera alokatzea, eta beste hainbeste, oso garrantzitsua da, bizigune dugu adibidez. Fiskalitatea ere, epe laburreko tresna da, oso eraginkorra, eta gauzak zigortu daitezke, adibidez, espekulazioa, kontu batzuk edo zergak, zergen 100% ere konpentsatu daiteke. Eta nire aldetik ez nuke zergarik kobratuko. Eta hemen ez, baina Espainiar estatuko gune batzuetan debate bat dago, eta ez soilik ezkerraren baitan, ea atzerritarrek etxe bizitza eros dezaketen. Niri iruditzen zait ez dagoela oso ondo planteatuta. Kontua ez da atzerritarra edo bertakoa izatea. Kontua da, ea bizi proiektua duzun, erosten duzun etxe horri lotua. Horretarako, zoragarri hori egiten dute, primeran, edozein eros dezakete. Edozein tokitan. Eta nik uste dut,
akordio bat egin behar dela administrazioarekin, hau ere onargarria da, buy to live zoragarria, eta nik uste dut hor edonor sartzen dela. Zein da arazoa? Borroka egiten ari garela erabilerekiko. Eta nolabait esatearren, sentitzen dut, baina, bueno, alkiler edo alokairu rotatiboa jartzen dut, hau bakigu zer den, turistak, eta denboraldiak, eta beste hainbeste. Eta hau ez dago aurkezpenean, ez esan dudanik, baina hemen kontuan izan behar dugu, ea zenbat jende sartzen dugun metro karratu bakoitzean udalak niri lizentzia hori emateko. Ingelesezko izena du, cool izan dadin, eta bien bitartean horrelako gauzak egin daitezke. Erabileren borroka, 27 milioi etxe bizitza, eta ia 50 milioi pertsona gara, eta honela dugu berezia edo banatua. Nik ez dut esaten hau egokia ez denik, baina hau dela esaten dut. Eta gogoeta egin behar dugu, kontua batzuk aipatzen direlako eta beste batzuk ez. 18 milioi lehen etxe bizitza ditugu, eta horiatik 13,6 jabetzan, eta gainontzekoak alokairuan daude, 5 milioi inguru. Aipatzen da, alokairua hiri handietan gertatzen dela, eta bat, baina hau aldatzen ari da. Gero, 4 milioi ditugu bigarren etxe bizitza gisa, eta inolako alderdi politikok ez dute hau aipatzen, hauteskundetara joateko, inork ez du hau aipatzen, hauteskundak galduko diturako. Eta turismoarentzako 1,1 milioi etxe bizitza ditugu, asko da. Baina egia da, perspektiban ikusita, erabileren borroka beste alderdi batetik doara. Bestetik, 1,6 milioi, adibidez, logelak eta abar. Eta azkenik, beste etxe bizitza batzuk ditugu, guztiok erori dugu hiria, ez da, dentista lehenengo pisuan zegoen, edo saltoki bat ez dakitzen bagarren pisuan zegoen, eta gero etxe bizitza hutsak. Hau kudeatu behar dugu. Izan ere, etxe bizitzak mugatuak dira. Eta kontuan izan behar ditugu ingurumena eta energiare kontuan hartu behar ditugula, horiek ere mugak dira. Batzuek diote, bai, baina atzerritar mordoa ditugu, eta kontua hemen giri pila dagoela, eta nik bezain beste engainatuko zaitut, hauteskundeetan, zuk pentsa dezazun, migratzaile hauek ari direla arazoa sortzen. Hau Euskadin gutxi ikusten dugu, baina beste toki batzuetan lehen puntua da, debateetako edo elkarrizketetako lehen puntua da. Eta atzerritar horiek, egia da, jende gehiago bizi dela etxe bizitza horietan, hemengo jendea baino. Eta badirudi, eta hala da, etxe bizitzak aurrezten ari direla. Bertakoak izango balira, etxe bizitzak gehiagotan biziko lirateke, ez dut esaten ona denik, noski. Honek bazterketa, pobrezia eta beste hainbeste sortzen duelako. Baina kontua da, pertsona hauek etxe bizitza aurrezten dutela, 200.000 etxe bizitza baino gehiago. Algunos, pero pinceladas. De hecho... Beste datu batzuk emango ditut, eta agian salto ere egingo dut, esango duzuelako bai, gizon honek, ez dakiz esan digu Nafarroari buruz, Nafarroan dena hobetu daiteke, noski, baina ikusi ez gero zer tresna ditugun, denak martxan ditugu gutxi gora, bera, noski. Aurrekontu gehiago izan genezake, edo hobeto lan egin, noski. Baina eskaria eta eskaintza ikusi, kasu honetan hemengo etxe bide dugu, gogoratu, etxe bizitza hauek kolektibo batzuetara doazela, alokairurako diru laguntzak. Eta hau apartekoa iruditzen zait, 2 programa daude, David eta Emantzipa, batzuk gazteentzako, beste batzuk gizarte bazterketan daudenentzat, eta esan genezake fiskalitate laguntzak direla. Honek esan nahi du, ogasunak ordaintzen dituela, ez etxe bizitzak. Eta honek esan nahi du, ez dagoela mugatua, eta behar beste ordaintzen dela, hau oso interesgarri iruditzen zait. Gero egia da, poltsa bat dagoela, eta etxe bideren antzekoa dela, agian 3 urte geroago sortu zelako, alboko erkidegoan, beraz, berdina da. Eta dibertsifikazioari buruz aipatu dizudan guztia, hau da, etxe bizitza mota asko, etxe bizitza lortzeko modu asko, gure lan egiteko moduan agertzen da etxe honen adibidez, eta bestetan. Ez naiz luzatuko, baina lehen ikuspegi hau eman nahi nizuen,
printzipioz publikoa izan beharko lukeen zerbait nolakoa den ezagutzeko. Badakigu ez garela puntu guztietara heltzen, premia asko daude eta gauza batzuk ez dira ondo egiten. Baina hori da datua, 5 milioi pertsona daude alokairuan Espainia mailan. Eta Euskadiko datua oso ona da esan beharra dago. Baina zer gertatuko litzateke pertsona horietako bitik bat publikoan edo zerbitzu publikoan arituko balitz. Espainia maila osoan zango, orduan egoera izango litzateke 2,5 milioi egongo liratekela datu hauetan. Ofiziala 6.000 dira, baina esan bezala ez dut datu ofiziala eztabaidan jarri nahi, zalantzan jarri nahi. Baina jendeak bere etxeko lanak egingo balitu, EAEn eta Nafarroan bezala zeinateke ondo egongo, baina ez hain gaizki ere. Izan ere, zailtasunen baitan mailak ere badaude. Legea aldatu berri da, ez zaituztet aspertu nahi, Nafarroan une honetan martxan jarri dituzte, horietako batzuk dituzuen, eta laburpena zera da. Nafarroak ez zuen Euskadiko edo Kataluniako sistema eta bere bertsioa egiten ari da, besterik gabe. Eta beste toki batzuetan funtzionatu duten gauzei eskerik hasten ari gara. Ikus dezakezuenez, hainbat etxe bizitza zoragarri daude hemen, badakizue, etxe bizitza enpresa publiko batean, arkitekto gehiago dagoela, ekonomista baino, beraz, egiten ditugun gauzak, egiten ditugun objektuak zoragarriak dira. Eta azken gogoeta bat parteka nahi dut zuekin, izan ere azken puntua, ondorioa, hau da, mutualizatzea, modifikatzea, enbaltsatzea, eta etxe bizitza lortzeko modu asko izatea. Esan bezala, diru laguntza gurutzatuak, dentsitatea, metro karratua, ez deskalifikatzea, lurzoru hori publikoa izatea. Alerdi hau oso polita da, baina norbaitek galde dezake eta nola ordaintzen da. Eta, esan nuke, eredu bat sortzeko puntuan gaudela. Bai, egia da, diru laguntzak egon behar direla, baina kapital merkatu bat sortu behar dugula, publiko eta pribatua. Kapital publikoa, hau da, administrazioa konbentzitzea eraginkorragoa dela, epe luzera lan egiten duten erakunde horiei dirua emateko, eta pribatuen kasuan, kapital pribatuaren zati bat konbentzitzea, badakit hemen jendea sinesgoa egongo dela, ez duela sinetsiko, baina haiei konbentzitzea inbertsioa egin behar dutela, segurtasun handiagoz eta errentagarritasun gutxiagoz. Europar Batasunean 27 milioi etxe bizitza daude, eta bertan 53 milioi Europar bizi dira, eta guztiak ez dira publikoak. Beraz, hau, testu inguruan jarri behar da, noski ekonomikoki eta finantziazioari dagokionez. Kontua da, eredu bat badugula, osasuna adibidez, finantzatzen da, hezkuntza ere bai, baina ez etxe bizitza. Beraz, sektore honetan lan egiten dugunoi, gizarteak eskatzen dugu gauza asko emateko. Ez zemaiatu diru gehiago. Bai, baina pentsa dezagun nola iritsi behar duten funts horiek. Eta amaitzeko, begira ez dut egingo. Hainbat provokazio zuen eztabaidarako, baina nik uste dut, ordu erdi egin dugula, eta eztabaida debatea oso interesgarria izango dela. Eta nik beraz informazio partekatu dizuet, eskatzen dizuet, beraz, Xavier, Pol eta Leire igo zaitezela agertokira, eta ni desente itxinduko naiz, eta zuek hitz egingo duzue. Somos 4, ¿no? ¿Está? Pues mira, yo lo primero que os pediría... Begira, lehendabizi eskatuko dizuet, eztabaida dinamizatzeko, egia da aurkeztu zaituzte dela, baina gustatuko litzaidake labur azaltzea zer ari zareten egiten, zer erakundetan, zer esparrutan. Eta horrela, debatea eztabaida bideratuko dugu. Adibidez, zer gaietan ari zaretelanean, zer gaik kezkatzen zaituzte. Begira, Leirerekin hasiko gara, eta oso arrazoi sinplea da, kontua da.
Espainia mailan beste gauza batzuk ez direla egiten, jendeak esaten du enpresa publikoak behar direla etxebizitzak alokatzeko. Euskadin egiten da, duela 20 urte hasi da, eta zu hain zuzen Leire horretan ari zara lanean alokabiden. Beste toki batzuetan ez dago horrelakorik, edo erresistentzia handia dago horrelako zerbait sortzeko. Beraz, Leire azaldu elementu hau, izan ere euskaldunontzat argia da, baina egia da, beste toki batzuetan ez dutela ezagutzen. Oso ondo. Lehenik eta behin kontatzen hasi horretik, eskerrik asko ekonomia enplegu sailari esker, edo sailari niri gonbidapena emateagatik, gaur goizean horrelako tarte bat izatea oso baliagarria da gogoeta egiteko, gai hau oso garrantzitsua delako, ez da inklusioa eta gizarte kohesioa. Eta gainera kideak entzun ditugu, oso interesgarriak izan dira haien gaiak, eta hori eskertzeko modukoa da. Beraz, eskerrik asko. Decía Javier, yo... Javierrek esan bezala, ni alokabidetik nator, enpresa hau publikoa da, eta helburua da alokairuko etxe bizitza hori bermatzea. Alokabidek zentzu horretan, gaur egun, bermatzen du, hain zuzen ere, etxe bizitzarako sarbidea, alde batetik alokairuari esker, eta bestalde alokatzeko laguntzei esker. 17.000 etxe bizitza kudeatzen ditugu EAE osoan zehar. 3 motatakoak dira, 2 edo 3 motatakoak, horietako 10.000 inguru babes ofizialeko etxe bizitzak dira, publikoak dira, eta gobernuaren jabetza izan daitezke, edo enpresa publiko batek bizesak eraikitakoak, eta alokabidek erosi egiten ditu. Esan bezala, 10.000 inguru dira. Eta 7.500 inguru merkatu pribatukoak dira, hau da, jabeak pribatuak dira, baina gure programari esker biziguna aipatugu, hori esker mobilizatzen dira. Errenta, batez besteko errenta, pertsonek ordaindu beharreko kopuru hori 259 eurokoa da. Honek esan nahi du, kopuru hauek merkatuko prezioetatik oso baxu daudela, eta etxebizitza babestuen kasuan lurzoruaren prezioaren arabera egiten da kalkulu hori, baina gobernuak konpromisoa du. Errenta hori, hau da, diru-sarreren arabera kalkulatutako hori, diru-sarreren 30% baino gehiago dela, errentak ez duela 30% hori gaindituko, beraz bi kalkulu horiek egiten dira, eta azkenean onuragarriena hautatzen da. Alokairuan dauden horientzat onuragarriena, esan bezala, bizikidetza unitatearen 30%. Eta kontu bat aipatu nahiko nuke, kontu bat landu nahiko nuke mai inguru honetan. Javierrek aurkezpenean ondo azaldu du apur bat zein den egoera, zein den errealitatea, baina berezeki aipatu du etxebizitzaren sarbidea bermatu behar dela ahalik eta jende gehienari, eta etxebizitza arrazoizkoa izatea, bertara sartu ahal izatea, eta pertsona horiek etxebizitza behar dutenek ordaindu ahal izatea. Hau oso garrantzitsua da, hau bermatu beharra dago, baina nire esparruan aipatu nahiko nuke, edo gustatuko litzaidake zuekin hitz egitea, sarbide hori bermatzen dugunean, zer egin, hain zuzen ere, pertsona horiek egonkortasuna lortzeko, etxebizitza hori egonkorra izateko haientzat. Alde horretatik funtsezkoa iruditzen zait, Javierrek esan bezala akonpainamendua edo laguntza egitea, laguntza ematea. Izan ere, enpresa publikoetan, etxebizitzako enpresa publikoetan, arkitekto gehiago dagoela ekonomistak baino. Eta noski hori egia da, baina esango nuke gizarte hezitzaileak direla hor gutxien daudenak, izan ere pertsona horiei laguntza eman behar zaie etxebizitza parke publikoetan baldin badaude. Oso ondo, apuntatuko dugu, oraindik aurkezpenak egiten ari garelako, baina laguntza ematearen kontu hori, iraunkortasunaren kontu hori landuko dugu bai. Pol, konta iguzu apur bat, zer den hori, ibilgailu filantropikoaren gai hori? Interesgarria iruditzen zait, bertxietarako.
Eskerrik asko. Ni Alasti Fundazioaren izenean nator, ziurrenik ez duzue ezagutuko, baina ziurrenik ezagutuko dituzue atzean daudenak, adibidez Bizitegi, Zubietxe eta beste hainbeste. Eta entitate hauek, gizarte entitatea dira, zoragarria dira, urte asko daramate lanean, sekulako lana egiten, eta hauek dira ekimen hau abian jarri dutenak, hau funtsezkoa da, hain zuzen ere, orain bizi dugun egoera honen aurrean. Batez ere, bazterketa arriskuan duen pertsona horientzat. Eta ekimen hau beharrezkoa da, arrazoizko etxebizitzak sustatzeko. Beraz, ideia hori da. Hain zuzen ere, hirugarren sektoreko operadore gisa lan egin behar dugu, ibilgailu filantropikoa izan behar da, baliabideak sortu behar ditu, eta abar. Eta ekarpen bat egineko nuke, zuk aipatu bezala, ezta? Zer gai gustatuko litzaidake aipatzea. Zuk esan bezala, berrikuntza aipatu behar dugu, aliantzak ere bai. Eta zehazki aipatu behar dugu, uste dut, lehen ere aipatu direla, Foesa txostena eta beste beste. Jakitun izan behar dugu, etxe bizitza, desberdintasuna sartzen duen faktore handienetako bat dela. Izan ere, bertan ari da galtzen sistema soziala, gizarte sistema. Beraz, jakin behar dugu zein larria den egoera hau. Egia da, diagnostiko ezagutzen dugula, eta arazoari irtenbidea eman behar diogula. Eta aipatu nahi nuen beste puntu bat, zera da? Hirugarren sektoreko papera aldarrikatzea. Txabik aipatuko digu sektore hau, izan ere beste lurralde batzuetan horrelako esperientziak egon dira. Eta oso agente aktiboak daude. Jakin behar dugu, hemen hirugarren sektoreak etxe bizitza parkea kudeatzen duela Euskadin honetan. Eta horiek dira gaiak, gero Jabik kontatutako gaiei buruzko kontu asko da aipatzeko. Txabi, aipatu dute nondik zatozen, konta iguzu zein den zure ekosistema, eta zer entitate ditugun Katalunian, eta hemen ez daudenak, edo zer ari den egiten, eta nik ere horrengo provokazioa egingo dizut, errespetu osoz, noski, agintariekiko errespetu osoz gainera. Ze hipotesi egin dezakegu, etxe bizitza sistema publikoa berritzailea izan dadin, baina oso, prestazio zuzenekoa. Eta Kataluniako eredua, edo metropoliko inguruko eredu hori, nolabaiteko joera du, ezta? Beste formula batzuekin hibridatzeko edo eragileak nahasteko. Baina egia da, ez zaitez gehiek ere arrotu, izan ere leku askotan ditugu horrelako elementuak. Konta iguzu, zein sistemarekin aritzen zara? Profesional gisa, eta nolabaiteko aktivismo maila duen pertsona gisa, ondo ezagutzen gaituzulako, ezta? Faltan botatzen zaitugulako. Egunon, eskerrik asko ni gonbidatzeagatik. Pertsona asko agurtu ditut, adibidez Oskar ere bai, duela marrote hemen egon nintzen, eguzkilorerekin, gizarte erakundea zen, abian jartzen ari zen une horretan, eta zurekin ere egon nintzen, zu gobernuan zeunden, eta ni ere bai, eta orain lankidetzan ari gara. Ni honetan, gerentea naiz, kudeatzailea naiz, Katalunian, eta hau nahiko anomalia handia da, estatu mailan. Publikoak, fundazioak, kooperatibak eta pribatuak. Eta guztiek dute helburua, etxe bizitza hori arrazoizkoa izatea, batzuetan ez da oso argia desberdintasun hau. Eta nire ibilbide profesionala publikoa da, soziala da, pribatua ere bai, lehenago, eta une honetan, gauza askotarikoak egiten ari naiz, eta Euskadin ere laguntzen ari naiz, izan ere leku askotara joaten naiz, eta esan bezala aktivismoa egiten dut, ez da mobilizatzea gustatzen zait, ikusten dugulako gaur egungo egoera ez dela egokia. Beraz, galdera hau egin didazu, eta, zakit animatuko nahi zen, bestela esaidazu, ondo egongo litzateke,
gobernuak eta autonomia erkidegoak lan handia egin dute. Eta hori baliagarria izan da. Orain baliagarria da, agian moldaketa batzuk egin beharko dira. Katalunia, gainera, ez dut gehiegi harrotu nahi, ni oso kritikoa naizelako. Agian, zailtasun horien ondorioz, sektoreak apur bat presioa sartzen ari dira eta administrazioak esaten du, nik bakarrik ezin dut, beraz, ekosistema hau balioan jarriko dut. Eta ikusten dudanagatik, azken urteotan hori gertatzen ari da. Baina iruditzen zait, Katalunian egoera askoz ere konplexuagoa dela. Hori olek aipatu du, ezta, migrazioa eta bestein besten. Beraz, eragile askok borondate hori dute, eta egia da hirugarren sektoreak 2010ko urtean, hausnarketa bat egin zuela, ezta? Erreibindikatzeaz gain ekiteko erabaki hori hartu zuen, eta hori garrantzitsua da. Ekimenak sortzen ari dira, eta nik hori balioan jartzen dut, hori delako aldaketak sortzeko lehen urratsa. Kataluniaren kasuan, ia da historioa dugula, gure erakunde batzuk 30 urte inguru aritu direlako erregimen berezi batzuk eskaintzen, kolektibo jakin batzuei, baina krisiaren ondorioz alokairuan jarri zuten arreta, eta gerora beste erakunde berri batzuk sortu ziren. Kontua ez da Kataluniako gobernuak esatea, begira, hori egiten ari zarete, ze ondo, nola bait esateko hibridazio moduko bada eta jakingabekoa askotan. Horregatik garrantzitsua da presio pixka bat egitea. Adibidez, kooperatiben sistema oso potentea da Katalunian, oso aktivista eta presioa egiten du, gobernuei presioa egiten die. Eta agian hasiera batean Bartzelonako udaletxeak edo beste udaletxe batzuek ez duten ondo ikusten. Eta aipatu duzu, zer gai aipatu ditzakegun, alde batetik aniztasuna zentzu guztietan, hau da, eragileak, formulak, baina noski pertsonak ere bai, pertsonen aniztasuna. Eta asko kezkatzen hau puntu honek, izan ere gizarte arlokoa eta arrazoizkoa bere izan ditugu, baina gauza bera da, batera egon beharko lirateke, bestela getoak sortzen direlako. Eta arazo horiek are okerrago izango dira etorkizunean. Lehen, hiriaren aniztasuna ere aipatu dugu, ezta? Hirian bizi gara, eta beraz, nahastu hori egin behar dugu, aniztasuna nahastu behar dugu, egia da apur bat gaian sartu naizela. Baina haiek ere aipatu dituzte beste batzuk. Bakarri ikusteko moduan zaudete, gaiak hasi zarete aipatzen. Leirek zuk konplexutasuna aipatu diguzu, kontua ez da sarbidea ematea, etxe bizitza duin batera, bizik eta nola lagun egitea, pertsona hori ezakit esplizituki esan duzu, baina ni ausartuko naiz, ondoko gobernurako egiten dut lan, ez honetarako. Administrazioak asko zailtzen du, ikuspegi hau txertatzea, baita gizartearena ere, ekonomikoa, komunitatearena, eskumen desberdina direlako. Eta egia da, eroiak behar ditugula horretarako lan gogorra hau egiteko. Dena den, mundu pribatuan, administrazioarekin lan egin nahi dutenean, ez dutenez hainbeste jarraitu behar, agian posizio hobean daude, objektiboan daude. Eta modu batean edo bestean erreferentzia egin diozue horri. Bestalde, aniztasuna nahi badugu, eta sisteman eragiteko inpaktu bat sortu nahi badugu, aurre egin beharko diogu egoera. Honi bai pilotuak behar ditugu, gauzak aurrera eramateko, baina nolabaiteko ambizio ekonomikoa ere izan behar dugu, lan egiten hasi, eta eragileak sortu inpaktua areagotzeko. Eta, iruditzen zain niri, eta zuei emango dizuet txanda, nahi duzuen ordenean, nahi bezala, gai askotan landu behar dela hau. Nola mantendu dezakegu zerbitzu publikoan bat, baina nola ireki kanpotik datorren energia horretara, nola erabili arte martzialak energia hori baliatu. Eta nola kudeatu edo sort ditzakegun aspektu hauek, zeharkako aspektu edo alderdi hauek,
eta ez irtenbide erraza hartu, zaude beste batek egin dezala. Administrazioak zailtasunak ditu, egin ditzala kontuak beste batek, eta nik ez dut hor parte hartuko. Zer iruditzen zaizue, zuen ikuspegitik, zuen kokapenetik, eta orokorrean sektorea ondo ezagutzen duzulako, debatea eztabaida dugu eta zer egin behar dugu. Nahi duzuen ordenean. Eta nahi duzen bezala. Baina ez denok batera, Bueno, nik esandakoaren arira, hitz egin dugu administrazioak ez egiteak ez du esan nahi ezer egiten ez duenik. Entitate pribatuak badaude, enpresak badaude, berdin da aktorea, egiten bada, lurra uzten bada eraikitzeko, horrek ez du esan nahi administrazioak ezer ez dakienek, lehenik jakin behar da zer gertatzen ari den, eta administrazioak bermatu behar du dena betetzen dela, baina ez du esan nahi administrazioa ja ez duela ezer egiten. Erantzukizun bat dago, beraz, aktore pribatu etxei ez zaila gustatuko, gustatzen ez bazaila gaian ez dute ulertzen zeri buruzari garen. Niretzat oso garrantzitsua da sektore publikoak ulertzea zeintzuk diren funtzionamenduaren logikak eta hurbiltze logikak beste aktore batzuek izan dezaketenak. Horregatik hitz egin daiteke ikaskuntza bati buruz, zergatik? Leirek zaintza hori egiten du, babes hori, eta zerbitzu publikotik hau ez dago ohiko ariaren barruan, egin dezagun etxe bizitza, eta gero zer egiten ez bada, bukatzen den bezala, baina aktore pribatu batzuek ere ez dute ulertzen, alokatzen dut, kobratzen dut, eta kitxo. Orduan, hirugarren sektoreak bai badauka hau barneratuta bere euren denean. Gai hauek mahai gaineratu behar direla, partekatu behar direla eta elkarrekin landu behar ditugula. Izan ere, etxe bizitzaren kudeaketa garrantzitsua da eta soziala bada, inklusiozkoa bada, oso komplexua da, oso espezializatua edo berezitua da. Orduan, Javier, zu mundu mediatikoan zaudela, modu oso simplean egiten da, edo simplifikatuan, baina hor kudeaketan sartuta gauden ontzat oso zaila da, korapilatxua da eta oso berezitua da. Eta badaude egoera zailan dauden kolektibo batzuk, eta beraz aberasgarritasun bat egotea bermatu behar dugu, eta administrazio ez da desagertu behar, baizik eta paper garrantzitsu bat jokatu behar du, biderkatu behar du itun hori aniztasunarekin. Orain jarraituko duzu, baina nabardura bat bakarrik. Txabik hau dioenean, hirugarren sektoreari buruz hitz egiten duenean, agian denok ez daukagu buruan gauza bera. Batzuk bosteun nomena ordaintzen ditu, eta Koabitak, Kataluniako etxe bizitza babestuak kudeatzen duten erakundeak, 5.000 etxe bizitza baino gehiago kudeatzen ditu. Beraz ez gara hitz egiten ari gauza simpleago edo esperimentu simple batzuei buruz, aktore potente batzuei buruz hitz egiten ari gara, administrazioarekin aurrez aurre hitz egiten dezaketenak, elkarrekin lan egiten ari denenak, euren teknikariak elkar ezagutzen dute, eta elkar laguntzen diote, edo elkarri molestatzen diote, tokatzen dena momentu bakoitzean, beraz, horri buruz hitz egiten ari gara, eta barkatu eragozpenak. Nik komentatuko nuena da, lehen esan duzu, Javier, alokabide, beste enpresa publiko batzuk ez bezala, barne kudeaketak egiten dituela etxe bizitza publikoetan asimilatuenak, alokairuaren zentsuan. Eta Xabierrek dio legez hori oso komplexua da. Zergatik, dena egiten dugulako. Etxe bizitza horiek esleitzen ditugu, prestatzen ditugu, babesa ematen diegu baita han bizitzen diren pertsonei, bizikidetza sustatzea arduratzen gara, kudeatzen ditugun zerbitzuetan, eta jabeen komunitateetan. Eta, esan bezala, gaur egungo egoera esklusiozkoa da kasu askotan, kausa anitz daude hori eragiten dutenak, eta egoera zaurgarrian dauden pertsonak asko dira. Lehen ez dut esan, baina etxebizitza publiko Euskadin egiten duten pertsonak esleipen arruntaren bidez izaten dira, etxebideren bidez, sistema mixto bat dago, barezioak eta puntuak daude sistema horretan, eta hor esleipen publiko bat ematen da, eta gero badago esleitzeko beste modu bat. Esleipen ez arrunta, nolabait esateko. Hori eska daiteke instituzio publikoetatik egoera zaurgarrian dauden kolektiboentzat.
eta etxe bizitza beharra duten entzat. Eta normalean dira biktima matxistaren emakumeak eta baita egoera zaurgarrian dauden bizikidetza unitateak. Merkatu libretik kanpo daudelako. Ez dutelako sarbiderik. Beraz, azken urteetan egia da sarbide bat dela, sarbide hori areagotu egin dela, eta familia horiekin egia da interbentzio bat egin behar dela hasieratik. Zergatik, beste zerbitzuetatik datozelako, eta zentzu horretan esan nahi nuen ez zaidala soilik garrantzitsua iruditzen laguntza edo babes hori etxe bizitzaren arloan. Baizik eta koordinazioa ere azpimarratu behar dela. Beste sistemekin batera lan egin behar dugu hirugarren sektorearekin, guk externalizatutako sektoreak ditugu, laguntza dugu hirugarren sektorearekin batera, interbentzio komunitarioa ere garrantzitsua da guretzat, hirugarren sektoreak babestuta, eta gero egia da nahiko ilusio handia daukagula. Babesetik guk modu naturalean sistema askorekin koordinatzen bagara ere, egia da orain lan asko egiten ari garela. Inklusio zailarekin batera, eta modu partekatean lan egin behar dugu, ez modu isolatuan, ez nik nire kabuz pertsona batekin, ez bizitzaren arloan dagoen pertsona batekin, eta zuk zure beharrak eta nik nireak, eta ez, denok elkarrekin, eskutik hartuta, denok elkarlanean arituta. Hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Jorratu diren beste ari batzuekin batera, egin izan da lan izugarri polita, oso ondo lan egiten da, baina, uste dut hirugarren sektorea gakoa dela. Uste dut lan ez gainezka gaudela, egoera zail horretan dauden pertsonak asko direlako, kalean dauden pertsonak, etorkinak, euren bizitza garatzen dutenak asko direlako eta ez daukatelako etxe bizitzarako sarbide hori, eta hor badago aukera bat, talka bat sortzeko eta mugikortasuna eragiketeko. Baliabideak mugitu, faktoreak mugitu, eta horrela egiten diren gauza areagotzeko eta hobetzeko. Nik uste dut aliantzak oso garrantzitsuak direla, sinesten dut haietan. Sistema honetan badirudi tribu osoa deitu behar dela, denok izan behar dugu jarrera bat honen alde. Aldi dago administrazioak paper garrantzitsua duela eta bere maila ezberdinek ere, baina gero egia da beste aktore batzuk ere deitu behar diegula bataila honetan parte hartzeko. Sektore pribatua gakoa izan daiteke, bakarrik zenbakiak edo zifrak bilatzen dituztela, baina ez, dinamikoak izan behar dira baita hirugarren sektoreko promozio gisa. Aliantzan sinesten dut, beraz. Operazioaren batean, lortzen baduzu entitate finantziarioek baldintza batzuk izatea, diru publikoa baduzu nolabait, beste baliabide batzuk erabili ahal izango dituzu. Eta aliantzaren parte hori, beraz, hobeto virtual gaitu eta albidetuko digu beste baliabide batzuk mugitzea. Eta horrela, ekintza berritzaileagoak lortuko ditugu. Eta hori da ekintza honen fundamentua. Aliantzia hauek sortzea eta horrela talka gehiago eragitea gizartean. Benetan, ez dakit, nik pentsatzen, uste dut 80ko hamarkadan bezala gaudela, nolabait. 80ko hamarkadan instituzionalitatea beste moduko bat zen, baina langabezia oso handia zen. Gaur egun zorionez ez daukagu langabezia egoera hori, baina arazo oso handia dugu etxe bizitza lortzearen zentsuan. Beraz, 79ra itzuli beharko genuke zentsu horretan, ekimenak sortu ziren arazoak konportzeko, daukagun sarea oso ona da, baina areagotu behar dugu. Bestela ez da nahikoa izango eta baliabidea gehiago behar izango ditugu. Etxe bizitza alokatzea oso zaila delako. Orduan, beste gauza batzuk pentsatu behar ditugu, gauza batzuk abian daude, baliabide gehiago mugitu behar ditugu,
eta arlo finantzarioan pentsatu behar dugu. Izan ere, ezin gara konformatu. Erantzuna eman behar diegu dauden beharrei egoera horretan. Kolektibo asko, zuek hemen asko zaudete kolektibo hietan, eta ondo ezagutzen dituzue pertsonaien beharrak, behar profesionalak, behar pertsonalak, eta bar. Eta horiek kalean bizi dira, kasu askotan, eta pertsona horiei erantzuna eman behar diegu, lagundu behar diegu. Nik uste dut hor badaukagula rol garrantzitsua, beste leku batzuetan ikusi dugu funtzionatu egin duela bide honek, hirugarren sektore aktiboa izatearen bidea, alegia, arriskuak hartzen dituen sektorea, programak arriskatzen dituena, eta hori da balioan jarri behar duguna, eta hori da funtzionamenduan jarri behar duguna, modu aktiboan oso baliagarria izango delako. Bai, Kataluniaren adibidea itzuliz, Katalunian bizikletxa publiko-pribatuari esker asko sustatu da kontu hau. 2000 etxe bizitza erosi dituzte gutxi gora bera. Eta Kataluniako gobernuak ekimen hori izan zuen, bankuek krisian inbertsio funtsak zeuden eta ekimen bat sortu zen. Generalitateko gobernuak eta udaletxek pisuak erostea, salmenta presioan, eta hor kudeaketa hori egiten zen, 5.000 pisurik onenak hartu altziren adibidez, ezta? Eta hirugarren sektoreak eskatu zuen eskatxe erostea, eta generalitateak zioen, zer erosiko izue? Utsi guzue guri, mesedez, erosteko aukera izatea gutxienez. Eta orduan ekimenak hasi ziren, dirua bilatzen, harrien azpitik, eta erosten hasi ziren, eta orduan ikusi zen, posible zela. Kataluniako Finantza Institutuak lagunduta oso ondo funtzionatu zuen ekimen honek. Ia 2000 etxe bizitza, kolektibo zaurgarrientzat, batzutan kolektiboiek ez dira sartzen zirkuito publiko tradizionalean, eta horiek entitate sozialekin lan egiten dute. Etxe bizitza horiek talka sozial handia dute. Bai, eta gainera, behin betiko erabiltzeko, bai Javierrek zioen, ezta? Horiek entitate sozialaren jabe direla, eta orduan patrimonializazioaren kontuan sar gaitezke, oso interesgarria da, talkari dagokionez. Eta hori generalitatearekin partekatzen da 75 urte igaro eta etxe bizitza hori espazio publikora pasatuko da eta babestuta egongo da. Orduan, parke pribatutik mugikortasun bat ematen da, ez gaude zer eraikitzen hori, parke hori aldatzen ari gara. Eta hori, enpresekin ere elkarlanean aritu izan gara, errehabilitazio hori bermatzeko. Baina entitate horietako batzuk, faktore berritzaileetatik abiatzen dira. Piezak jartzen dira, pizkanaka, eta horrela jendeak, gogoa duenez, pizkanaka lan egiten da, nik neuk egin dut. Ideia bat agertzen zait, eta esaten dut, froga dezagun. Eta inorkezu esan proiektu pilotu badenik, baina, martxan jartzen da. Asmatzen dugu zerbait eta saiatzen gara. Partekatzea pisu bat jendearekin barruan. Okupak, bankuen alokairu soziala, eraso bat bada, eros deiko diote alokairu sozial bati, mantenduko dut edo ez egoeraren arabera presioa, baina, ekiditen ari zara, pertsona horiek kanporatzea, haiekin lan egiten ari zara, eta horrela etxe bizitza bat lortzen da presio oso on batean. Baina hori inork ez du hasieratik pentsatzen, eboluzio hori beharrezkoa da. Materian sartzea, gaien murgilduta egotea, elkarrizketa asko egotea, eta behin frogatu duzunan zerbait egin daitekela, filantropoak eta inbertsoreak, inbertsio filantropikoak eta errentabilitate basua nahi dutenak, zuk hori onartzen badiezu, fruituak eman dezake lan honek, administrazio publikora, etor daiteke pertsona bat esan ezin berditu nahi duela, baina entitate sozial batek lagunduko du honetan. Eta, pertsona batek adibidez 15 milioi jarri zituen etxe bizitza erosteko. Eta gero, etxe bizitza horiek saldu egin zizkion, erosi zizkion entitateari. Beraz, ezin dugu dena batera egin, pausuz pauso joan behar dugu, baina ezinbestekoa da pauso horiek emateak, pizkanaka, bestela zirkulu edo bukle batean sartuko gara, eta hau hortik irteteko modu bakarra da, gauzak egitea, ekimenak izatea, Rajoik esaten zuen, katalanok gauzak egiten dituela, orduan hori. Gainera aliantzak eraikitzea oso garrantzitsua da. Noski ezinbestekoak dira ekimen hauek bultzatzeko eta
egiten ari den lana kudeatzeko, eta noski, harreman horiek pizkanaka eta pausuz pausu eraiki behar dira, baina alde batetik badago premia, eta beste alde batetik badago beharra. Badago behar bat, hirugarren sektoreak honetan laguntzeko, duela gutxi arte agian etxe bizitzako aktore garrantzitsu bat, baina orain bada. Eta orduan, orain arazoa gainean topatu du, eta orduan parte hartu behar du. Eta gainera beti aurrera entzen saiatzen da, eta beharrei erantzuten saiatzen da, eta orduan hori lan egin behar du zentzu horretan. Bueno, bukatzen ari gara eta provokazio txiki bat egingo dizuet. Zientzia fikzioa izango da pizka bat, ez? Gauza batzuk naturaltasunez atera dira, administrazio publikoak, salerosketan, etxe bizitza hutsa mugitzen, elementu horiek maigaineratu ditugu, baina kasu batzuetan administrazio publikoak izaten dute ni iristen naiz lekura, nola lortuko dut interes orokorra duen pertsona batek saltzea, jarri nahi diren mugekin, baina nola lortuko dut pertsona horiek ere mugitzea, lokatzea, eraikitzea, egin dezagun zientzia fikzio pizka bat, 5 urte barru, berdinduko dugu. Euskadin eklosio bat egongo da, berrikuntza eklosio bat, eta Euskadi dio danean ez dut, ez nahi saltzetan sartu nahi, Euskadi eta Nafarroa ere barneratzen dut, eta autoritatei, estatuko agintariei, esango diegu, adibideak daudela. 20% adibidez, egoera konplexu batean dagoela gauzak egiteko. Eta nola areagotuko dugu portzentai hori? Badago elefante bat logelan, zentzu honetan. 27 milioi pertsona eta pila bat europear bizi dira, parte batzuk publikoak dira, baina beste bat ez da publikoa, eta publiko ez den parte horretan badago inbertsoren zirkuitu bat, orduan nola egingo ditugu lobby eusko napartarrak eta katalanak, eta edonor dago gonbidatuta baita, nola egingo ditugu lobby horiek, ziklo hori edo gurpil hori mugitzeko, ezta? Enpresa publiko honekin lan egiteko, beraz zer egin dezakegu. Nik uste dut hau baldintza ezinbestekoa dela, eredua bakarra izan daiteke, finantziaren ikuspuntutik, oso erraza izan behar du azaltzen, eta denek ulertu behar dute. 5 urtean hau gertatu behar da, kitxo, erraza izan behar da. Eta nola egingo dugu volumena sortzeko? Momenturen batean, proiektu pilotu hauetatik pasatu behar gara errealitate finkoago batzuetara. Sistemikoki oso garrantzitsua baita. Beraz, zientzia fikzio pizka bat egin dezakegu. Politikarekin edo zer gertatzen dela, arazo honi aurre egin beharko diogu. Beraz, nola ikusten duzue? Sektore publikotik, sektore publikoarekin lan egin nahi duen sektore pribatutik, beste sektore batzuetatik, zein da zuen ikuspuntua? Jakituna hitz egin dezala, Txabik? Nik uste dut inbertitzeirek ez duela arriskurik nahi. Ez dutela ez jakintasunek nahi. Industriari buruz hitz egiten badugu, etxe bizitzaren sektorean, esan behar da argi eta garbi, nahita, oso epe luzera dela. Oso epe luzera. Ez da entzuten? Badirudi ez gaituztela entzuten? Bai? Bai, entzuten da. Esaten ari digute hainbeste hitz egiteko, ez da? Ondo da. 10 gutxitan bukatzen da? Barkatu, Barkatu mesedez. Isildupenaz. Telegrama moduan, zer egingo dugu, Xabi? Egonkortasuna eta aurreikuspena. Nik uste dut 5 urte barru, konplexutasun handia egongo dela, eta aliantza horiek garatu behar direla, elkarlan publiko pribatu egon behar dela, eta dinamismo baten bidez. Eta konplizidade hori garatu behar dela. Jakiteko nola egingo diogun aurre arazoni, eta nola garatuko dugun behar ditugun elkarlanak, benetako aliantza baten bidez, aktore ezberdinek parte hartuta, berrikuntza hori sustatzeko, eta, industriaren sektoreak hori garatu dezan. Ja ezin dira hartu Kolonbiako langile batzuk ona ekarri, ez dutelako non bizi, orduan horra arazo bat dago, eta nik beraz egingo nukena da, funtzionatzen duen eredu bat sortu,
arazo hauei aurre eginez, aktore guztiok elkarrekin. Baina, ziur Fernandok baduela beste iradokizunen bat. Barkatu mesedez denbora kudeaketagatik, barkatu denoi. Nik uste nuen 10 gutxitan bukatu behar genuela, orain da, 10 gutxi dira, beraz, bukatuko dugu. Eta, orain galderak nahi dituzue? Bale, galderak, ondo. Nik sinetxita nuen Sararen promesa. Laurden gutxirako publikoaren galderak egon gezela, baina, galdera horiek 10 gutxitan izango dira. Nik besterik gabe posten naiz. Garapenean sektorean dagoen pertsona bat nola harritzen den, badagoelako jende asko harritzen dela, zentsu honetan, eta 79ko espirituarena erosten dizut guztiz ados nago, eta hori patentatu behar da. Esango nuke irten ez den elementu bat dagoela, eta da zaintzarena. Jendea etxeetan bizi da, eta hor 8 pertsona egon daitezke, eta hor zaintzak behar dituzten pertsonak daude. Eta gero egoitzak falta dira, pertsona nagusientzat, adibidez. Eta ekuazioan zaintzak sartzen ez baditugu, hau guztia konpontzea asko zailagoa izango da. Nik horri buruz, eta ez dugu prestatu, benetan, hau ez dago prestatuta, duela urte askotik ezagutzen gara, telegrama bat, eta isilduko naz. Inbertsio publiko pribatua, etxe bizitzan, aurrezki handiak zorrarazten ditu, osasunarekin, gastuarekin konparatuta. Arazoa da, lehenago inbertsiori egin behar dela, baina ez soilik aspektu sozialean eta komunitarian, asko sobetu egongo ginateke baita arlo ekonomikoan ere. Ekuadorretik datorren kooperante hori, duela asko hitz egin dugu hitzaldi ofizialitatik datozen kontradizioi buruz. 79ko espirituarena ondo dago, kafe bat hartu nuen Kopen Zalospegirekin, Kepa Garaikoetxearekin, eta hitz egin genuen momentu hori sortzeari buruz. Egoera sendo hori sortu behar dela. 80ko hamarkadan zegoen egoera hori. Dialogo bat edo elkarrizketa bat egon behar da, sektore publikoaren eta sektore sozialaren artean, kristau demokrazia, demokratia soziala, tradizio horiek guztiak bateratu egin behar dira, eta errekzio hori oso potente izan behar da sektore sozial publikotik, eta oso inspiragarri iruditzen zait gaur egun daukagun egoerarekin etxe bizitzaren arloan. Ez dut esaten hori izan behar denik zehazki, baina egia da berrikuntzarekin eta aliantzekin erantzunei, galderei hobeto esan da erantzuna emateko. Bai, jauna, galdera bat. Bai, mila esker zuen hitzaldiagatik. Nik galdera bat egin nahiko nuke etxe bizitza turistikoen zentsuan eta bulego profesionalen zentsuan. Uste dut legeak egin direla murrizketak egoteko etxe bizitza turistikoari dagokionez, eta arlo honetan ere ekintzak behar ditugula etxe bizitza horien erabilera konpontzeko. Abokatuak, fisioterapeutak, dentistak. Hor badaude milaka etxe bizitza, erabiliak izaten ez direnak, eta erabili aldirenak. Galdera hau egin nahi nuen lehenengo ponentzian, hor zegoen administrazioa, baina orain egiten dut galdera. Mila esker jardunaldi hauengatik, baina pentsatu beharko genuke jardunaldi batzuk egitea esklusioari buruz, ezta? Normalean administrazioa dator, datuak aurkezten ditugu eta oso ondo lan egiten dutela esaten dute, baina ez dute esaten zer egin behar den ondo garatuta ez dauden puntuetan. Iruzkinen bat, honi buruz, zerbait esateko. Bai, etxe bizitza turistikoi dagokienez, Bartzelonan 2028 aurreikusita dago horiek desagertzea. Erabilerari dagokionez, oraindik badaude horiek sustatzeko ekimenak, baina momentuz ez dago beste ekintza konkreturik. Nik ez dut garaipen mezu bat eman nahi, baina horri dagokionez badago akordio bat blokeen artean, politikarien blokeen artean.
alkateak badaude, alderdi popularrean, badaude beste gauza batzuk, atoz ez daudenak, baina, bueno, ulertu dute regularizatu behar dela egoera hau, hiriaren kalterako delako. Beraz, badaude ordenantza publikoak, etxe bizitza mota horiek mugatzeko, edo baldintza batzuk bermatu behar dituztenak, altuerari dagokionez, pisuari dagokionez, eta, bueno, erabilerari dagokionez, agian gehiegi dira, egia da, eta beste erabilera batzuk zailagotzen dituzte, baina, bueno, hau da gehien borrokatzen ari dena estatuko lurralde osoan. Baina, bai, noski, administraziotik lan egiten dugu. Nahi baduzue, praktika txarren kongresu bat egin aldugu urteren batean, eta salduko dugu zer esten egin behar, zertan erratzen garen askotan. Arazorik gabe. Bai, kaixo. Eskertzen dizuet zuen hitzaldia, oso interesgarri iruditu zait, eta uste dut orain oso aukera garrantzitsua dugula, aurreko ostiralean, ekimenak egin ziren, eta, uste dugut badagoela Euskal Herrian jendea oso egoera zaurgarrian, eta okerrezpanago lan taldeak onartu ziren honi buruz hitz egiteko, Eusko Jaurlaritzaren eta hirugarren sektorearen partez, proposamen batzuk egiteko, eta ekimen batzuk bultzatzeko. Nik ilusio handia daukat, esperientzia handia dugu hirugarren sektorean eta Eusko Jaurlaritzan. Euskadin elkarlan publiko soziala oso garrantzitsua da, eta uste dut badela ordua lan egiteko. Niretzat programa mistoak oso garrantzitsuak dira, pausoak eman behar dira, zentzu honetan, eta konbentzituta nago 5 urte barru esperientzia garrantzitsui buruz hitz egingo dugula. Porrotak egongo dira, baina nik uste dut pauso onuragarriak ere izango ditugula. Konbentzituta nago. Zerbait esan ditu zuen inguruan? Ez, nik esango nuen hori dela helburua, bai. Etxe bizitzaren itunaren helburua hori da, zehazki. Oso berri ona da lan talde horiek sortu izana, eta bai, nik ere konfiatza askorekin nago zentzu honetan. Bukatuko dugu, bai. Galdera gehiagorik ez badago, gainera ez ditu onartuko, denbora dela eta. Ja denborarekin gaizki gabiltza, beraz, eskerrik asko, zuen arretagatik, eta mila esker Maia honek daukan aberastasunagatik. Eta, etxereako lan asko eta politak, daramatzago etxean egiteko, eta lanean jarraitzeko. Eskerrik asko, bai, hemendik mesedez. Ui, kontuz, Beste saletatikan gainerako partaideak etorri bitartean. Aquí, justamente, obviamente... Eta, hemen, argi dago saio honetan egon zaretenok, etxe bizitzari eta kohesio sozialari buruz hitz egin duzuela, baina beste bi aretoetan beste hitzaldi batzuk izan ditugu. Elkar bizitza, kohesio eta segurtasuna, eta baita enplegua, jarduera ekonomikoa eta hurbiltasun komertzioa. Une honetan izango da, jakingo duguna. Ze misterio, ez da? Zin gara egon 3 lekutan aldi berean, ondo legoke, ez da? Teletransporte bat egotea, eta bai, nahiko genuke, eta ekitaldi asko aurkeztu mundu osotik, eta mugikortasunaren arazoa konponduko litzateke noski. Uste dut beste aretoetan zeuden pertsonak iristen ari direla, Green Capital aretoan zeuden pertsonak, adibidez. Itxerongo dugu pizka bat baiek eserlekua har dezaten. Eta, guk ezin izan dugu saio oso aurkeztu, baina, bai, txalo eta barre asko entzuten dira kanpotik. Azkenean behitu, bero gatoz, eta, hemen espazio txiki baten gaudenez, animatu dira. Eta, humorerekin festival bat sor lezakete hemen mailan, ez da? Pasa mikrofonoa, mesedez. Joseba, mesedez, Joan Bizkor. Josebak aretoa gurutzatzen du erabat Bizkor zerbait astu zaiolako. Ez da gertatzen, bien bitartean txarango dugu. Vea, que ya nos queda poquito para hacer ahí... Falta zaigu,
Eta landutakoa aipatuko dugu, badakigu ostirala dela, eguraldi ona dugula, temperatura oso egokia, izanaren Madrilen segulako bera dugu. Eta asteburuan, Aita Santuaren artean eta Bad Bunnyren kontzertuarekin, ezin duzu imaginatu, ez saltxa. Joanesek galdetu zer moduz Aita Santuarekin, eta Bad Bunnyren asuntua askoz ere okerragoa da, ezin da inorrigo metrora. Aquí ya hablando de reggaetón y todo, ¿qué te parece? Hemen reggaetoiari buruz hitz egiten ere hasi gara, ez zait gustatzen asko egia esan. Baina kontzertura joango naiz, ez izan zelantzarik, bizitza horrelakoa da, kontraesanak. Por una amiga, todo. Lagun baten alde edo zer egiten dugu, ezta? Jendea etxe bizitzari buruz hitz egiten eta gu Bad Bunnyri buruz. Hori da etorkizuna eta orainaldia. Zer iruditzen aretoa, betetzen ari alda? Bai, pixkanaka, betetzen ari da. Eta Joseba itzuli alda, ez, badirudi ez dago hemen oraindik. Porque lo necesitamos, ¿no? Josebaren beharra dugu, bai. Mira, muy bien. Hemen dugu, badirudi baietz. Audio deskribapena egingo duzu nondik dator. Aretoko eskuin aldetik sartu da Joseba aretora. Egin agur, Joseba, guztio zaizitugu. Oso, ondo. Bai, igo mendik mesedez, bai. Ondo iruditzen bazaizu, Joanes, urrengo zatia azalduko dugu, spoilerra egin dugu duela desente, baina orain ondorioetara igaroko gara. Eta horretarako izango ditugu Alfonso Gurpegi, Eusko Jaurlaritzaren Enplegu eta Inklusiko Sailburuordea, Sara Buesa, Eusko Jaurlaritzaren Inklusiko Zuzendaria, eta gure lagun Joseba Zalagain, Egia Kareaga Fundazioko SIS dokumentazioa eta ikerketa zentroko zuzendari kidea. Esan bezala, mikrofonoa jartzen ari dira, ikusiko dugu ea mikrofonoak funtzionatzen duten. Hazi misterioa, ez da, ateragote dira hemendik. Imaginatzen duzu batean arropa aldatu dutela eta ez dut uste. Agian ondartzara joteko prestatu dira. Eta une hau baliatuko dugu, talde guztiari eskerrak emateko, eskerrik asko lankide eta langile guztioi, teknikariei, lanean aritu zaltelako. Eta beroan sartu gara, beraz, berotu egin gara, txalo beroa guztioi mesedez, zaientzako ere bai. Y ahora vamos a ver. Eta badirudi prest daudela. Bai, nahi duzuenean hobi esan da. Atera zaitezte, bai. Oraintxe daude, hementxe bai, txalo bero bat, mesedez. Pues os dejamos con las conclusiones. Ondorioen tartea utziko dizuegu. Creo que me toca empezar. Nire unea da, egia da, oraindik ez garela epeldu, baina ordubiak dira, eta ni saiatuko naiz, apur bat, memoriaz laburbiltzen zer puntu aurkeztu ditugun mai inguru hauetan. Ere, segurtasunari buruzkoa izan dugu. Zehazki, bizikidetza, kohesio eta segurtasuna hiri ingurunean 5 minutu ditut apur bat azaltzeko zeintzuk diren ondorio nagusiak. Lehendabizi, idea bat landu dugu, ideia bat. Hau da, zergatik lotzen ditugun kontzeptu hauek. Eta norbaitek aipamena egin duea egokia edo komenigarria den ideia hauek batzea. Bizikidetza, segurtasuna eta kohesioa debate edo eztabaida berean. Baina ondorio bat atera dugu, ideia bat, eta jardunaldi osoan zehar izan dugu. Eraikuntzaren sentsazioa, segurtasunik eza, eta bizikidetasun arazo horiek, arazo bihurtu baitira, ez da hain naturala edo ez da hain ohikoa. Zer da arazo bat, zer da segurtasun arazo bat, zer da bizikidetza arazo bat, eta zer da zailtasun edo kohesio arazo bat. Hori guk eraikitako edo sortutako zerbait da. Eta mailan izan ditugun hitzartzeetan ikusi dugu eraikuntza edo
sorkuntza hori ez datorrela bat errealitatearekin eta datuekin. Iruditzen zait hori dela funtsezko elementuetako bat, izan ere, askotan, segurtasun antolatzen duten politikei erreferentziak egiten zaizkie, baina batzuetan mugak zehazten dituzte, adibidez, zer onartu daiteken eta zer ez den onargarria. Eta nolako izan behar duen hiriak edo herriak edo eskualdeak. Eta hori definitzeko dugun modua. Nola egon behar den, nork egon behar duen gune horietan, eta abar, batzer espazio publikoan. Orduan definituko dugu zer den segurtasun arazo bat, bizikidetza arazo bat, eta kohesio arazo bat. Eta noski, politika publikoak ere ez da hartzen ditugu. Bi ardatz nagusi izan ditugu, gure mahai inguruan, alde batetik azertu dugu zer diren segurtasun arazoak, nola sortzen diren. Irungo alkate Andreak ere, Cristina Labordak, azterketa zehatzago bat egin du eta azaldu du zer tresna ditugun eta ze politikari diren garatzen Irunen. Ez zuzen ere, premia horiei erantzun emateko, kudeatzeko segurtasuna adibidez. Eta Kristinaren hitzartzea beste batekin lotuko dut, hain zuzen ere, nik atera dudan ondorioa edo ideia, eta nik uste dut kamiseta batean idatzi eta jantziko nukeela, Ane Bianak aipatu du, askotan aipatu dugu, politika sozial honena enplegua dela, eta Ane Bianak esan du politika honena, segurtasun politika honena gizarteratzea dela. Eta nik uste dut guztiok tatuatzeko moduko esaldia dela. Hada, segurtasun politiketan pentsatzen dugunean, kohesioa pentsatzen dugunean, bai alderdi praktikotik, udaletxe batek egin dezaken lan batetik, edo gogoetatik abiatuta, ea zergatik ditugun segurtasun arazo hauek, askotan ikusten ditugun arazoak, zera dira, gizarteratzea falta da, aukera materialak falta dira, eta beste hainbeste. Gai garrantzitsu bat aipatu dute, eta nik uste dut ondo azaltzen duela gaur egungo egoera. Hain zuzen ere, agenda mediatikoa, gizarte agenda sortzen da, beldurretik abiatuta. Eta horrelako, badirudi mezu batzuk sinisteko ohitura dagoela, eta mezu horiek politikoki eta mediatikoki daude sortuta. Ainara Villanok oso ondo azaldu du segurtasunaren mezua, partidu oso zehatz batek ezartzen duela Eusko Parlamentuan, kasu honetan Eusko Legebiltzarrean, Vox da, partidu edo alderdi hori. Eta komunikabideen kontuara aipatu dugu, izan ere, arazo asko oso kezkagarria dira biztanleriarentzat, baina ez dute hainbesteko eraginik edo alderantziz. Beldurra aipatu dugu, ziurgabetasuna, Cristina Labordak aipatu du uste dut, pertsona batzuek duten gutxi hori galtzeko beldurra dutela, eta horrek azaltzen duela mezu polemikoak edo horrelakoak erosteko joera hori, izan ere ez dator beti bat, errealitatearekin mezu hori. Eta beste gai batera aipatu dugu, hau da nik aipatuko dudan azkena, eta zer ikusia du pertsonen profilekin, hau da, zer pertsonei egozten diegun segurtasunik eza, eta profila oso argia da, gizonezkoak dira, gazteak dira, migratzaileak dira, eta pobreak dira. Eta beraz, pertsona horiei egozten diegu segurtasun eza. Eta hain zuzen ere, migratzaileekiko segurtasun eza aipatu dugu, eta askotan pentsatzen dugu pertsona horiek sortzen dituztela arazoak, baina migratzailea baino are gehiago arazoa maskulinitateena da, gaizki ulertutako maskulinitateena. Eta nola lantzen ditugun gazteek dituzten arazoak, eta nola lantzen ditugun pobrezia egoerak. Gizonezkoak dira, gazteak dira, migratzaileak dira, eta pobreak dira, baina datu bakar hartzen dugu, migratzaileak direla. Eta datu horiek aipatu dira, mailan zehar, ez dakit norbaitek eskualtxata zerbait esan nahi duen, ez dakit, ez hori ez da labur pregoki izan, baina nik uste dut hau izan dela garrantzitsuena. La sesión... Ondo, etxe bizitza politika eta gizarte kohesioi lotutako saioan, oso alderdi garrantzitsuak aipatu ditugu, eta guztioi gomendatzen dizuet bideoa ikustea gerora. Eta lehenik eta behin aipatu dugu diagnostikoa oso zehatza dela, oso argia da, metodo ugari daude, eta ez da beharrezkoa gehiago sakontzea, badakigu zein arazo dugun gaur egun, ezin dugu arrazoizko etxe bizitza lortu,
Eta beste neurri batzuk ere ezagutzen ditugu, ezta? Zer neurri aplikatu daitezkeen. Eta helburua beti jakina da. Etxebizitza sare sozial bat lortzea edo osatzea, babesa duen edo babesezko etxebizitza izan dadin, hainbat modalitetan, ezta? Izan daiteke agian arrazoizko alokairua, agian babeseko etxebizitzak, baina kontuan izan behar dugu beti etxebizitza babestua mantendu behar dugula gakoa delako. Bestalde, etxebizitzaren erabilera ere aipatu dugu, adibidez, bizi proiektuak sortzeko erabilera eman nahi diegu etxebizitzei. Eta ideia hori izan dugu buruan, hain zuzen ere erronka berriak txertatzea. Adibidez, zainketen alderdia. Eta ikuspegi estrategiko hori buruan, noski etxebizitzak sortu behar ditugu, baina epe luzera komunitatea sortzen jarraitu behar dugu. Puntu horretatik abiatuta, hainbat tresna aipatu dira, adibidez Javierrek hainbat tresna aipatu dizkigu oso askotarikoak, eta egoeraren arabera abarkatu egin ditzakegunak, ahalik eta anitzen izan daitezen. Eta neurri horiek uztartuz, erresilienteagoak izango gara eta hobeto erantzungo diegu premiei. Epe luzera hainbat tresna daude, ezagunak dira. Etxebizitza hutsak mobilizatzea, salerosketa eta beste hainbeste. Eta badaude beste tresna batzuk, epe laburrera edo motzera, adibidez, tentsiozko merkatuko guneak, diru laguntzak eta beste hainbeste aipatu ditugu. Eta neurri guzti hauen artean, asko aipatu da eragile operadoren aniztasuna, ezta? Hau da, etxebizitza babestuko sare zabal bat sortzea noski, baina eragileen ekosistema bat sortzea, haiek eragina dutelako honetan. Bai zerbitzu publikoei dagokienez, bai lankidetza publiko pribatuari dagokionez, hirugarren sektoreko jendea, kooperatibak, fundazioak eta beste hainbeste. Elementu ugari erabil daitezke eta asko aipatu dugu saio osoan zehar, berrikuntza bilatzea, aliantzak sortzea, eta neurri horiek sistema publikoetatik eta beste tresna askorekin uztartzea, adibidez, eremu publikoan edo hirugarren sektorean. Euskal eredua ere aipatu dugu, adibidez, alokabide erakundearen eskutik, eta Kataluniako ereduare aipatu dugu. Izan ere, beste ekosistema bat aurkeztu digute, eta hain zuzen ere aipatu dute, lankidetzako publiko pribatu dutela, erakunde dituzela, fundazioak dituztela. Hemen ere, EAN edo Euskadin formula berriak aztertzen ari gara, beti ere ikuspuntu horretatik, eta beste hainbat neurri ere aipatu ditugu. Beste puntu bat ere bai, aipatu dugu sarbidea beharrezkoa dela, baina garrantzitsua da egonkortasuna ere bermatzea, hau da, behin etxebizitza bat lortuta bermatu behar da, hor prozesuak jarraituko duela, izan ere pertsona askok sarbidea lortzen dute, baina gero oztopo ugari dituzte gizarteratzeko. Eta beraz, akonpainamendu edo laguntza lan hori ere egin behar da. Etxebizitzaren alderditik, baina gizarte arloko beste alderdi batzuk uztartuta. Adibidez, ibilbide mistoak sortzeko, eta noski hirugarren sektorearekin lankidetzan. Esan bezala, etengabe aipatu dugu aliantzak bilatzeko jarduera hori. Etxebizitza sarea sortzeko noski eta baita laguntza emateko pertsonen bizi ibilbideetan. Eta azkenik, aipatu nahi nuke, egia da ez dela gehiegi sakondu gai honetan, baina finantzak eta ere aipatu dugu, momentu jakin batean aipatu dugu, askotan diskurtso bat erabiltzen dugula, ezta? Etxebizitzak izan behar duela ongizate sistemaren zutabeetako bat, edo oinarrietako bat, eta horrek inbertsioak eskatzen ditu, eta baita finantzak eta sistema bat ere, adibidez osasunak duen moduan. Eta honek esan nahi du,
kapital publikoko merkatuan epe luzerako inbertsioak egin behar direla, eta pribatuari dagokionez ere horretan lanean aritu behar dugu edo jarraitu behar dugu, eta saiatu behar gara konbentzitzen inbertsioak egin behar direla, agian errentagarritasun gutxiagokoak izango direla, baina segurtasun handiagokoak direla, eta hori interesgarria izan daiteke sektore pribatuarentzat, hain zuzen ere guztion arteko ekosistema hori eta lankidetza horiek sustatzeko. Eta hori izan da guztia. Bueno, pues yo también, como Sara... Ondo, Sarak eta Josebak esan bezala, gomendatzen dizuet gure saioko, gure tailerreko bideoa ikustea, izan ere oso interesgarria izan da. Eta, bueno, hasieran hurbilketa bat egin dugu, Roberto San Salvadorrek egin digu, eta hasieran beldurra ematen zuen, izan ere, errealitatea azaldu digu, ez da, gure egungo errealitatea. Eta mundu bat azaldu digu, ez da, mundu mailan, arazoak ditugu. Eta horrek ziurgabetasun ezan sortzen du, xenofobia, desberdintasuna, klima aldaketa. Eta elementu guzti hauek, esan bezala, oso egoera konplexuak sortzen dituzte. Eta horiekin bizi behar dugu, horiek pairatu behar ditugu. Baina ikuspegi horretaz gain, izan ere beharrezkoa da ikuspegi hori, ez da, testu ingurua ulertzeko. Eta apur bat premietara egin dugu salto gero. Konturatu gara, egun horiek sortu behar ditugula, izan ere mundu mailan egun horiek sortzeko beharra sortzen da, hurbiltasunetik, tokiko mailatik, eta horrek aukera ematen digu, hain zuzen ere, sare berriak, esan bezala, sortzeko. Kapitalismo honek, bizkortutako kapitalismo honek sortzen dituen arazoei aurre egiteko. Eta hainbat pista edo hainbat ohar eman dizkigu, bertan lan egiteko, adibidez, talentua zaintzea. Askotan esaten dugu talentu guztiak zaindu behar direla, ezta? Tokiko talentua, emigratzailearena, globala, talentu guztiak ez den finean. Bestalde, erreferentziak bilatzeko beharra, pertsona sortzaileak, enpresa buruak. Eta interesgarria iruditu zait, aipatu duelako pertsonok dugun eragina gu erabiltzaile eta kontsumitzaile gisa. Hau da, adibidez, erosketa aukerak ditugu, nola eragin dezakegu gure erosketa erabakiekin, ezta? Pixka bat edo maila txikian izan daiteke, baina merkatuaren ibilbidea aldatu dezakegu. Bestalde, finantzak eta funtsak ere aipatu dira, tokiko mailan noski, eta deialdia egin du edo deia egin du besan da, apur bat gure aurrezkiak izan ezkero noski, funts solidario batean sartzeko, eta ez errentagarritasun gehien ematen digun funts horietan sartzeko, ez? Nolabaiteko norbanakoaren kontzientzia lortzeko deia egin du. Eta ikuspegi honen ondoren apur bat lur hartu dugu, eta oso baliagarria izan da, lortu dugulako, bi alorretan lur hartzea, tokiko bi alor, Bilbo eta Donostia. Eta bertan ikusi dugu zer jarduera egiten ari diren, adibidez, enplegu eta tokiko garapenaren arloan, hain zuzen ere, hurbileko elementuekin zerikusia dutelako, ezta? Hau da, talentu guztiak sustatzea, eta emaitza ematea mundu mailako erronkei, adibidez, zahartzea. Edo ekonomia zirkularrari nola eman erantzuna, klima aldaketari, beste erantzun bat ere ematea. Eta beraz, bi hiri ikusi ditugu, Bilbo eta Donostia, ez naiz posizionatuko, ez dut nire iritzirik emango, biak lan ederra egiten ari dira. Hain zuzen ere, tresna hauek hurbileko mailan erabiltzeko, enplegu planetan erabiltzeko, eta erantzuna eman alizateko egoera honi. Eta hain zuzen ere, aukera ematea jendeari, kanpoan dagoen jendeari enplegura sartzeko. Izan ere, ulertu behar dugu enplegua bakarra dela. Eta elementu bakarra esan bezala, gizarteratzerako. Eta zalantzarik gabe,
eztabaidan zehar ere aipatu dugu ze garrantzitsua den etxebizitza. Izan ere, gaur egun, enplegua beharrezkoa da, baina batzuetan ez da nahikoa. Izan ere, adibide bat aipatu dute, Donostian enplegua lortu duen pertsona bada, baina zailtasuna du Donostian etxebizitza bat lortzeko. Eta noski elementu hau garrantzitsua da eta zeharkako gaia da, baina lantzen ari gara. Nik uste dut gai hau lantzen ari garela, pixkanaka, abiadura hartzen ari dela. Eta nik uste dut benetan sinesten dugula gure arlo hauetan, gizarteratzea aipatu dugu, eta beti aipatzen dugu etxebizitza horrelako gaietan. Eztabaidatxo bat ere izan dugu, ez dugu denbora asko izan ere, landa eremuari ere hitz egin dugu, landa eremuari buruz. Eta bertan Robertok proposamen bat egin digu, kontzeptu bat berreskuratzea, euskal hiria berreskuratzea. Hain zuzen ere, izan ere ulertu behar dugu, batzuetan, desberdintasunak ez direla inbesterako herri batean edo hiri batean egoteri dagokionez. Batzuetan, hirian bertan urrun egon gaitezke adibidez, jarduerak gertatzen diren lekuetatik edo erabaki lekuetatik oso urrun egon gaitezke, eta batzuetan herrian egoten garenean baino urrunago. Herrialde txikia gara eta elkarri lotuta gaude eta konexioan lan egin behar dugu. Ez ere mugikortasuna ere aipatu dugu. Gai izatea elkarrekin hobeto konektatzeko. Baina esan bezala euskal hiriaren kontzeptua edo proposamena, nik uste dut baliagarria dela hainbat politikari buelta emateko, ez da berriro pentsatzeko. Eta gero, Richardek oso ikuspegi interesgarria eman digu. Ikusten dut hemen gure aurkezleak polizia txarroiek sartzen ari direla, ez da? Eta, esan bezala, tokiko mailara hurbildu da, udaletxe baten ordez, erakunde batetik. Esan bezala, Reas Euskadiko presidentea da, eta lankidetzan aritzen dira, ez da ekonomia sozialaren arloa, ekonomia solidarioa aipatu dute, eta hiruzpalau esperientzia aipatu dizkigu, oso interesgarriak, horietako bat adibidez inklusio mailarena da. Departamentuan egiten ari gara, eta esan bezala, alderdi pribatutik, hirugarren sektoreko alderdi horretatik ere garrantzitsua da alor honetan lan egitea, eta esan bezala apur bat lur hartzea. Eta horrela ikusiko dugu zer ekintza egin behar ditugun. Isilduko naiz, sekulako begirada bota didate, baina esan bezala gomendatzen dizuet bideoa ikustea, zuzen ere, oso saio interesgarria izan delako, eta niri behintzat interesgarria iruditu zait. Eta kitxo, oso ondo, ondorio horiek hartuko ditugu. Y con esa idea de... Ideia horrekin, ez da, sarea ehuntzearen ideia horrekin emitiko dugu. Mikel Torres, lehendakari ordeari eta ekonomia lan eta enplegu sailburuari eskatuko diogu estenatokira igotzeko, zura hitza nahi duzunean. Te toca el paseillo ahora, Mikel. Ematea tokatu zaizu, Mikel. No, Dios me libre. Bueno, pues eguerdion, guztioi eskerrik asko etortzeagatik eta parte hartzeagatik. Lo primero, comenzar agradeciendo sinceramente... Eta behin, eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik. Sentitzen dut ezin izan dudalako goizean hemen egon, izan ere, apur bat, ekaitz perfektua tokatu zaigu, ezta? Galderak batu dira, lehendakaria ez zegoen hemen, eta hain zuzen ere, lortu dut Javierren debatera lortzea edo iristea, eta moderatzaile lan egin du hain zuzen ere, eta oso interesgarria izan da. Nik uste dut, etxebizitzari buruz esandako guztia oso interesgarria dela, erabat landu behar dugu, baina nik uste dut merez izan duela saio hau egiteak. Eta oso laurra izango naiz, orduak dira, eta eskerrik asko beraz guztioi parte hartzeagatik, zuen
esperientzia partekatzeagatik, eskerrik asko erakunde sozialei, akademiaren munduari, instituzioei, esan bezala erakundei, azken finean egunero lan egiten duzue politika publikoak lantzeko, guri gustatzen zaigu zuekin lantzea politika hauek eta benetan horrela iristen zaie pertsonei. Eta gaur egungo edo gaurko jardunaldi honi esker, ziur dugu, hain zuzen ere, gizarteratzea edo inklusioaren ideia badakigu ez dela erreza, eta ez dela inertziaz bakarrik gertatzen. Izan ere, gizarteratzea ez da ekonomiaren emaitza, izan ere guztiok kolektiboki egin behar dugu lan, eta horrela elkarrekin lortuko dugu aurrera egitea, ez modu isolatuan, eta noski erabaki politikoek ondorioak dituzte, eta denboran zehar iraun behar dute. Helburu jakina dugu, inor ez dadin atzean geratu. Gure gizarte modernoa nahi badugu, inork ezin du atzean geratu, esan bezala. Ezin dugu norbait albo batean edo alde batera utzi. Eta hori da gure departamentu edo sailaren helburua. Izan ere, lehiakortasuna lortzeko alderdi guztiak landu behar ditugu. Ezin dugu ekonomia solidario bat izan, gizartearen alderdi bat sistematikoki aukeretatik at edo kanpo gelditzen bada. Eta horregatik ideia oso argia dugu, hori iruditzen zait niri behintzat, eta gustatuko litzaidake zuekin partekatzea ekonomiak eta enpleguak pertsonen bizitza hobetu behar dute. Eta hazkundeak zentzua izango du soilik hobekuntza egiten badugu egunero eta herritar guztiontzat. Eta hori da gure konbikzioa, argi dugu. Hori da gure politika guztien ardatza. Guretzat enplegua funtsezkoa da, ez da osagarri bat, eta paradigma hori beti kontuan izaten dugu gure lanean. Eta horregatik noski inklusio eredu honena garatu nahi dugu. Eredu hori ez dadin mugatu, zaurgarriak diren horiek babestera, baizik eta gai izan dadin benetako aukerak sortzeko, bizi baldintzak hobetzeko, enplegu duina sortzeko, eta autonomia sustatzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, arautegien helburua. Dena lege bihurtu behar da. Parlamentutik igarotzen dugu eta egunerokotasunean lan egiten dugu. Diru sarrerak bermatzeko legea ditugu, adibidez, enplegurako eskubidea ere aitortzen dugu, baita inklusiorako eskubidea ere, eta enplegua sortzeko eskubideak ere. Eta esan bezala, konbizio sendoa dugu, konbizio politikoa bereziki. Oda, ezin gara mugatu babestera, baizik eta ekitera ere, bai, ekin ere egin behar dugu. Beste administrazio batzuekin lankidetzan eta noski gizarte erakundeekin lanean. Eta aukerak sortzea, pertsona bakoitzak bere bizibilbidean aurrera egiteko. Hori da gure lan ildoa, gure egunerokotasunean. Lurralde inklusiboak aipatu dituzue, baita aliantzak ere, eta bereziki horiek koordinatzeko lana ere. Inklusioa ez da politika bakar bat edo erakunde bakar baten lana, kooperazioan sortzen da, lankidetzan, erantzukizunak partekatu behar ditugu, eta ulertu behar dugu auzoetan ere inklusioak bere eragina duela. Gizarte demokratiko eta justua garela uste dut, eta horregatik ezin dugu normalizatu biztanleriaren zati bat etengabe esklusioan edo bazterketan erortzea. Inklusioak izan behar du gure agenda publikoaren eragina edo erdigunea, eta estrategikoa da gure bizikidetza sustatzeko, gure demokrazia indartzeko eta gure etorkizuna bermatzeko. Zerbait lortu badugu jardunaldi honetan, hain zuzen ere, zuek partekatutako guztia da, informazio guzti hori sintetizatu eta politika publikoetan aplikatu behar dugu. Ez da guztioekin egingo dugu lan hori. Eta hortxe ari gara, lanean gonbidatuta zaudete, noski hankasartuko dugu noiz behinka, sentitzen dut, baina horretarako gote arazoak konpontzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Torres jauna, eta eskerrik asko zuei guztioi gaur hemen parte hartzeagatik eta etortzeagatik. Espero dugu baliagarria izango zaizuela gaurko jardunaldia, eta 7. inkluso jardunaldian ikusiko dugu elkar. Eta espero dugu behintzat. Muchísimas gracias a ponentes, moderadores. Eskerrik asko,
parte hartzaile guztioi, teknikariei eta nire lankide Joanesi, Gidoia zuk prestatu baituzu, beraz, eskerrik asko zuk egindako lanagatik, zoragarri izan da zurekin lan egitea. Eta orain ondoko gelan, aperitibo txiki bat egingo dugu, eta aukera izango dugu modu informalean, apur bat partekatzeko gaur landutako gaiak, eskerrik asko guztioi. Ea elkar ikusten dugun hemen datorren urtean, gustatuko litzateke jardunaldi hauek ez egitea inklusioa benetakoa delako, baina momentuz beharrezkoak dira, eta ea elkar ikusten dugun berriro. Eskerrik asko. Agur!